Egunon lagunok, gaur Bilbotik, Andoainera egin dugu jauzi, jardunaldi berezi hauetan, testuingurua ere berezia delako, ez dakit, aukera izango duzuen, atoko informazio guztia benetan liseriteko, iruditzen zaite, ze pentsa asko esan genuela atzo, egia da, gauza bat oraindik entzun gabe geratu zaizkigula, eta, gure asmoa dela, esan bezala, hurrengo astean, sarean, atzo egondako zera guztiak, italdi guztiak gehi, gaurkoak ez egite. Ekingo diogu beraz bigarren egunari, eta bigarren itzaldi nagusi honetan, Amaia Etxabe Goikoetxea gonbidatu dugu, Txatilipurdiko kidea, eta egia da, ibili gara, autonomitalizazioa, egin dugu transizio sozializazioa, egin dugu hezkuntzaz, egin dugu helduen euskalduntzeaz, baina egia ere bada tartea eman geniola gizarte erantzukizunari. Azkenean, atzo ere aipatu izan, azken mai inguruan, hau guztia, horretan guztian erantzukizun partekatua dagoelako, gula erantzukizun. Azken boladan, askotan entzuten dugu, eraldaketa sozioa, eraldaketa prozesuak, eta egia da, hor badagoela, eraldaketa mugimendu bat, ebagoiena hogeita marren elitakopean egindakoa, eta hor, hainbat hausnarketa egin dute, labait etorkizuna irudikatzeko, eta hizkuntzaren gaia ere ateratzen. Ez dut nik azaldu behar, hori Amaiak azaldu behar digu, Amaia Etxabe bera izatez, ereguntze zibileko horrelaren ingenieri teknikoa da, baina jautzi egin zuen hezkuntzaren eta kulturaren eremura, bai ikasketez, hezkuntza irakaskuntzan gaiteko masterrarekin, gero lehen hezkuntza irakasle graduaren bidez, Euskal Kulturgintza transmisio tituluaren bidez, eta lan eskarmentuari dagokionez, irakaskuntzan hasi bazen ere, azken urteetan Txatilipurdi elkartean ari da. Oso izenburu iradoketailea du, bere italiak, alegia gizarte erantzukizuna ezagutza unibertsitatean jendartea entzun, eta elkarrekin erantzun, eta zalantzarik ez dut, izenburu iradoketaile horri oso ongi erantzungo diola Amaia. Egunon, Amaia, ze moduz? Egunon. Ondo, hementxe. Arraroa, etxetik 10. eguna gaur, astebete konfinatuta noa, eta, arraroa egingo zait, gaur hemen murgiltzea, baina, prest. Eskerrik asko zure prestasunagatik, Txatilipurdinen prestasunagatik, eta beste barik, zure alaitza, aurrera. Ados, azteko eta behin, eskerrik asko zuri, Paul, eta baita jardunaldi hauez antolatzen aritu zareten denoi. Esan beharra dukat gaur ni hemen egotearen arrazoia edo errua neurri baten emuneko Amaia Baldarena izango dela segurazki. Uste dute bera izan delako gai hau ez, modu honetan ona ekartzeko bidea zabaldu duena. Eta, berarekin batera gogoratu nahi nituzke ere, gaur hemen nire ahotsarekin kontatuko ditudanen atzean dauden, Txatxiliko kideak, bereziki Iker Lander eta Teie, eta baita, Emun eta Debagoiena 30ko taldekideak. Eta hori esan da pixkat mamian sartzen joango naiz poliki-poliki. Paulek esan bezala ez, jardunaldi honetan, ezagutzaren unibertsalizazioa lortzeko hainbat hanka lantzen ari gara ez, batetik atzo transmisioa, sozializazioa, hezkuntza, eta gero etorriko diren helduen hizkuntzaren ingurukoak, eta zeharka atera diran beste hainbat. Eta gaurko hitzaldi honen bidez, eraldaketa sozialaren eremutik 3 hanka horietan eragiteko modu bat da azaleratu nahi genukena. Paulek esan moduan, gure eskualdean, Debagoiena 30 egitasmoaren bidez, eraldaketa mugimendu bat sustatzeko lanean ari gara. Azkenean, 21. mendeko erronka globalei, erantzun komunitario propio bat emateko asmoarekin. Egitasmo honen baitan, entzute prozesu bat egin dugu, eta prozesu horretan hizkuntzaren inguruan entzun ditugunak, eta jendartean hauteman ditugun beharrekin konektatuta dauden hainbat proiektu partekatuko ditugu gaur hemen.
Hasteko eta behin, Debagoiena 2030 egitasmoa kokatzetik abiatuko naiz. Debagoiena 2030, gure eskualdearen eraldaketa helburu duen lankidetza sarea da, eta bertan, hainbat eragilek, enpresek, elkartek, administrazio publikok eta norbanakok parte hartzen dugu, bai. Azkenean, Debagoienak dituen askotariko erronka komunitarioei elkarrekin erantzuna emuteko helburuarekin sortu da, eta bere jarduteko modua berrikuntza plataforma ireki moduan jardutea da, bai? Hau da, askotariko eragileak, metodologiak eta ekimenak egitasmo berdinaren edo egitasmo txapel bakarraren baitan uztartu eta saretzea da bilatzen duguna. Hitz potoloak eta hortzimuga zabala da marraztu duguna, eta gaur nik hemen ez dut egitasmoaren egituraketan edo prozesu osoan edo eta erronkan sakonduko, seguruenik horretarako beste pertsona batzuk gonbidatu beharko genituzke gaur hona, baizik eta gehiago guk geuk, Txatxilipurdiko kideok, bizi izan dugun prozesu honen zati baten jarriko dut begirada, bai. Debagoiena 2030 baitan, ikasi dugun egiteko modu bat azalduz, eta ondoren prozesu horretan oinarrituta Txatxilipurdin abiatu ditugun bi praktika partekatuz. Esan bezala, Debagoiena 2030 lankidetza sarean, eraldaketarako gakoak ezagutzeko eta azken finean aldaketa horiek emateko palanka izan daitezkeenak identifikatzeko berrikuntza sozialean oinarritutako metodologia bat darabilgu, bai. Egia da, berrikuntza sozialak asko daukala, lehendik ere ondo egiten zen horretatik, moduak berrikusita, eta hori horrela izanik, eraldaketarako gako horiek zeintzuk diren ezagutzeko lehenengo eta behin entzutea da egin duguna, ez? Entzute komunitarioko prozesu bat izan dugu martxan eskualdeko herritarren indarguneak, beldurrak, erronkak eta lehentasunak zeintzuk diren identifikatzeko. Eta, nola egin dugu entzute hori? Entzute prozesuan erabili ditugun dinamikak bereziki elkarrizketetan oinarrituta edo elkarrizketetan zentratuta egon dira, bai. Sakoneko elkarrizketak dira entzute honen oinarrian erabiltzen ditugun tresnak. Azken finean, elkarrizketa hauen bidez, askotariko pertzepzioak edo ikuspuntuak jaso eta zergatietan sakontzeko bide ematen digute. Elkarrizketa irekiak dira, ordu eta erdi inguruko iraupena izaten dutenak, eta banan-banan, eskualdeko pertsona desberdinekin elkartu, eta kafe baten bueltan edo mahai baten bueltan, modu irekian hitz egiteko tarte sakona hartzea da bilatu duguna. Modu honetan, eskualdeko 125 pertsonekin egon gara 2019 urtean zehar, eta bilatu duguna da ahalik eta aniztasun handiena hartzea, bai? Jatorri, klase sozial, adin, lan eremu, sexu, genero, ezberdinetako pertsonak elkarrizketatzea. Horretaz gain, talde eztabaidak ere egin ditugu, 8-10 pertsonako taldeak batu, eta, 2 orduko saioak egin ditugu, eskualdean ikusten dituzten behar eta erronkak zeintzuk diren detektatzeko. Eta azkenik, interpretazio kolektiboak edo beste talde eztabaida batzuk egin ditugu, alde batetik banakako elkarrizketetan zein talde eztabaidetan entzun ditugun horiek kontrastatzeko. 2019 urtean zehar, esan bezala, dozena bat elkarrizketatzaile ibili gara lan honetan, batetik Emunekoak, Mondragon Unibertsitatekoak eta baita Txatxilipurdikoak ere, eta azkenean, esan dugu da bezala, helburua Debagoienako behar eta erronka nagusiak zeintzuk diren identifikatzea izan da. Azkenean,
gure eskualdean, eraldaketa, eremu desberdinetan eraldaketa sortzeko, sakatu behar dugun tekla egokia zein den identifikatzea. Aipatu beharra daukagu, eta, Txatxilipurditik bereziki, elkarrizketetan 16 urtetik gorako pertsonak hartu dutela parte, eta, segundo nik Txatxilipurdi elkartea ezagutzen duzuenok, badakizue gure egunerokoan bereziki aurretan erabekin egiten dugula lan, eta, prozesu honetan sumatzen dugu, beraiekin zuzenean lan egitea dela falta izan zaiguna, ez? Beraz, etorkizuneko prozesuetan, aurrak eta nerabeak ere, sujeto aktibo bezala entzunak izateko bidea irekitzea izan beharko da Txatxilipurdiren ekarpenetako bat. Halaber, 16 urtetik gorako herritarrei 10 elkarrizketa egin ostean, esan dezakegu, elkarrizketatuek dituzten kezkak, beharrak edo erronkak, kalean nahiko presente daudenak direla, bai? Hau da, ez dugula berariaz hauteman ezin genezakeen ezer deskurritu. Hala ere, ordu eta erdi pertsona batekin egotearen poderioz, pertsona horrek gai konplexu baten aurrean, daukan jarrera eta ikuspuntua bera ere ulertzen saiatu gara. Noski, hau esan da, aipatu behar dugu ere, entzun ditugun guzti horiek, ez ditugula gure sareak edo Debagoien 30 lankidetza sareak ez dituela bere egiten, baizik eta entzute prozesu horretan esandako horiek biltzeko eta analizatzeko ardura da gure gain hartzen duguna. Entzute prozesu honetan, gai asko irten dira, eta horiek 6 multzo desberdinetan zeilkatu ditugu. Batetik aukera berdintasuna, bestetik lanaren etorkizuna, iraunkortasuna, hezkuntza, kultura eta gobernantza kolaboratiboa. Horrela, mugikortasunaren edo garraio publiko sare baten egoera prisma ezberdinetatik ikusi ahal izan dugu, kulturaniztasun eta arrazakeriaren gaia talaia ezberdinetatik bizi ahal izan dugu, entzun ditugu gazteek nagusiagoekiko dituzten kexak, baita zaharragoek gazteagoekiko dituztenak ere, erretiroara iritsi eta bilobak zaintzeak naskatuta dauden aiton amonak, egiarizor amona gehiago, pentsio duinagoen alde etengabe borrokan dihardutenak, egunerokoan ez, ingurukoengan, gugan etengabeko jarrera rasistak bizi dituen migrantea, lehenengo sektorearen etorkizunaz kezkatuta daudenak, eta abar. Gai pila bat jaso ditugu, gai pila bat eta entzun dugu, eta nola ez gure hizkuntzaren inguruko iritziak ere entzun ditugu. Euskara elkarrizketetan atera den gaia da, zehazki elkarrizketen erdian baino gehiagotan atera da. Lehen esan bezala, elkarrizketak irekiak izan dira, hau da, elkarrizketatuak, normalean elkarrizketatuak iraman ditu batez ere elkarrizketak edo norabidetu ditu elkarrizketak, eta esan bezala hori, elkarrizketen erdian baino gehiagotan atera da euskararen gaia. Eta bi gaik sortzen dute bereziki gure eskualdean elkarrizketatu ditugun pertsonen artean kezka edo ardura, bai? Batetik euskararen erabilerak eta bestetik migratuen euskalduntzeak. Partekatuko dut pantaila berriz, ikusteko pixkat, euskararen gaiaren inguruan zertzuk entzun ditugun, bai? Esan bezala, hemen jasotzen direnak pixkat elkarrizketatuen bidez entzundakoetatik atara ditugun ondorioak dira. Laburbilduz esan dezakegu elkarrizketatuek Euskal Herrian gaientzen ari den kezka dutela, batetik eremu euskaldunetako erabileraren jeitsiera, eta Debagoiena oro har eremu euskalduntzat dute, baina bertan jaiotakoek erabilerak behera egin duela azpimarratzen dute. Bestalde, euskara integraziorako giltzatzat hartzen da, hala ere, migratutako hainbat pertsonek izan oraingo migrazio internazionala zein orain hamarkada batzuk Espainiar estatutik etorri zirenak, euskara inposiziotik bizi dute. Eta horretaz gain, migratuek euskararen ezagutzarako bi zailtasun azpimarratu dituzte, ez? Batetik,
eskolen ordutegia, euskara ikasteko eskolen ordutegia, eta bestetik eskolen prezioa. Zenbat kostatzen duen euskara ikasteak. Hemen jaietakoei ere, inklusioaren gaian lan batzuk eskatu behar zaizkiela ikusten da. Beraz, elkarrizketatutako pertsonen arabera, badago, erabileraren inguruko diskurtsoetan berritu eta asmatzeko beharra, eta baita praktiketan ere. Eta azkenik, euskararen ezagutza eta erabilera zuzenean lotzen dira hezkuntzako eragile ezberdinekin, eta aipatzen da, hezkuntza zentroetan euskararekin lotutako harrera egoki baten falta sumatzen da, hezkuntza ez formalean euskara sustatzeko giltza egon litekeela nabarmentzen da, eta unibertsitatea euskalduntzearen garrantzia ere azpimarratzen da. Beraz, hizkuntzaren alorrean ere guztiz harritzeko kontu nabarmenik entzun ezarren, hau da, formula magikorik deskurritu ezarren, nabarmendu nahiko genuke jendea entzuten gabiltzala, edo horretan saiatzen bedenen. Eta konturatu gara, pertsona guztiek daukatela kontatzeko zerbait. Eta gainera jendeak badaukala ere entzuna izateko gogoa, ez? Jendea parez-parez zabaldu baita elkarrizketa hauetan. Eta euren parte hartzeko prestutasuna oso ona izan da, eta horrek asko lagundu digu prozesu osoan zehar. Lehenengo entzute prozesu hori, bereziki aurrez aurreko elkarrizketa sakonetan oinarritu da, lehen aipatu dugun bezala, hala ere, prozesuaren amaieran bai ikusi dugu tresna eta analisi horietatik aparte, beste batzuk ere jorratu beharko genituela aurrera begira. Elkarrizketak oso modu zabalean planteatu ditugu, eta aurrera begira, osotasun horri gizarteko gai guztiei begira egon beharrean, agian gai zehatzagoak jorratu behar ditugula konturatu gara, galdera zehatzagoak eginda, eta ondorietan sakonago joateko aukera eman da gure buruari. Hala ere, entzutea bakarrik ez da Debagoiena 2030 sustatu nahi duguna, entzuten dugun hori, aztertu, erronkak identifikatu, eta lehen esan bezala aldaketarako gakoak zeintzuk diren detektatutakoan, planteatzen diren arazoen neurriko erantzunak bilatzen saiatzea dagokigu, ez? Hori ere ez da lan makala, eta kezka eta behar ezberdin horiei erantzuteko, askoren artean proiektuak diseinatu eta aurrera eramateko urratsa eman beharko dugula ikusten dugu. Hala ere, honek lehen aipatu moduan, beste hitzaldi baterako emango luke, Debagoiena 2030 nola planteatzen den ondoren entzute horretatik edo esplorazio fasetik hurrengoko faseetara pasatzea, baina ez da horren beste gaur hona partekatzeko ekarri nahi izan duguna, baizik eta gehiago, entzute hori nola egin dugun eta entzute horrekin lotuta, nola gero hainbat praktika martxan jarri ditugun. Pixkat bizkornoa, lehen denbora gutxitxo dokadala esan didate eta, beraz, hitzaldiaren bigarren atalera pasatuko naiz. Debagoiena 2030-tik pixka bat fokua gehiago zabaldu, eta orain arte esandakoekin lotura egiten saiatuz, gizarte erantzukizunaz modu zabalagoan hitz egitera, bai? Jakina da, jendarte gisa, eragile gisa, zein norbanako gisa, inguratzen gaituen horrekiko erantzukizuna daukagula, jendarte berdinzaleago, inklusiboago eta finean justuago baterako norabidean, guztiok dugula zer esan eta zer egin. Uste dut ideia hau atzo ere azpimarratu zela, eta azken hilabetetan bizi dugun pandemia egoera honetan, aspaldiko argien ari gara hau ikusi eta bizitzen, ez? Birus batek, eta orain arte ere inguratzen gintuenarekiko ardura eta erantzunkizuna geneukan, zer esanik ez, gaur egungo momentu honetan, seguruenik orain arte ardura eta erantzukizun nahikoarekin jokatu ez dugulako iritsi baikara egungo egoerara, ez da? Gu ere, bat-batean harrapatu gaitu krisi honek,
zalantzak, kezkak, beldurrak eta ezin egon ugari sortu dizkigu, eta badakigu oraindik ere gehiago sortuko dizkigula. Hala ere, Debagoiena 2030 lankidetza sarearen baitan, zein Txatxilipurdin, zailtasun martxan jarraitu dugu, eta momentu batzuetan polikiago, beste batzuetan bapateko erantzunak eman beharrean, guztioi bezala berkokapen eta berrasmatze ariketa exigenteak egitea egokitu zaigu. Guk ere bat egiten dugu, garai honetan, arlo guztietan, egon daiteken zirrikitu txikiena ere, egon daitezkeen aukera guztiak baliatu behar ditugula gure proiektuak eraldaketaren mesedetan kokatzeko. Eta hori horrela izanik, Debagoiena 2030 lankidetza sarearen baitan, etxealdi garaian pandemiak eragindako bizipen, sentsazio eta balioak identifikatzeko dinamika jarri genuen martxan. Gu ere etengabeko ikasketan gaude, eta hori da prozesu honen oinarrietako bat, ez? Bidean ikusten eta ikasten gabiltzan hori prozesuan txertatzen joatea. Hori horrela izanik, etxealdearen bueltako dinamikan, errealitate baten konplexutasuna ahalik eta ertz desberdinenetatik jasotzeko asmoz, 2019an egin genuen entzute prozesuan, aktibatu ez genituen beste kanal batzuk aktibatu ditugu entzute horretarako, bai? Aipatu bezala, 2019ko prozesuan bereziki elkarrizketa sakonek izan zuten zentralitatea, eta horiei duten pisua eta esangura kendu gabe, oraingoan beste kanal batzuk ere aktibatu beharra ikusi dugu. Hala nola, kaleko elkarrizketak, sortutako egitasmoak mapatzeko elkarrizketak, entzute osagarriak, galdetegiak, eta abar. 2019ko entzute zabala, azkenean COVID-19ak ekarritako aldaketarekin osagarritzea izan da helburua. Eta, bertan jasotako informazioak aurreikusitakoa berretsi, eta COVID-19aren lehenengo olatuak eragin nabarmenak utzi dituela ondorioztatzera eraman gaitu, ez? Bereziki hezkuntzan, osasunean, kale bizitzan, enpleguan, familietan, eta baita, ezegonkortasun sentsazio nabarmena areagotu duela ere. Hizkuntzari dagokionez, jaso dugun kezka nabarmena, eskolak ixteak, familia batzuetako euskararen presentzian eragin duen beherakadaren ingurukoa izan da, ez? Hau atzo ere hainbatetan aipatu zen, eta hori da bereziki COVID-19aren edo etxealdiaren inguruan egin dugun entzute honetan jaso dugun kezka edo hizkuntzarekin lotutakoa. Hala ere, muturreko egoera honetan, ez gara eragileak ardura hartu eta egitasmo berriak sortu eta zeudenak momentuko beharretara egokitu ditugun bakarrak, eta jardunaldi honen biztara ekarri eta balioan jarri nahi genituzke esaterako, martxotik maiatzera iraun zuen konfinamendu zorrotzean, herritarrek jendartean zeuden beharrak irakurri eta autoantolakuntzaren bidez osatu zituzten zaintza sareak. Hauek gizarte erantzunkizunetik, momentuko behar bati emandako erantzun komunitarioaren adibide oso garbiak direla uste dugu. Esaterako gure eskualdean, zaintza sare eredu desberdinak sortu ziren, egon ziren zaintza sare herritarrak, egon ziren zaintza sare publiko komunitarioak, eta baita elkarteek sustatutakoak ere. Arrasaten, konfinamendua hasi zen asteburuan bertan, aktibatu zen Arrasateko zaintza sare herritarra, bertan, asteburu bakarrean, 200 bolondresetik gorak eman zuten parte hartzeko izena, eta alor desberdinetan antolatu zen, ez? Euskaren, lehen aipatu dugun moduan, Euskaren erabieran eta transmisioan etenaldi bat suposatu zuen konfinamenduak, eta egoera honek, Euskara haur nerabe eta heldu horiengana iristeko ezintasuna eragin zuen. Eta momentu horretan, segituan agertu ziren, ez, haurretan nerabeen eskolako lanetan laguntza eskaintzeko zailtasunak, hainbat familietan, gurasoek edo tutoreek Euskararen ezagutza falta zutelako. Eta hasi eta berehala, gure herrian herritarrek gure hizkuntza ere zaurgarria dela eta zaindu beharra dagoela sumatu zuten, ez? Eta etxe horietara
euskara iristeko antolatu ziren, euskara errefortzua eskainiz. Eskolako lanak egitera etxeetara hurbilduz, edota euskaraz hitz egiteko balio duten, telefono deiak eginez. Denboraldi horretan, euskararen ezagutza prozesuak etenaldirik ez egoteko proiektu komunitarioak sortu zuten, ez? Eta aipatutako hauek, uste dugu gizarte erantzunkizunaren adibide oso garbiak direla. Azkenean, herritarrek elkar begiratzeko, elkar entzuteko eta elkarrekin agerian zeuden beharrei erantzuteko antolatu ziren. Behar individualei zentzu eta perspektiba kolektiboa eman zieten. Eta hau da eraldaketa sozialerako ekimen baten adibide argia, ez? Oinarrian, auzolana, elkartasuna, hizkuntza gutxitu baten eta pertsonen zaintza eta komunitate eraketa dituena. Beraz, gizarte erantzukizunetik, nola erantzun zehazki ezagutzaren gaiari. Bistan da, hizkuntzaren kasuan ere ez, gaur egun ditugun erronkak, 11 direla eta gainera ez direla erronka txikiak. Atzoko jardunaldian atera ziren eta aurretik aipatu bezala DO-30ko lehenengo entzute fasean ere, gure eskualdeko herritarrek batzuk nabarmendu zituzten. Entzute fase horretan ondorioztatu bezala, euskara gaur egungo euskal jendartea biltzeko eta kohesionatzeko gakoa baldin bada, guztion artean lan batzuk egin beharra daukagu, ez? Aurrera urratsak emateko, gu eta besteak bezalako terminoak erabiltzetik, gu horren beharrak zeintzuk diren, besteak horren beharrak zeintzuk diren, entzun, beldurrik gabe elkarrekin elkarrizketan jarri, eta guztion artean komunitate zena indartuz erantzun kolektiboak eman beharko ditugula pentsatzen dugu. Gu, gure aldetik, urrats txiki batzuk ematen hasi gara norabide horretan, eta hitzaldiaren 3. atal honetan, Txatxilipurdin herritarrengandik euskararen gaiaren inguruan jasotako iritzi, pertzepzio eta behar batzuei erantzunaz, egin ditugun edo abiatzen ari garen bi egitasmoen ingurukoak partekatuko ditut. Ikusten dut, denbora gutxi geratzen zaidala, beraz, labur egiten saiatuko naiz. Batetik, Txatxilipurdiko aurtengo udaldiko eskaintza. Aurtengo udaldian esaterako, ez ditugu gure herrian urtero antolatzen ditugun udalekuak antolatu, gure sektorean eta gure herrian beste batzuetan bezalaxe, ez dugulako egoera berri honetan jarduteko nahikoa babes sentitu, ezta? Hala ere, beharrezkoa ikusi genuen uztailean zehar euskarazko aisialdi eskaintza hezitzaile bat egitea. Batetik, familiak holaxe eskatu zigutelako, familiek behar batzuk zituztela adierazi zigutelako, eta bestetik, haurretan neraben artean ere, elkarrekin egoteko, jolasteko, beraiek izateko espazioen beharra, sumatu genuelako ekaineko deseskalatze fasean, beraiekin egoteko aukera izan genuen tarte laburrean. Azkenean, hautemandako behar horiei erantzuteko helburuz, ohikoan zentralitaterik ez duten herriko 5 gune desberdinetan, euskaran, haurretan neraben beharretan, naturan, elkar zaintzan eta familia eta Txatxilipurdinen arteko ardura partekatuan oinarritutako aisialdi eskaintza hezitzailea gauzatu dugu. Eta eskaintza hau modu profesionalean gauzatu dugu. Txatxilipurdin duela 26 urte egin genuen aisialdi eskaintza profesionalaren aldeko hautua, eta oraingoan ere ez diogu horri uko egiterik nahi izan, ez? Nahikoa babes eta nahikoa beste urte batzuetako baldintzak izan ez ditugun arren, udaldi honetan gure elkartearen oreka ekonomikoa eta gizarte erantzunkizuna nola bermatu, sustatu eta zaindu pentsatzea eta erabakitzea izan da eskuartean izan dugun erronka potoloenetako bat. Eta, aukera desberdinak aztertu ditugu, eta ikusi dugu momentu horretan, geneukala nahikoa gaitasun, ekonomikoa batetik eta baliabide pertsonalena bestetik, egitasmo hau modu profesionalean eta parte hartzaileei inolako kostu ekonomikorik suposatu gabe burutzeko, ez? Azkenean,
Txatxilik udaldirako lan profesionala oinarri izan duen eskaintza komunitario baten aldeko apustua egin dugu, jakinik gerora, elkartearentzako ekonomikoki ere momentu gogorragoak etor zitezkeela. Egitasmoak erantzun dien beharrengatik, ez? Alde batetik euskaraz eta euskaratik eta aurretan erabeen beharrak aisialdi hezitzailearen bidez eta egiteko moduagatik, eskaintza publiko komunitario bat osatu dugulako, gizarte erantzukizunetik ekarpena egin dugula sentitu dugu kasu honetan. Eta bigarrenik, egitasmo sendoago eta konplexuago bat ere aurkeztu nahi dizuegu, eta hau SUAS egitasmoa da. SUAS orain bertan diseinu fasetik abiatze fasera igarotzen ari den egitasmoa da. Momentuz ez dakigu nolako garapena izango duen, baina egitasmoaren abiapuntuagatik atal honetan aurkezteko modukoa iruditu zaigu. Batetik, Debagoiena 2030ko entzute fasean, 3 arloren inguruko kezka jaso genuen, immigrazioan, nerabe eta gazteak eta euskara, eta horien kombinazioa eginda, Debagoieneko nerabe eta gazteen inklusioa kulturartekotasunetik sustatzeko elkarlaneko egitasmo esperimentala landu dugu Emun eta Txatxilipurdik elkarlanean. Amaia, pare bat 3 minututxo. Bai. Galderaren bat ere badagolako. Ados. Egitasmo honetan, esan bezala, 2019an egindako entzuteetan gai hauekin lotutako eta irtenbidea topatu beharreko egoeren inguruko hainbat narratiba jaso genituen, eta horien artean, zeuden migrazioarekin lotutako gaietan ateratako narratibak, ez? Horre taulan jasotzen direnetako batzuk. Eta hori ikusita, narratiba horiek izanik, egitasmo honetan nerabe migratzaileen inklusioan eta sozializazioan laguntzeko egitasmo bat diseinatzeko beharra antzeman genuen. Proiektu honen bidez, sozializaziorako eta harremanak sortzeko zailtasunak eta kuadrilla estankoak gaindituta harremanak indartzea eta empatizatzea da erantzutea nahi diogun erronketako bat, baita batak bestearen herria, kultura, sozializatzeko kodeak eta horiek ezagutzea, eta hirugarrenik ludoteka eta gaztelekuak guztiontzako leku erakargarri eta inklusiorako gune bilakatzea, bai? Hauek dira pixkat entzundako narratiba guztietatik, proiektu honen bidez erantzutea nahi ditugunak, bai? Eta, amaitzeko, aipatuko dut proiektuaren erronkak zeintzuk diren, 10 eta 16 urte bitarteko nerabe migratzaileen parte hartze aktiboa da bilatzen duguna, eta bestalde batetik nerabeek oro har eta migratzaileek zehazki euskararekiko duten harremana hobetzea eta erabilera handitzea. Beraz, proiektu esperimental honetan, modu berritzailean lotu nahi izan ditugu 3 esparruak. Lehenengo entzute fase horretatik jaso ditugunak oinarri hartuta. Eta orain bai, amaitzeko, aipatutako 3 adibide hauek, maila desberdinetan eta modu desberdinetan antolatu dira, ez? Batetik zaintza sareak, bestetik Txatxilipurdiren udaldiko eskaintza, eta azkenik SUAS proiektua, baina 3ek herritarren artean antzemandako beharrei erantzuten diete, ez? Eta gizarte erantzukizunetik erantzuten diete. Txatxilipurdin duela denbora bat, aurretan erabentzako aisialdi eskaintza egitetik, aurretan nerabeekin aisialdi eskaintza egitera pasatu behar ginela esan genion gure buruari, eta ez da erronka makala, eta guk ere gaur egun oraindik egiten ditugu hainbat eta hainbat kontu aurretan erabentzat, beraien hitza aurretiaz kontutan izan gabe, eta ez ditugu gure kontraesan eta inkoherentziak eskutatuko, hala ere, bestela egiteko bokazioa daukagu, ez? Beraientzako baino, beraiekin egin nahi dugu. Eta hori da agian gaurko hitzaldiaren azkenengo puntu honetan, nabarmenduta utzi nahiko genukeen gakoa, ez? Euskararen unibertsalizazioan ere, bide horretan urratsak emateko, jendartea entzun eta
elkarrekin erantzutera pasatu behar garela uste dugula. Eta onaino esan beharrekoak. Basierrik asko, Amaia. Apur bat bizkorregi agian, baina... Bueno. Bizkorregi ez, bizkorregi, baina zehatzei ere bai. Eta, egia da, honek ere harimutur asko dituela, nik gustatu zait hori komunitario patu duzu ato, azken elkarrizketan, Ima Muñoak aipatzen zuen hizkuntza proiektu ez egiten zuenan berak hizkuntza proiektu familia arraiz egiten zuen, baina hizkuntza proiektu komunitarioa ere, ez dute komunitarioa eta goizean elkarrizketan oprespenago Zabilan Nabideak eta Maika Asensiok ere komunitario egitea ez hasieri komunitarioa aipatzen zutela. Badakagu pare bat galdera, pare bat minutuan erantzuteko, lehena, nire barluzeak egindakoa, eta elkarrizketetan erabilitako hizkuntzai dagokionez. Orduan galdetzen duela zein irizpide erabili duzuen elkarrizketatzaile eta elkarrizketatuaren artean. Eta bigarren galdera, Agurnek egindakoa, konfinamendu euskal erabilera eta transmisioan herritarrek nabaiten zuten utzunen pertzepzioa aurrerantzean ere nolabait mantenduko dela uste duzu? Bi galdera eta 4 minutu. Gai dute, aber nola kudeatzen duzun, eskerrik asko. Ados. Lehenengokoarekin lotuta ez, elkarrizketetan erabilitako hizkuntzari dagokionean, elkarrizketak egiteko denbora guztian olako adierazle desberdinak izan ditugu, erabakitzeko, lehen esan dudan bezala, aniztasuna bilatzea izan da gure helburuetako bat, ez? Orduan, bai hizkuntzaren aldetik, bai adinaren aldetik, bai jatorriaren aldetik, saiatu gara ahalik eta anitzena izan dadin. Hortaz, egin ditugu elkarrizketak euskaraz eta egin ditugu elkarrizketak erdaraz. Bietatik egia da gehiago kostatu zaigula guri ere erdaretako pertsonak detektatzea eta elkarrizketak pertsona erdaldunekin egitea, baina horretan ere indarra jarri dugu eta bereziki begira da, entzute horrek fase desberdinak izan golako eta konturatu garelako askoz gehiago elkarrizketatzen genituela pertsona euskaldunak erdaldunak baino. Hortaz, elkarrizketatzaileak kasu batzuetan euskaraz egin dugu ere eta beste batzuetan erdaraz. Bilatu duguna ere izan delako, elkarrizketatua zen hori ere eroso sentitzea elkarrizketetan. Egon dira kasuak, elkarrizketatua izan dena, gazteleraz aritu dena eta elkarrizketatzailea euskaraz. Hortxe, joku horretan, elkarrekin gune erosoak adostea izan da bilatu duguna. Eta bigarren galdera bazen konfinamenduan ez, hor ikusi dugun euskararen erabilera eta transmisioan nola herritarrek hutsunea detektatu duten eta ia hori mantenduko dena uste dudan. Uste dut hori gure esku dagoela, atzo ere hainbatetan irten zen ez, behar ditugula euskarazko erreferenteak, behar ditugula haurretan nerabek euskaraz jolasteko, lagun artean euskaraz aritzeko, kultura euskaraz kontsumitzeko, baliabideak eta tresnak behar ditugula, eta horiek, uste dut, komunitate gisa zeintzuk diren identifikatzea dagokigula, eta posible baldin bada, elkarrekin berriak sortzea. Horretan, lan handia dugu, guk Txatxilipurdin esan bezala aurretan erabekin egiten dugun lan, eta uste dugu guzti honetan etengabe aritu behar garela aurretan eraben pistara edo begietara ekartzen euskaraz sortzen diren baliabide berriak. Eskerrik asko, Amaia.
Eta, bueno, egia da, denbora gainean dugu, eta hain urrengorako hemen, urrengo maingurako partaideak hemen ditugu prez, bueno, nik dute elementazo jaso diela, eta, bueno, jatokarekin baina, eta lehen orduan esan dudana ez hemen noain, hau guztia ondo lizeritu beharko du, baina, bueno, nahi genuen ezan bezala, zuek egindako prozesua partekatzea, nik uste dut, ateratzen nahi den beste ondorio bat dela, ari garela ezagutzen digitalizazioaz, baina erantzukizun partekatua dela, eta gizarteak ere hor badakala, zer esana, badakala, zer egina. Mila esker Amaia, plazera izan da, eta, bueno, hurrengora arte. Mila esker, ondo izan.
Egunon guztioi, egunon kamararen bestaldean zaudeten eta jardunaldietan parte hartzen ari zareten ikusentzule guztioi. Oraingoan, helduen euskalduntzeari buruzko gogoetari ekingo diogu. Atzotik, badakizue, euskararen ezagutzaren unibertsalizazioaren gainean gogoetan ari garela. Badakigu iturri batzuk eta iturri horietako emari batzuk oso garrantzitsua direla hizkuntzaren biziberritze prozesu honetan. Bata transmisioa, familia transmisioa, edo baita ere transmisio sozializazioan oinarritzen den transmisioa. Bigarrena, nola ez, hezkuntza arautuaren bitartez eraikitzen den ezagutza eta hor jasotzen den ezagutza multzoa edo komunikazio gaitasuna. Eta hirugarren iturri nagusiari helduko diogu goiz parte honetan, mahai inguru bitartez, helduen euskalduntzeari buruz mintzatuko gara. Eta horretarako, Euskal Herrian, 3 lurraldeetan, helduen euskalduntzeari lotuta, ardurak dituzuen arduradunak gonbidatu zaituztegu, alderri hortatik eskerrik asko gonbidapena luzatu, eta baiezko emateagatik aurkeztu egingo zaituztet. 2 baditugu areto honetan, eta bat berriz Zoom bitartez, ona etortzerik izan ez duelako, esango izkitzuet, Jokin Azkue Arrastoa, abeko zuzendaria, etorri zaigu, ongi etorri, Jokin. Egunon. Mikel Arregi Perez, Euskara Bidea, Euskararen Nafar Institutuko zuzendari kudeatzailea. Egunon, Mikel. Egunon. Eta kamararen beste aldean, Zoom bitartez berriz, Argitxu Kamus, Euskararen erakunde publikoko helduen euskalduntzearen esparruko misio karguduna. Egunon, Argitxu, zuk kamararen bitartez erantzungo diguzu eta pixkanaka mahai ingurua osatzen arituko gara. Tira, eta aurkezpen horiek eginik, atzera, pentsamendua atzera begira jartzeko proposamena egingo dizuet, batez ere ezagutzaren unibertsalizazio horretan, helduen euskalduntzean, erakunde bakoitzean, zein zertan izan duen garrantzia nahi dizuet galdetu. Bai iraganetik ona bitartean, bai ikuspegi orokor horretatik. Orduan, Mikel, nahiko nuke zuke hitza hartu, esatea ze garrantzia duen zuen erakundean helduen euskalduntzeak. Bueno, gure erakundean helduen euskalduntzeak duen garrantzia ulertzeko, nik uste dut komenigarria dela lehendabizi Nafarroan ze testuinguru aurkitu genuen guk ardura hartu genuenean 2015 urtean. Kontuan hartu behar dugu, alde batetik topatu genuen egoera nahiko planifikatu gabea zela, hizkuntza politika ez zen planifikatua, eta helduen euskalduntzea ez zen lehentasunen artean sartzen. Orduan, ikusi genuen egoera larria zen, alde batetik sistema publikoan bai bazegoen eskaintza zabal bat, baina gizarte ekimeneko euskaltegin finantziazioa esate baterako 0 eurokoa zen momentu hartan. Orduan, egoera horri irtenbide egokia ematea eman behar geniola ikusi genuen, eta hainbat erabaki hartu genituen momentu horretan. Lehenengoa izan zen, hizkuntza politika garatu ahal izateko plan estrategiko bat garatu behar genuela. 2016an onartu zen plan estrategiko hori, eta plan estrategiko horrek 6 ardatz garatu zituen. Lehenengo ardantza erabilera garatzeari buruzkoa izan zen, eta bigarrena hiztun berriak deitu genuen ardatza izan zen, eta hor nagusiki 2 lan lerro finkatu genituen. Hezkuntza sistemaren bidez eman beharreko urratsak, eta helduen euskalduntzearen arloa nola antolatu behar genuen. Eta bide horretan hartu zen lehenengo erabakia zen eskaintza bermatzeko urratsak ematea. Horregatik, aurrekontuetan hasi ginen baliabide ekonomikoak jartzen gizarte ekimeneko euskaltegien finantziazioari begira.
Beste alde batetik, geure buruari finkatu genion beste helburu bat izan zen, eskaintza bermatzea Nafarroa osoan. Hor, zailagoa dugu, haren garapena ere ez delako erreza. Geure buruari ere jarri genion beste helburu bat izan zen, sektorearen edo helduen euskalduntzearen hobeki esan da, diagnosi egoki bat egitea eta hobekuntzarako proposamenak edo lantzea. Eta lan horri ekin genion eta 2018an diagnosi, nik esango nuke, nahiko egoki bat gauzatu genuen. Nik orain pixkat azalduko dizuet, hartutako neurrien emaitza ikuste aldera, plan estrategikoa onartu zen urtean, Nafarroan, helduen euskalduntzean, 4.500 ikasle inguru ikasten ari ziren, eta aurreko ikasturtean 2019-2020an 5.100 ikasle. Beraz, hor ja nabaritu zen, neurri horien bidez, herritar gehiagoren gana iristeko aukera izan genuela. Sare publikoan eskaintza antzekoa da, hor ez da aldaketa gehiegirik eman, baina gizarte ekimeneko euskaltegien finanziazioaren bidez nik esango nuke lortu dela herritar gehiagona iristea. Bigarrena finanziazioa izan zen, finanziazio egokia bermatzea. Egin genuen diagnostikoan aurre ikusten genuen Nafarroan doakotasuna lortze aldera ze diru baliabide barko litzatekeen eta hor ikuste genuen 3.200.000 euro inguru beharko liratekela aurrekontu publikoetan. Momentu honetan kopuru hori ez dugu bermatua, Nafarroan ez dugu oraindik eta hurrengo urtetan poliki lortu nahi dugun helburua bada ere, momentu honetan ez dugu bermatzen, baina nik gutxienez datu bat eman nahiko nuke. 2016an gobernuak onetsi zuen diru kopurua 400.000 eurokoa izan zen, horrekin gutxi gora bera doakotasunaren helburu hori begiratuta 115ko kopurua beteko genuke, 2020an 128ra iritsi gara. Oraindik ikusten da, bidea luzea izango dela, baina iruditzen zait, norabide egokian jarri dugula helduen euskalduntzearen egoera. Eta bukatzeko, azpimarratu nahiko nuke, lortu dugun beste gauza bada, helduen euskalduntzeari gobernuaren planifikazioan ikusgarritasuna ematea. Denok pairatzen ari gara une honetan pandemiaren eragina, eta eragin horri aurre egiteko aurtengo udan gobernuak plan berezi bat onartu du, Nafarroa suspertu plana deitu dutena, eragile askorekin kontrastatu den plana da, eta hor helduen euskalduntzari buruzko neurri espezifikoak jaso dira hezkuntza edo irakaskuntza sistema horrek baliabide egokiak behar dituela izan, kontuan hartuz gainera osasun egoera berri honek edo baldintzek eskatzen digutela finanziazio bide egokiak sartzea bermatu ahal izateko irakaskuntza sistema hau. Erki, Mikel, orduan zuen kasuan batez ere planak asko lagundu du helduen euskalduntzean urratsak ematen, alderdi ekonomikoa ere antolatzen eta maila baten horrek ondorioak izan ditu ikasleen parte hartzean edo beintza matrikulazioan. Ikusiko dugu orain, iparraldean zein garrantzia ematen zaion, euskaren erakunde publikotik argitxu, zer esango zenduke helduen euskalduntzean, helduen euskalduntzeak iparraldean daukan garrantziaz.
argiki irakustera emaiten dute, beraz, zenbakien fite-fite emaiteko, iparraldean, beraz, 2016ko datuak dira horiek, 5 pertsonetatik batek euskara baraki, baina erdia baino gehiagok, bakigu, 50 urte baino gehiago dituela. Beraz, hasten bain bagira janik datu honekin, beraz, bista dena aitzinamenduak badira, aipatu duzuen beraz hezkuntzari esker, beraz hezkuntzan eraman hizkuntza politikaren ondorioz, 16-25 urtekoen euskalduntzearen berrabiatzea errealitate bat da, eta gora egin behar luke ere ondoko urteetan, baina adintarte horretako euskaldunak oraindik ere biztanleriaren zati tipi bat baizik ez dira. Ondorioz, anartean, helduen euskalduntzeak ukitu dezakeen adintartea giltza da, gakoa da. Eta hori zer da, beraz, dinamika euskaldun zabala sortzea baitugu helburutzat. Adintarte horrek belaunaldi erdaldunenak ukitzen ditu, hot familia transmisioaz eta euskarazko irakaskuntzaz gutien baliatu ahal izan direnak dira, adintarte horiek. Eta horrez gain, ez dugu antzi behar, eta Euskal Herri kanpotik ere heldu diren asko direla, eta ingurune ez euskaldunetik etortzen direnak direla gehienak, eta adintarte horretan. Beraz, erronka handia da helduen euskalduntzearena. Helduen euskalduntzea, izigarri importanta da ere, horren garatzeak ingurune euskaraduna sortzen laguntzen baitu. Aipatzen ginoen beraz irakaskuntza, badugu ere politika bat nola ez lehen haurtzaroan ere bai, horiek guziak garatzen dira, haurtxoak euskararen ikasten ari dira, baina importanta da ere modelo batzu izan ditzaten. Eta ikus ditzaten helduak ere euskararen ikasten, euskararen mintzatzen, eta beraz, aipatzen nuelarik, beraz, dinamika euskaldun zabala, beraz, helduen euskalduntzearen aloja horretan izigarri importanta da. Ikusiko baitituzte, beraz, gaztetxoak, haurtxoak, helduak modelo bezala, eta goiti eramanen dituzten modeloak bezala. Eta errankabe doa, helduen euskalduntzean giren diren aitzinamenduek, euskal hiztunen kopurua garatzeko erronkari erantzunen diotela, eta hizkuntza berpizteko prozesua garatzen eta hiztun osoen kopurua emendatzen lagunduko duela horrek. Beraz, hor fite-fite aipatu ditudan arrazoin guzi horiek, EPEN 2018an onartu zen proiektu estrategikoan argiki agertzen dira, beraz, helduen euskalduntzaren erronkaren aitzintxolas gisa. Hori da, beraz, orokorrean egan nahi nuena, erakusteko zi importa den alo hori hemen ere iparraldean. Ondo argitxu, eskerrik asko, nik uste dut oso argi gelditu dela, iparraldean ere zeinen garrantzitsua den, belaunaldi guztiek hizkuntzaren ezagutzaren aukera izatea, bai aurren garaian edo eskolako garaian, ikastolako garaian, ikusten da garbi etxetik euskalduna direnen kopuru bat badagoela, eta tarte horretan helduen euskalduntzearen erronka ikusten dela garbi, kate horretan guztian euskara ezagutzen duten pertsonak eta herritarrak izan ditzazuen iparraldean ere. Hori da iparraldearen ikuspegia, euskararen erakunde publikotik, eta orain ikusiko dugu Euskal Autonomia Erkidegoan Jokinek aipatuta zein garrantzia duen helduen euskalduntzearen prozesu horrek. Egunon, labur esan da, helduen euskalduntzeak Euskal Autonomia Erkidegoan pixu handia du. Esango benuke, hezkuntzaren ondoren eta ondoan, dela jarduera bat mugimendu handia sortzen duena. Eta gainera da, helduen artean. Hezkuntza sisteman balin dauzkagu 100.000 heldu ikasten, helduen euskalduntzean alfabetatzean ja ez daukagu horrelako talderik, dauzkagu 35.000, 40.000 ikasle hizkuntza eskolak sartzen baditugu, beraz, urtero 35.000 ikasle heldu euskara ikasten dute, urtero horietatik erdik uzten duten maila lortu dutelako edo ez dutelako ikasprozesua amaitu, baina beste erdiek jarraitu egiten dute eta berriro inkorporatzen dira erdiak, 20.000 ikasle heldu urtero berriak inkorporatzen dira
euskaltegitara euskara ikastera. Ez da hori da, etengabean gertatzen ari den kontu bat. Gora berak izan ditu, gora berak ez dira handiak izan, oro har, izan dira orain 20 urte ikasle gehiagoko ikasturteak, baina azken urteotan, azken 5-6 urteotan, urtez urtea apal ikasle kopurua gonuz joan da. Orain gertatu den kutsatze eta gaitz honen ondorioak kenduta, gero hitz egingo dugu horretaz, baina urtez urte joan da apal goruntz gainera. Eta hori nik esango nuke. Bestalde, hori horrela izan da, euskara erabiltzeko legea onartu zenean, 82an, besteak beste lau esparru nagusi arautu ziren, eta horien artean, administrazioa, hezkuntza, hedabidek eta laugarrena, hain zuzen ere, helduen euskalduntzea sustatzearena izan zenez. Horregatik pisu handia duelako hain zuzen ere ez. Orduan, arautu zen, eta horren baitan baita ere, AB sortzeko legea ere onartu zen 1983an ez. Aurretik bazegoen helduen euskalduntze alfabetatze prozesuak bazauden abian, eta baina hortik aurrera administrazioak obligazio hartu zuen sektore hau, jarduera hau, sustatzeko eta laguntzeko ez. Eta nik horretan utziko nuke. Esan bezala, hezkuntzaren ondoren, da sektorerik importantena, jarduerik importantena, euskararen edo euskararen ezagutzaren, unibertsalizazioaren prozesu horretan ez. Ongi, orduan ikusten da garbi ez, Euskal Herriko 3 eremutan zeinen garrantzitsua den printzipioz helduen euskalduntzean eragitea, horretarako inbertitzea eta maila batean behintzat herritarrei euskara ikasteko aukerak eskaintzea, bakoitza bere mailatik, kate horretan ez, belaunaldi guztietan euskararen agerpena egon dadin, eta ikusten da garbi ez, denboran ere erantzun izan duen helduen euskalduntzeak. Orain, batez ere, nahiko nuke pixkana orokortze horretatik gaian aletzen jarraitzea. Eta printzipioz argitxuri galdetuko diot ez, bakoitzak badituzue zuen planak, erakunde bakoitzak, Euskararen erakunde publikoaren baitan daukazue hizkuntza politika ardazten, hizkuntza proiektua delako dokumentuan, euskara bizkortu delako atalean aipatzen da helduen euskalduntzea, eta argitxu hori pixka bat azalduko zeniguke zertan oinarritzen den, zer helburu dituzuen, euskara bizkortu atal hori pixka bat guri sakondu. Bai. Beraz, hizkuntza politika proiektua beraz 2006koa da, beraz EPko kideek hor onartu zuten eta bere beraz politika kuadroa finkatzen duen dokumentua da, hizkuntza politika proiektua. Helburu nagusia horrela finkatu zuen, hiztun osoak helburu, haur eta gazteak lehentasun. Eta 12 erronka nagusi definitu ziren orduan, aldi berean euskararen transmisioan eta hunen erabileran eraginen zutenak. Eta hortan, beraz, helduen euskalduntzeak 2 arlo dituela kontsideratzen dugu hemen, beraz, iparraldean. Hau da, norbanakoen arloa, zer da hori, norberak bere iniziatibaz formatzea erabakitzen duelarik, lan deboratik kanpo, eta beste alorra beraz, formakuntza profesionala, hau baita enpresaren eta langilearen iniziatibaz, langilearen lan denboran formatzen delarik, euskalduntzen delarik jendea. Eta beraz, 12 erronka izan ziren, baina, Dejan behar da, eguneratu dela, 2006koa da, eta beraz geroztik eguneratu da politika, normal, gauzak aitzinatu baitira hainitz, gero izan dira ere bai instituzionalki aldaketak, adiez Euskal Elkargoa sortu da, beraz gauzak ere behar izan dira eguneratu, eta horregatik beraz aitzinago aipatzen nuen EPren 2018ko urrian Beiltzan nagusiak aho batez onartu baitzuen 2018-2022 proiektu estrategikoak, beraz, hor, helduen euskalduntzea osatzen duten 2 parte horietan eragiteko estrategia, beraz, azaltzen du. Eta hori dut, beraz, orain azalduko.
Beraz, formakuntza, eta segituko tola pixka bat bi alor horien ezberdintzen. Beraz, formakuntza profesionalaz bi hitz, zer dio, beraz, gure politikak hortan. Beraz, bizi publikoan, Euskararen erabileraren garapena sustatzeko existitzen den tresnarik garrantzitsuena dugu Euskarazko formakuntza profesionala. Zendako hain estrategikoa da. Zenta obratzen diren politika guziek Euskarazko formakuntza profesionala garatzen dute. Hori normal da, zenta zerbitzu elebidun baten egituratzeak zer egan nahi du, izan arlo publiko edo pribatuan, bi hizkuntzak menperatzen dituzten langileak behar direla. Eta badakigu beraz lanean ari diren adin tarte hortan guti direla euskaldunak, eta beraz euskaldundu behar dira. Eta horrendako beraz formakuntza plantan eman behar da horiendako. Beraz, 2007-tik Euskarazko formakuntza profesional sustangatzeko dispositibo ezberdinak obratu dira lujaldean, eta hori kolektibitate ezberdinek elgarrekin partaidetzan. EP, orai Euskal Elkargoa, herriak, departamendua, eskualdea, estatua, baina ez dira eragile pribatuak ere ahantzi behar, hortan lana egiten baitute ere bai. Formakuntza horiek xede profesionalarekin eramaten dira, beraz helburua baita agenteak bere lanaren egiteko behar duen hizkuntza eskumena lortzea, eta hori ze lanbidetan, publikoarekin harremanetan diren lanbidetan. Hortan oso garrantzitsua da, biztan dena, hezkuntzan eginen politikaren ondorioz eskoletako beraz irakasleak, biztan dena, irakasleek ere beraz behar baitugu jende gehiago haurekin beraz euskaraz aritzeko ikaskeletan, baita ere laguntzaileak, hor baitira ere lehen mailan, haiek ere euskalduntzeko, gero kolektibitateekin beraz ajerako jendea, haurzaintegietako langileak, herriko idazkariak, eta abar. Horiek dira beraz ziblatzen diren lanbideak. Langileria euskaldunaren beharren emendatzea dela eta, jaranik lanean ari direnekin beraz osagarritasunean, saiatu gira azken urteetan ere langabetuen euskarazko formakuntzaren esparruaren garatzea. Oso estrategikoa baita hori ere. Zenta enplegatze prozesua baino lehen, euskara euskumena duten jendearen izaiteko. Hori baziren behar handiak, hasi ginelarik hortan 2015an, adibidez haurzaintegietako beraz langileak segatzen zituzten. Eta beraz behar ziren, erabakizten, beraz lehenago formatzea, beraz merkatu munduan sartu baino lehen, lan munduan sartu baino lehen, beraz hori. Lurralde eragile ekonomikoek euskarazko eskumena geroz eta gehiago gale egiten dute, eta horrek pertsonen enplegarritasuna emendatzen du. Hori hartzen gira, justuki langabetuak formatzen direlarik, gero gehiengoak lana aurkitzen baitu erreski ondotik. Beraz, hortan, EPEK formakuntzen dirustatzean parte hartzen du, kolektibitate edota egitura enplegatzailekin batean, eta langile pribatua iragokienez, Frantzian existitzen dira formakuntzarako diru moltsak, eta horiek aktibatzen dira aldi oroz formakuntzaren pagatzeko ere bai. EPEK eramaten dituen beste politiketan bezala, arlo horretan ere eskubide arrunteko finantzamenduak ahal oroz aktibatuak dira, eta adibide konkretu baten emaiteko, langabetuak aipatzen baitziren, hemen Frantzian eskualdeak badu eskumena, eta erantzukizuna ere bai, langabetuen intserzio profesionalean parte hartzeko, eta ondorioz badu 6 urte orai, 16 langabetuen formakuntzaren kostua pagatzen duela, hemen beraz iparraldean. Hori zen, arlo profesionalean egiten den lanaz. Eta orai bi hitz, beraz, norbanako helduen euskaluntze ere muaz. Orain arte, EPEren parte hartzea, ramerda, Eusko Jaurlaritzarekin duen hitzarmen kuadroaren baitan egin dela. Hain zuzen ere, EP eta Euskal Jaurlaritzaren lankidetzarako funts amankomunaren bidez, helduen euskaluntzeko eragileen jarduera diruz laguntzen da.
Iparraldeko AEK erakundea, bere 1200 ikasleekin, beraz, eremu hortako eragile nagusia da, eta hortan, beraz, identifikatua da horrela. Eta, beraz, datu importanta bat, hala ere, justuki beharrak handiak baitira helduen euskalduntzean, azken urte hauetan, AEK-ari eman zaion diru laguntza berkalibratua da, askoz, 2015 eta 2019 bitartean diru laguntza ehuneko 46 emendatu baitzen. 280.000 eurotik 520.000 pasatuz, beraz, 2019. Beraz, horren bidez lagundu zen orain arte gehien bat. Baina, beraz, 2018-2022ko proiektu estrategikoan, hor bai, agertu da erronka gisa helduen euskalduntzea, eta beraz helduen euskalduntzearen sustatzea, formakuntza eskaintza eskuragarria egituratuz, eta norbanako helduen euskalduntzea sustatuz. Beraz, hortako, konkretuki, EEPek erabaki du bere kideekin, eta beste eragileekin ere bai, hortan ari diren eragileekin partaidetzan, politika publikoen esparruen zehazteko lan baten eramatea, eta hori maila guztietan eta guztientzako eskuragarri izanen den kalitatezko formakuntza eskaintza osoa egituratzeko. Beraz, badugu hor, hemen iparraldean egiten den bezala, xantier handi bat abiatzekoa duguna, eta gauza hainitz beharko ditugu ikusi, beraz izan lurraldearen estaldura, ikasgeletako irakaskuntza eta urgunekoaren eskaintza osoa, tarifak, lokalak, formatzaileen prestakuntza, ikasleen jarraipena, ikasmateriala, eragilean diruz laguntzeko modalitateak, eta abar, eta abar. Beraz, badugu lan egiteko, baina beharrezkoa dena, alor important honen egituratzeko. Ederki argitxu, orduan zuen kasuan bereziki iparraldean eremu profesionalean eragiten ari zarete, alde batetik, eta bestetik baita herritar individual edo banakako hoiekin ere ez, helduen euskalduntzean bidea nola garatzen, eta ulertu dudanez egituratzeko, ez, helduen euskalduntzearen sistema egituratzeko erronkari helduta zaudete, ezta? Ondo, orduan iparraldeko ikuspegitik joango gara Euskal Autonomia Erkidegoko ikuspegira, abe berariaz lehen aipatu duzu 1983an egituratu zela, modu ofizialean, eta hizkuntza politika sailburuordetzaren baitan kokatzen da bere egitekoa. Hizkuntza politikak badu plan orokor bat, esango genuke, euskara sustatzeko euskara plana bera, eta hor kokatuko litzake helduen euskalduntzeari lotuta jarri zaizkion erronkak, eta pixka bat jokinia zein erronkatan kokatzen den helduen euskalduntzea kontatzen badiguzu. Bai. Bueno, esan behar dagoena da, 2009an onartu zela euskara sustatzeko ekintza plana. Hor ukitzen dira euskaren erabilerako esparru guztiak, gehianak, hor ikutzen dira. Horien artean dago helduen euskalduntzea. Eta horren baitan, dokumentu horretan, dokumentu plan hori, ekintza plan hori, berritu beharra dago berriro datorren urtean, okerrezpanago. Eta hor, zenbait ekintza eta helburu finkatu ziren. Orduan, horietan, sarreran, helduen euskalduntzearen atalaren sarreran, aipatzen dira bi nagusiki. Eta bata da, euskaltegiekiko harremana indartzea. Eta hor esan behar daukagu, puntu horretan euskaltegiekin harreman oso fluidoak direla, harremana ona da. Esan behar daukagu baitere zenbait kontutan ados gaudela eta beste batzutan ez, noski. Eztabaidak horretarako dira zuzen ere. Eta elkarlana ona da. Badago oraindik gauza batzutan adostasunak lortu dira, beste batzutan ez. Baina zenbait kontutan gauzak aurrerapenak egin dira ez. Eta horretan esan behar harremana oso ona dela. Ez dagoela horretan, inolako esan genuke gabezirik ez. Esan bezala, gauza batzuetan adostasuna dago, eta beste batzuetan ez. Orduan, hori bere bidea egiten gabiltza horretan, hori ez da dekretoz egiten, hori etengabean landu behar den kontu bada, euskaltegiko harremana, eta gure asmo ere da horretan jarraitzez. Hori da, esepek esaten duen puntu bat, eta bigarna da,
ja lotuta zuzenago helduen ikasi irakaskuntzarekin, da ebaluazioarekin, eta da planteatzen duena da Europako marko bateratuarekin bat egitearena, eta horren eukitzapen egitez. Eta bide horretan, helduen euskalduntzaren oinarrizko kurrikuluma onartu zen, orain justu 5 urte. Orduan, horren baitan gero ekintza zehatzak planteatzen dira, ESEPen, eta batzuk aipatuko ditut, ze batzuk garatuak izan dira neurri batean edo bestean ez, baina bintzat aipatuko ditut eta ze bide egin dugun horretan ez. Batetik dago, planteatzen den lehenengoa da, orain arteko lortu diren emaitzen azterketa egitearena. Euskaltegitan eta ben lortu diren emaitzen azterketa egitearena. Horren ingurun, esan berra dago, orain 2 urte euskaltegi planteatu ditzaizkiela euskalduntzearako 10 dozena bat adirazle sistema simplea eta soila egin da, oso simplea, ze hor datu asko atera litezke, baina gero guztieketak ez dira inerresak eta interpretazio gaindik zailagoak. Toron egin duen adirazle sistema simple bat soila bideratu eta hor euskaltegi guztiek horien inguruko datua dituzte. Euskaltegien beraren bilakaera ikusteko eta baita ere euskaltegi berak bestekiko nola dagoen da non dagoen kokatzeko ere ez. Eta bere neurriak hartzeko eta bere erabakiak hartzeko. Ez orduan hori abian jarri gendu orain dela 2 urte. Bestetik urte bukaerarako izango dugu azterketa bat burutzen gabiltza urte honetako hasieratik. Azterketa bat burutzen gabiltza azken 10 urteetako emaitzen azterketa egiteko, hori izango dugu prest abenduan eta hori ere partekatuko dugu noski euskaltegiekin eta hori da planteatzen dana lehen puntu horretan ez. Bestea da, helduen, beste ekintza bat, helduen euskalduntzearen mapa osatu eta baliabideak egokitu eta razionalizatzea ez. Honetan esan beharra dago lan hau luzea dela eta bereziki etxe barruko lan bat egin dela administrazioaren barruan. Helduen euskalduntzean, administrazioaren barruan sektore asko daude, sektore oso ezberdinak ez, hor dago osasun esparrua, hor dago babesa edo ertzaintzaren esparrua, hor dago justiziaren esparrua, hor dago administrazio orokorraren esparrua, udalen esparrua, foru aldundien orduan esparrua ezberdina daude, eta hor nolabaiteko euskalduntzearen atomizazio bat ematen ari zen, eta horren ingurun barne lanak egin dira guzti hori nolabait esateko kudeak eta zentralizatzeko. Orduan, abek ditu zenbait hitzarmen sektore guztiekin da aberen bidez bideratzen dira horko euskalduntze sektore guztietako euskalduntze beharrak ez. Ez dena, baino gehienak, baina esan bezala prozesu bada, arian betetzen ari dena, eta horrek bere bide ingo du ez. Eta gero, baita ere, lehen emaitzena esan dugun bezala, beste bigarrengo enkargu badugu, hau ere legebiltzarrak ere aginduta, eta da, urte bukaerarako izango dugu euskaltegien mapa edo euskaltegien edaduraren erradiografia bat. Hori egin izango dugu, eta hori esan bezala urte bukaerarako. Beste puntu bat, beste ekintza planteatzen dena da, ESEPen da finantziazio sistema egonkor bat albideratzea edo bide hori jorratzez. Horren ingurun esan beharra dagona da, azken 4 urteotan finantziazioak igoera izan dula. Igoera nabarmena beste aurreko urtekin alderatzen badugu, aurreko urteetan ezin izan zen finantziazioan igoerarik gauzatu, eta azken 4 urteotan 120ko igoera metatua egin dugula euskaltegin finantziazioan, euskaltegi pribatuen finantziazioan. Orduan, hori ez da nahikoa, badakigu ez da nahikoa, zen eta euskaltegi sektore publikoko irakasle eta euskaltegitako sektore publikoko irakasleen lan baldintzak eta euskaltegi pribatutako baldintzak ez daukate zer ikusirik, alde handia dago, hor urratsak eman ditugu, oraindik urrats gehiago egin behar da, egin dugun igoera ez da nahiko esan bezala, baina orain arte egin dugun bidea hori izan da ez. Gero bestetik, beste ekintza planteatzen zena zen, nolabiteko aitortza eta indarra ematea euskarara hurbildu, euskara ezagutu ez, eta euskara hurbildu, eta euskaran komunikagaitasun mailaren bat, behin mailaren bat lortzen dutenei aitortza egiteaz. Horiek baitira, gerora begira, euskarara hurbilduko diren eta euskara erabiliko dutenak. Orduan, honetan, A1 eta A2aren egiaztatze bideak landu dira, gauzatu dira, eta baita ere diru laguntza politika horientzako ere matrikularen doakotasunerako bidean abian jarri da. Gero, lehen aipatu dugun kontua, hain zuzen ere da Europako marko bateratuaren egokitzapena eta horren baitan helduen euskalduntzaren oinarrizko kurrikulua garatzearena.
hori euskaltegien partaidetza zabalarekin gauzatu zen 2015ean, horren garapenean euskaltegiek garatu dute bere euskaltegiaren proiektua, kurrikulu proiektua, horiek danak ere onartuak daude, 100 euskaltegi garatu dituzte eta onartuak daude, eta horren garapenen euskaltegi bakoitza dabil berea garatzen ez. Horren baitan, esan behar baita ere, beste ekintza bat planteatzen dana da, baita ere eurekarekin jarraituz, da euskara gaitasunak egiaztatzeko sistema berrikusi egin behar dela planteatzen zen, eta honetan esan beharra dagoena, baita horretan egin dela antolaketan, lehen esan dugun bezala euskalduntze prozesuan atomizazioa bateratu, hemen egiaztatze prozesuan ere urratsak ematen gabiltza, egiaztatze prozesu guztiek ere dauden atomizaziotik bateratze prozesu batera emateko. Ez da, kasu honetan, adibide hola gertuena izango litzake egarena. Ega ez da ja gaur egun egiaztatzen autonomia erkidegoan, horren parekoa den Europako marko bateratuaren C bat eta EOKaren C bat egiaztatzen da, biak baliokoidek dira, eta guzti horretan antolaketan ere ekarri du kudeaketan ere kudeaketa bera soiltzea, ez nola bit esateko. Gero horrekin batera baita ere egiaztatze sistema berritzea planteatzen da, eta honen baitan agindu berri bat onartu dugu aurten, irailean abian jarri dena, indarren jarri dena, irailaren amaieran, eta hor agindu berri horretan ezartzen dira zer eduen baitan da nola egiaztatu eta ebaluatuko diren ebaluazioa eta egiaztatze egintza maila egiten nola ingo den. Eta gero azkenik aipatu nahiko nuke, baita ere lehen zeharka aipatu duena da, etorkinak euskara hurbiltzeko programak indartzea planteatzen zen esepen. Horretan esan beharra daukaguna da, urtez urte, gero eta inkorporazio gehiago daudela, etorkin gehiago inkorporatzen dira, bai euskaltegitara ohiko ikastarotara, gaur egun esan dezakegu, gutxi gora bera euskaltegietako ikasleen 8% inguru etorkinak direla, hori da gutxi gora bera gizartean, hemen autonomia erkidegoan pixka gehiago izango da dagoen etorkinen kopurua 8% da, eta 8% hori, eta horietatik badira gutxi gora bera 20-30 euskara hurbiltzeko ikastaro laburrak egiten dituztenak, gerora begira euskaltegiratzeko, nahi duenak euskaltegiratzeko eta ohiko ikastarotan sartzeko. Orduan, programa horrekin jarraitzen dugu eta gure asmo ere da aurrera begira honekin jarraitzea. Hemen nahi dugu, programa honetan nahi dugu implikatu beste sail bat, etorkinen immigrazioaren zuzendaritza edo berez familia politika eta immigrazioko zuzendaritza bereik ere parte har dezaten prozesu honetan eta begionez ikusi dute eta baita ere implikatuko dira programa honetan. Eta horiek dira puntu nagusiak SPN aipatzen direnak, eta esan bezala, zenbait kontutan aurrera pausoka handiago izan dira, betetzen maila handiago izan da, beste batzuetan apalagoa, baina horiek dira SPN baitan garatu ditugun ekintzak. Ondo, esango genuke Euskal Autonomia Erkidegoan hain zuzen, SPek esandako edo emandako jarritako proposamena garatzea egokitu zaiola ez, beri, eta maila batean ordenamenduan, lehenago egindako lanaren sendotasunean, ekonomikoki sendotzean edo oreka bat mantentzean egindala ahalegina ez, orokorra. Ederki. Eta Nafarroan berriz, dagoeneko oso berri on bezala hartu genuen, orain dela urte gutxi, euskararen lehen plan estrategikoa aurkeztu zen iguten, pozarren hartu genuen, orain arte etzegoelako eremu horretan planik, zuek egintzen duten lehen plan estrategikoa eta orain gutxi egokitu zaizue exekuzio maila zein den aztertzea eta ikustea zein neurritan jaso diren lorpenak eta aurrera begirako erronkak zein diren. Orduan, Mikel, pixka bat kontatuko diguzu exekuzio maila horretan, ze ondoriotara iritsi zareten, ze fruitu lortu duzuen, batez ere helduen euskalduntzeari lotuta. Horre, lehen esan dudan moduan, kontuan hartu behar da, 2016an plan estrategikoa onartu zuela Nafarroko gobernuak. Esan dudan moduan, helduen euskalduntzeari hor garrantzia ematen zaio, bigarren ardatzean hiztun berriak irabazteko neurriak edo helburuak finkatuta daudelako eta helduen euskalduntzearen arloan
bereziki neurri zehatzak aipatzen dira, eta hor nagusiki bi neurri aipatzen ziren. Ez alde batetik, Nafarroa osoan euskara ikasteko aukera bermatzea, eta bigarrena baliabide aldetikan urratsak ere ematea. Hor, gero, esekuzioa aztertu dugunean, 2000 urte honen hasieran edo aurkeztu genuen pixkat betetze maila edo zein zen, eta hor, esate baterako bai ikusi genuen, hainbat zailtasun ditugula Nafarroan neurri horiek bermatze aldera. Alde batetik, hiztun berriak irabazteko prozesuan oraindik ez dugu datu nahikorik 2020an amaitu delako eta 2021an egingo da inkesta soziolinguistikoa eta guk espero dugu hor ikusiko dela kuantifikatu ote daitekeen irabazi horiek norainokoak izan diren. Baina topatu dugun lehenengo zailtasuna izan da, hain zuzen ere, Nafarroa geografikoki oso lurralde desorekatua da. 272 udalerri daude Nafarroan, baina biztanleen banaketa oso konzentratua dago hirigunetan. Eta herrietara iristeko zailtasunak egon badaudela. Eta hor ikusi dugu, hain zuzen ere, urratsak eman badira ere, ezin izan dugula momentu honetan ehunean bermatu herrietako herritarrei ahalik eta hurbilen eskaintza eramatea. Hala ere, bai landu izan dugu zen mapa dagoen Nafarroan, nola banatuta dauden euskaltegiak, orduan hirigunetan bai ikusi dugu, hirigunetan nahiko bermatua dagoela eskaintza bai sare publikoan eta bai sare pribatuan edo gizarte ekimeneko sarean, baina aldiz herrietako eskaintza utzi egin dugu edo utzi eginda edo utzita zegoen gizarte ekimeneko euskaltegien eskuetan. Eta oraindik ez dugu modu egokian planteatu sistema horren finanziazioa, beharko luken gain finanziazioa zaila delako, noski, herritarrengana hori hurbiltzea. Orduan hor badugu, izan dugu zailtasun bat. Bigarren zailtasuna izan da finanziazioaren aldetikan urratsak eman baditugu ere, oso mantso ematen ari garela, 5 urte segun nondikan begiratzen den epe motza da edo epe luzea izan daiteke, Jokinen azalpenean ikusten da 83tik hor bai Euskadin hizkuntza politika eta helduen euskalduntzari begira hizkuntza politika garatu bat egin dela, Nafarroan oraindik hori abiatze prozesuan dagoen kontua da. Gero esekuzio horretan ere ohartu gara eragin handia daukala Nafarroan egondu den desadostasun politikoa. Euskara agenda politikoan dago, baina ez denok sustatzeko agenda politikan, baizik eta eztabaida eta liskarrean erdian kokatu egin den kontua da. Hor alegin berezia egin dugu, hain zuzen ere, liskar edo fokotik kentzeko hizkuntza politikaren garapena, gauza batzuetan lortu da. Helduen euskalduntzea ez dago bereziki liskar politiko horren dinamikan sartua, baina noski bere ondorioak baditu. Adibidez, helburuetako bat da gure plan estrategikoan nolabait euskara ikasleak hiztun aktibo bilakatzeko dinamikak sortzea. Eta
horretan arrakasta izateko ezinbestekoa da gainerako ardatzen garapena. Hau da, euskara erabiltzeko aukerak ez badituzu handitzen, zaila da euskaltegitik kanpo euskara erabiltzea, edo gune oso zehatz batzuetatik kanpo erabiltzea. Kulturan, administrazioan, zerbitzu publikoetan ez baduzu erabiltzeko aukera handitzen, konplikatu egiten da, gero aktibotasun hori arrakastatsua sortatzea. Eta hor izan dugu zailtasun berezia. Eta gero detektatu dugun beste esekuzio horretan detektatu dugun beste zailtasun bat izan da nolabait sare publikoa eta sare pribatuaren arteko koordinazio eza, gobernuak ez duelako agian eraman behar zuen lidergoa eraman. Nafarroko gobernuan gainera helduen euskalduntzea sistema publikoan bi departamentu ezberdinetan kokatua dago, horrek ere zaildu egiten du haren garapena. Eta azkeneko zailtasuna, hain zuzen ere, esparru juridiko egoki bat edukitzea izan da. Esan dudan moduan, bi departamentu ezberdinetan kokatuta dago, helduen euskalduntzea hizkuntza eskolen bidez edo euskaltegi publikoen bidez hezkuntza departamentuan kokatua dago, aldiz administrazioko langileen formakuntza herritarrekiko harremanetako departamentuan kokatua dago. Horrek ekartzen dituen koordinazio zailtasunekin. Eta gero, sare pribatuaren finanziazioa eta harremana gure departamentuan ere kokatua dago, baina aldiz kurrikulunari buruz eta edapenari buruz oso uztartu egon beharko luke sare publikoarekin. Eta bestetik, laguntza politikak kudeatzeko aplikatu behar diegun esparru juridikoa Nafarroako diru laguntzen legea da, eta horrek zailtasunak baditu berez, helduen euskalduntzea askoz hurbilago dago hezkuntza arautuaren funtzionamendutik laguntzen politika arrunt batetik baino, ez? Orduan, hortikan atera dugun pixkat erronken zerrenda, hain zuzen ere da, eta horiek jaso nahi ditugu bigarren plan estrategikoan, orain hasi gara bigarren plan estrategikoaren diseinua eta prozesua lantzen, urte honen amaierarako behar genuen, baina pandemia egoeragatik arazoak izan ditugu, eta orduan espero dugu apirilerako burutua izatea prozesu osoa, parte hartze prozesua eta hori guztia, ez? Eta gutxienez nik hor 3 helburu edo azpimarratu nahi ditut, partekatuko ditugu eragileekin parte hartze prozesuen bidez. Lehenengoa litzateke ongi definitzea zein diren gobernuaren egin beharrak lidergo hori gauzatu ahal izateko, zer nolako egokitzapenak egin beharko liratekeen haien egituran eta haien eginkizunetan, ongi identifikatzea. Zaila da, askotan departamentuen arteko koordinazioa komplikatu izaten delako, ez? Bigarrena da, administrazioen eta euskaltegien arteko koordinazioa ere normalizatzea, sistematizatzea, hobeto esan da. Eta gero, 3. baliabideak ongi identifikatua ditugunez, epeak finkatzeko nik uste dut nahiko elementuak baditugula. Orain arte egiten ari gara, baina ez EPK-ko planifikazio baten arabera. Eta hor, oinarrizkoa ikusten dugu, baina hor ere landu behar den kontua da, oraindik ez dugu behar den moduan landu, marko juridiko egoki bat definitzea. Eta horretan ere ezinbestekoa da ezberdinen arteko adostasuna, eta nik esango nuke momentu honetan testuinguru politikoa egokia badela urrats horiek eman ahal izateko. Gero abiadurak eta ikusiko dira.
Mikel, eskerrik asko ikusten da argi, helduen euskalduntzen ere ze garrantzizkoa den, testu inguru politikoa, baita ere testu inguru soziolinguistikoari erreparatuta politika ezberdinak egitea, instituzio publikoen eta eremu pribatuen arteko lankidetza, euskaltegiak eta instituzioa beraiek, baita noranzko bidea begiratu nahi den, zein adinetara jo nahi den, etorkinei begiratu nahi zaien, eremu profesionaleai begiratu nahi zaion, maila pertsonalari lotuagoko helduen euskalduntze bidea egin nahi den, baita ere irakaskuntza prozesuari buruz alderdi metodologikoak, Europako markoak zer dioskun, eta horren arabera euskarara nola eraman genezaken hori, baita ere ziurtagiriak, gai asko jorratu dituzue, zuek hirurak, bakoitzak bere errealitatetik, gaur-gaurkoz aipatu ditugun plan horien zehaztapenak aipatu dizkiatzue, eta zehaztapen horiek ziurrenez gure izurri famatu honen aurretik pentsatu eta irudikatutakoak izan ziren. 2020an etorri zaigun gaixotasunak ziur nago helduen euskalduntzan ere eragina izan duela, baita zuen erabakietan, edo zuek orain aipatu dituzuen oztopo eta aurrera begirako erronketan. Pixka bat nahiko nuke zuek kontatzea nola bizi izan den helduen euskalduntzetik hori guztia, zein erradiografia egiten duzuen lehendik pentsatuta zeneukaten horretatik, eta orain etorri den horretan non kokatzen zeraten lurralde bakoitzeko ordezkariak, bereziki helduen euskalduntzearen bide horri begira. Igual jokin zu hasiko bazina. Bai. Bueno, esan berra dago, ez ustean harrapatu zigula martxoan gaitz honek. Egia da euskaltegiek oso ondo erantzun dutela, eta gaina ez usteko izan zen, eta une hartatik aurrera, martxotik aurrera ja euskaltegietako ikaslek etxera joan zirenean, sistema telematiko guztiek abian jarri ziren, bakoitzak zituen baliabideen arabera, egia da, gabezi handiak zaudela, ez? Ez baita bakarrik, nolabait esateko, azpiegitura teknologikoaren beharra, baita ere da, ikaslea nola dago noituta tresna horiekin, ez? Eta orduan, kontutan hartu behar dugu, ikasleen bataz besteko adina 40 bat urte dela. Orduan, 40 bat urteko adina bataz besteko da, pentsatu beharroko gu. 60tik gora ere baditugula, 50tik gora ditugula, baina 30tik bere ere bai, baina adinean ere 50tik gorako jende asko dagoela ez. Orduan, hor euskaltegiek oso ondo kokatu ziren, denetan, guri dagokigunez behintzat, guztioi malgutasun eman ditzaien, euskaltegi guztiek aplikaz ezaten egoki egitzi zaizkien sistema, kasu honetan tresnak, komunikazio tresnak, eta bide irik izan da euskaltegik ondo erantzun zuten ez. Badakigu horrek estres handia sortu zuela, nora ezaren aurrean ginelako, ez? Hor batetik zegoen, batetik ze protokolo jarritu behar ziren ikastetxe, euskaltegietan bertan, funtzionatzeko, kasu zenbait kasutan ikaslek ere joaten ziren, zenbait tutoretzak egitera edo aholku esketa bar, eta gero bestetik baita ere, irakaslek ere, zituzten materialak eskuz manejatzen zituzten horiek, ja eskuz ez zuten balio, ja tresna batzuren bidez eskaini behar ziren, ez. Tegia da, zenbait kasutan, gertatu izan zela, zenbait material buz horietan utzita, era oso primarioan manejatu zirela euskaltegiak, ze kasu honetan baziren zenbait heldu teknologiekin ez ziren moldatzen, beste batzuk baita ere telefono bidez, beste batzuk ja, gaztek plataformen bidez da, ze eskoletan ikasi zuten da ohituta zauden sistemeekin, eta horrek ekarri zuen euskaltegitan irakaslek ere horretara jartzea eta egokitzea, eta prozesu bat eman da, prozesu nahiko gogorra, martxotik ekaina arteko tarte hor tarteaz. Ekainera etorrita, kezka handinak ziren, ikastaroak amaitu ziren, eta kezka handiena zen, hain zuzen ere, urrungo ikasturtere begira, hain gauden ikasturtere begira, ze gertatuko zen ez. Eta euskaltegikin hitz egin da, eta guk hipotesi bezala ikusten genuen, jetxira handi etorriko zala ez. Ikasle jetxira nabarmena, galera handia. Batetik, euskaltegitako gela txikiak dira, ez dira, eskoletako gelak bezala, gela txikiak dira, gu legez ezarrita dauzkagun ratio dira, ikasleko metro terdi karratu, eta orduan, 16 metro karratuko gelatxo batean, etxe bateko
etxebizitza bateko egongela bat izan liteken kasuren batean, hor 10-12 ikasle egoten dira normalean. Orain indarrean jarriko ziren neurrikin zer gertatzen da, 10-12 diren ikasleiek 8 ekarri behar direla, edo 7, edo 6, ez dakigu ez, orduan tamainaren arabera. Orduan horrek ekartzen zuen alde batetik euskaltegitan ikasle gutxiago sartuko zirela, gero bestetik ikaslea ere beldurtu egiten da horrelako lekutara joatea kutsatzeko arrisku horrekin, eta orduan bi aldagaiek jarrita gure estimazioak ziren denonak, egin beharko dugu lan bezala, 120ko galera izango dela ikasletan. Ez izan barajatzen gendun, zenbakien olabit esateko konbentzio bada, baina hipotesi horrekin hasi ginen lanean. Orduan, hori ikusita, antzeman gendun udan, espero genuen galera hori etzala gertatu. Udan, ja alarma egoera maietzen bukatu zen, euskaltegitera joan zitekeen, musukok bertziren, neurrik hartu bertziren, neurri guztietan euskaltegik egokitu inbertzituzten, udan ikastaroak emazetzen zituztenak, handienak hiriburutan egokitu inbertziren, bere gela jarri bertzituzten, indikazioak, rotuloak, bere hori dana prestatu inbertzen, baina udan etzan izan espero genuen galera hori. Eta horrek nolabiteko itxaropena eman zigun ikasturte berriari begira, urrian hasten dira, iraile urrian hasten dira ikastaro berriak, ikasturte berriko ikastaro berriak. Orduan, horren baitan, aurten esan dezakegu ikasle kopuruan ez dela 120ko jetxirarik egon, 110aren bueltakoa da. Eta, jardueran bertan, irakasleen jarduera bera mantendu inda, taldetan, geletan ikasle gutxiago sartzen dira, baina irakasleen jarduera mantendu eginda ikasle gutxiago euskalduntzeko. Eta gero eman da, bigarrengo ondorio bat, eta da, hain zuzen ere, autoikaskuntza sistema asko igo dela. Autoikaskuntzako ikasleak urtez urte gorun zikoaztin, autoikaskuntza tutorizatuan ikasleak etxen ikasten du, astero mintza saioak dauzka, ordu beteko mintza saioak dauzka talde txikitan, eta gero baita ere, 15ean behin, normalean, tutoretza saio badauka irakaslearekin, bere ikasprozesua gidatzeko. Orduan, sistema hori zegoen, urtez urte gorun zikoan ikasle kopurutan, baina aurtengo urtean izugarrizko gorakada izan du. Aurreko urteakin aldertuta, 1500 bat ikasle gehiago daude autoikaskuntza sisteman ikasten. Beraz, ikasle kopurua jetxi egin da 110, baina jetxitako kopuru horretan autoikaskuntza, nolabait esateko, izugarrizko igoera izan du. Eta gero euskaltegitan daude talde txikiak, horrek ere bere eragina izan du euskaltegin finantziazioan ere, nolabait esateko, ez da berdin gela batean sartzea 7 lagun edo sartzea 11 lagun, guk abek finantziatzen dugu gutxi gora 160, 165, gehienez 130, baina beste 130, matrikula bidez jasotzen du euskaltegik, eta orduan horretan galera izan du ikasle gutxiego dauzkalako euskaltegiak, hori suertatu da, eta horrek ere egon ezina, eta euskaltegik animatu eta aurrera egin dute, taldeak osatu dituzte, zenbait euskaltegi baitere bilatu dituzte beste leku batzutan gelak, erizari eskatuta, beste zenbait jabekide eskatuta gelak habilitatu dituzte, eta taldeak martxan daude, eta horretan esan liteke itxaropen zu gaudela. Hau dela momentu jakin bateko zera bat, egoera bat, eta honek bere onera egingo dula. Eta hori esan nahi nuke, gero bestalde badago galera bat importante izan dena, eta da justu gelarekin zerikusi ez daukana ikasgelarekin, baina bai beste erabileraren ikuspegitik. Eta hain zuzen da, gune erdaldunenetan, erabilera gune bakarrenetarikoa da euskaltegia, gaur egun. Jende asko, ikasle asko, joaten dira euskaltegia ikastera, eta baita ere erabiltzera, erabilera gune bada, gune erdaldunetan. Hori galdu eginda, etxetik ikasten den neurritik, edo geletako jarduera eginda gero, bakoitza bere etxera joan behar duen horretan, hori galdu egiten da, eta gero baita ere euskaltegi askok eta askok gelatik kanpo zenbait jarduerak burutzen dituzte, hitzaldik, mintegik, aisialdiko ekitaldik egiten dituzte, berbalagun programak, mintzalagun programak garatzen dituzte, horiek guztiek dira euskara erabiltzeko, ez da orduan guztiek eten egin dira. Eten egin ziren aurreko ikasturtearen, martxotik aurrean,
Aurten ere ez dira horrelako martxan jarri, eta hor galera handia dago. Bereziki, esan bezala, euskara erabiltzeko aukera gutxi dagon gune soziolinguistikoetan ez. Hori aipatu nahiko nuke. Gero bestalde ere, otxu behar izan dira, danok, batzu gehiago, beste gutxigo, baina nora ezean bizitzen eta lanean jarduten ez. Euskaltegi batek ez dakit noiz aterako zaion gela batean kutsatuta ikasle batu irakasle positibo. Ateratzen da, positibo bat, eta horrek ja makinari osoa martxan jartzen du. Hor daude atzetik galdezka ibiltzen direnak, elkarrizketak egiten dituztenak, horren baitan erabakek hartzen dira, gela hori agian etxera joaten da, ja hasi beharra dauka ikasgela oso hori 10 egunetan etxetik ikasten, gero berriro bueltatzeko, beste zenbait kasutan persona bakarrik ateratzen da gela jarraitu egiten du, euskaltegin bertan irakasleek lehen funtzionatzen zuten modua edo orain funtzionatu behar ez daukat zerikusirik, materialak prestatzerakoan ez daukat zerikusirik, materialak ezin dira eskuz esku ibili, hor aldaketa handik etorri dira, kolpean erantzun behar izan zaie kontu guztioi, eta egi esan da, erantzuna oso nahi izan da. Estres puntu handiak daude, hori egia da, baina erantzuna oso nahi izan da, eta neurri horretan, gure itxaropena da, gerora begira kolpeo pasako dela, beharko du urte bete edo 2 urte, baina pasatzen danean, nik uste bere onera etorriko dela guzti hau, eta hemen galera gutxi izango dela tarteko galera gure ustetan. Eskerrik asko, Jokin. Nafarroan nola ikusten duzue izurri honen ondorioa, helduen euskalduntzei lotuta? Bueno, alde batetik bat egiten dut Jokinek egin duen azalpenarekin, nik uste dut oso argazki osatu eta egokia egin duela, ez? Eta Nafarroaren egoerara eramanda pixkatia kasuistika edo, ez? Bai, adierazi beharreko kontua da, martxoko konfinamendua ustekabean harrapatu gintuela guztiok, eta horrek bere ondorioak izan zituela. Baina azpimarratu behar da, euskaltegi guztiek eukizutela gaitasun eta ausardia nahikoa etena ez gertatzeko. Berehala eman zuten jauzia online sistemaren bidez, edo telefono bidez, edo bakoitzak eskura zituen baliabideen bidez klaseak jarraitzeko helburuari. Egia da ere nolabait sare publikoan agian errezagoa dela baliabide aldetikan errezago eskuratu daitezkelako, eta igual ikasgelen tipologia eta ezaugarriak agian ez dira hain bereziak euskaltegi pribatuen egoerarekin alderatuta. Baina gutxienez alderdi horretatik nik uste dut guztien alegina eskertzekoa dela, profesionalek hor izugarrizko esfortzua egin zuten, ikasleek ere, ez ezaguna zen egoera baten aurrean, beldur horiek ere nola, eta ez ezagutza horrek noraino errazten alzuen kutsatze arriskua. Gero guri tokatu zitzaigun, gehien bat gizarte ekimeneko euskaltegien arloan bermatzea finanziazio aldetikan gutxienez ez zela kalterik gertatuko. Nafarroan laguntza kudeatzen da, kalkulatu egiten da ikasle orduka, ez taldeka, ordun horrek badu eragina ikasle gutxiago edo asistentzia kopuruan murrizketak gertatu ezkero ondorioak izan ditzake. Orduan hartu genuen lehenengo erabakia izan zen, ez genituela kontuan hartuko asistentzia portzentaiak laguntza ekonomikoa bermatzeko momentuan. Eta orduan orain arte ongi justifikatu dira gauza guztiak eta ordainketak egin dira, nik uste egin behar ziren moduan. Arazo bakarra suertatu zitzaien gehien bat barnetegien kasuan, hor bai aurrez aurreko formakuntza oinarrizkoa da, hor online bidez emateak ez du
gauza asko errezten, eta orduan ikastaro batzuk bertan bera utzi zituzten hori, osasuna bermatzeagatik, eta orduan hor bai gertatu den galera bat ez delako antolatu, baina profesionalak hor zeuden kontratatuak. Etorkizunari begira bai dugun kezka da, hain zuzen ere, gurean kalkulua ez dugulako taldeka egiten, baizik eta ikasleko. Orduan, alde batetik, mugatu direnez geletako aforoak distantziak mantendu behar direlako, eta hor ere ez dut aipatu, guk bai lehenengo momentutik garbi izan dugu aurrez aurreko formakuntza lehenetsi behar dela, eta guk ere garbi izan dugu eta sektorearekin hitz egin da ikasturte berrian bermatu behar zela osasun publikoko arduradunek besterik esaten ez duten bitartean lehenetsi behar zela aurrez aurreko formakuntza. Kezka genuen, norainoko inpaktua izango duen norberak izena emateko momentuan erabaki hori hartzea ez delako erreza. Ez ditugu oraindik datuak oso fidagarriak, nolabait edo oso bukatuak, baina badirudi pitin bat jaitsi dela nagusiki murriztu direlako aforoak ikasgeletan. Gure euskaltegiaren, administrazioko langileak formatzen diren euskaltegiaren datuak dauzkagu eta hor kalkulatzen dugu 1,10, 1,15 gutxiagok parte hartuko dutela, hain zuzen ere, egoera horrengatik. Gero, dugun bigarren kontua da, oraindik denok dugun itxaropena da hau pasako dela, eta orduan agian ez dugu ongi pentsatu, hala ere, agian bi ikasturte egon gaitezkela egoera honetan, eta zenolako egokitzapen teknologikoak egin beharko liratekeen, formakuntzaren aldetikan ere, pedagogikoki egokitzapenen bat egin beharko litzateken, eta nik uste dut hor agian lanketa berezi bat egin beharko genukela. Eta gero, momentu honetan Nafarroan ez dugu neurtua, hain zuzen ere, guk hartu nahi ditugu neurriak gure laguntzetan inpaktua ez gertatzeko, nahiz eta egian ikasle gutxiago egon, baina oraindik ez dugu neurtua ikasleak ordaintzen duen matrikularen murrizketa horretan, duten diru sarreran gertatu daiteken murrizketa horren aurrean nola jokatu. Aurten diru laguntza berezi bat egin dugu, pandemiagatik euskaltegi horiek egin behar izan dituzten gastu eta inbertsioei aurre egin behar izan diotenez, laguntza deialdi bat ireki dugu haren inpaktua murrizteko. Eta heldu den urtean laguntza ildo horrekin jarraituko dugu. Baina kuantifikatu nahi dugu, zuk aipatu duzun moduan, ez diru sarreran eduki dezaketen murrizketa horren aurrean nola jokatu behar duen administrazioak. Alderdi horretatik gutxienez nik uste daukagun testu ingurua ez dela oso aurkakoa, gobernuak berak azaldu egin duelako lehen aipatu dudan planaren bidez, Nafarra Suspertu planaren bidez, helduen euskalduntzean gertatu daitezkeen egoerak eta inpaktuak erantzuteko prestutasuna. Eta orduan nik pentsatzen dut, baina oraindik pentsatzen duzuei berdin ere gertatu zaizuela, denok ikasten ari gara egunero eta atzo ikasi genuenak agian bihar ez digu balioko. Eta orduan horrek ere estresa sortzen du arduradunon artean erabakiak hartzeko momentuan eta sektorean, profesionalen artean eta ikasleen artean. Baina zoritxarrez ezin dugu epe luzerako eszenarioa aurreikusi, eta saiatzen ari gara, baina hor gure mugak dauzkagu. Ederki, orduan garbi ikusten da, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan ere, azkenean izurriteari erantzuteko bide egin zaiola, bai instituzioetatik, euskaltegien eremutik, ikasleak ere parte hartzen ari dira, naiz eta aukera izan ziteken atzera egiteko.
aurrera begira, naiz eta ikusmira txikia daukagun, iparraldean berriz etxealdean zaudete, momentu honetan ere, ia zuen ikuspegitik nola zertan eragin dizue. Entzuten nauzue? Bai, orain bai. Ongi, bai. Aurikularak eman ditut zuen hobeto entzuteko, horregatik. Bai, beraz, iparraldean ere izan da, beraz, aldaketa handia, eta hemengo euskaltegiek ere jakin dute egokitzen eta bide berriak hartzen eta ikaragarriko lana egin dute eta egiten ari dira ikaragarri. Zer lan zama ere handitu diete, hori segur da. Beraz, zer egan, azkenean, nik uste hor, iparraldean agertu dena izan dela eskaintza numerikoaren erronka. Hori ze handia den. Zeren jakin behar da, iparraldean eskaintza numeriko oso tipia dela, oso anekdotikoa dela hemen eskaintza. Gehien bat presentzialean egiten dira beraz hori klaseak, beraz martxoan denak etxera joan ginelarik, formakuntza gelditu ziren eta hor, beraz behar izan zuten eta gau eskolek jakin zuten, erantzuten beraz galdera hori eta bon, aste bat behar izan zituzten gauzak antolatzeko eta bai formakuntza profesionalean bai eta norbanakoenean eskaintza bat egin zieten ikaslei. Eta hori azpimarratzekoa da, egiazki, zelan egin duten eta nola jakin duten egokitzen. Oraiko egunean, beraz, konfinatuak gira bainan formakuntza, beraz, euskara formakuntza, beste formakuntza guziak bezala, ahalbidetuak dira, oraindik. Beraz, posible zaie, ikaslei, euskarara formatzera, euskaltegietara joanez. Orainik ere posible, naiz eta neurriak behar dituzten, beraz, errespetatu, distantziarena, gelaren airestatzearena, eta hori guzia. Beraz, horrek segitzen du, denak zaigira biztan dena gauzak nola bilakatuko diren, baina oraingoz bai posible zaie presentzialean aritzea. Baina, beraz, aipatzen baitzinoan eta zuek ere Mikel eta Jokinek aipatzen zituzten beraz ondorio ekonomikoak, ez dugu oraindik urruntasun hainitz, baina ikusten dugu hala ere ikasleriaren kopuruetan eta formakuntza zentroen sartze ekonomikoetan horrek eraginen duela. Eta hori argi da. Adibide konkretu baten emaiteko, AEKak jakinarazi du ez zuela korrika egiten ahalko aurten. Eta hori, untsa badakigu gure eragile nagusia den AEKaren dako ze sartze iturri importanta den, ze sos iturri importanta den. Horren jakiteak bakarrik, gero naiz eta formakuntza presentzialean ahalbidetua den, kolektibitate batzuek jakinarazi dute ere haien ikasleriaren babesteko helburuarekin gale egiten zaiela, beraz, etxean lan egin behar duten bezala, ez formakuntzetara joaitea. Beraz, hori ere berriki jakin dugu, eta beraz, honek ere ondorioak izanen ditu ikasleriaren kopuruan, bai eta beste taldean antolakuntzan ere. Beraz, ez dugu oraindik urjuntasunik aski, baina hurbiletik segituko dugun zerbait da, eta gauzek hola segitzen balin badute, bai, iparraldeko euskaltegiek ere bai, pairatuko dituzte asko ondorioak. Beraz, hori diote berriz, pandemia garaiak hori agerian eman du, egazki eskaintzak numerikoaren erronka, azkenean martxoan denak etxean ginelarik eta euskaltegiek ere bai, beraz, distantzian klaseak eman behar zituztelarik, krisia bati erantzun zitzaion, eta ongi erantzun zitzaion. Baina, etzen izan gogoetarik aitzinetik, beraz, krisia bati erantzun zitzaion, eta orain, honek argira eman du, behar dela, seguraski hori gogozkatu eta eskaintza hori hobetu eta formatzaileak hortan formatu. Eta hori ondoko urtetako erronka izanen dugu dudarik gabe. Ederki argitxu horretu dioztu galdera, gogozkatze horretatik, kulturatzerako denbora zaigu, oso gustora galdera eginetan, badakit gehiago daukazuela kontatzeko, nik ere galdetzeko ere bai, ez daukagu denbora asko,
baina bai, modu laburrean nahiko nituzke galdera labur bat. Etorkizunari begira jarrita, bakoitzak pare bat minutu ardezala. 2017ko uztailaren 3an, hiruko ituna sinatu zenuten Euskararen Erakunde Publikoak iparraldetik, Euskara Bideak Nafarroatik eta Hizkuntza Politika Sailburuordetzak Euskal Autonomiko Erkidegotik, hiruko itunkideak esango nuke zaretela hirurak, hizkuntza politikaren gainean alor ezberdinak jorratzen dituzue elkarrekin eta nola ez baita ere helduen euskalduntzea ez. Etorkizunari begira, orain aipatu dituzuenak aipatuta eta momentu honetan gauden horretatik, ez dakigulako zein eszenario, Mikel zuk esan duzun bezala, izan genezaken etorkizunean. Zertan elkarren osagarri izan gaitezke, zertan aurrera begira erronkak egin genitzake, labur, nola ikusten duzue, elkarren osagarritasunean, lankidetzan, helduen euskalduntzean aurrera egiteko bidea? Bueno, hasiko naiz nien... Bai. Lehenengo kontua da, azpimarratzea, garrantzia handiko akordioa izan zela hiruko ituna gauzatzea. Hor, Euskararen lurraldean parte hartzen dugun erakunde publikoen arteko adostasun puntuak bilatu genituelako. Helduen euskalduntzean nik ikusten dudana da alde batetik Nafarroaren kasuan oso interesgarria da lankidetza hori, partaide bat, Eusko Jaurlaritzak, partaide horrek oso garatua duelako helduen euskalduntzearen bai diagnosia, bai garapena, eta orduan alderri horretatik haien zuen metodologia, zuen esperientzia denontzat lagungarria izan daitekela argi dago. Gure diagnostikorako, esate baterako, oso lagungarria gertatu zuen metodologia ongi ezagutzea. Eta nik gero azpimarratuko nahiko nituzkeen kontuak dira, guretzat garrantzia handikoa da ere bi kontu batera lantzea, alde batetik kurrikuluna, eta nik uste hori nahiko aurreratua dugula esango nuke, biok abiatzen garelako Europako marko bateratutik, orduan hor errezagoa da, eta bigarrena da egiaztatze sistemen eta bailokidetze sistemen batze prozesuak ere lantzea. Eta hor bai, eta nik hori ere azpimarratu nahiko nuke, hasieratik ere parte bakoitzak oso garbi izan dugu, bakoitzak bere realitatetik eta bere erritmoetatik garatu ahalko duela lankidetza hori. Orduan, adostasunak bilatzen dira eta gero erritmoetara egokitu egiten da. Orduan nik ikusten dut, helduen euskalduntzean esate baterako, Nafarroan egin dezakegun garapena, Euskadin egin dezakezuen garapena, edo Euskararen Erakunde Publikoan egin dezakezuen garapena, erritmo ezberdinen arabera egin daitekela, baina denon ekarpena denentzako baliagarri izango da. Erki Mikel, argitxu jarraituko zenuke? Hori bai, baina egiara itunaz geroz egituragoa da egiteko praktikoetan eta helburu amankomun finkoekin. Eta hortan helduen euskalduntzean egiazki praktikoki badira puntu important batzu eramanen ditugunak, eramaiten ari girenak elgarrekin. Horrek egin moldeen harmonizatzera eramaiten gaitu, beraz Mikelek erran duen bezala, kurikulamaren gaian, zertifikazioaren ezagupenetan, eta oso garrantzitsua dena, eta guk hori baloriatzatzen dugu ere, baliabideak badirelarik nunbait, bestean ez direnak oraindik, edo bidean direlarik, itunak ere elgar laguntzeko kuadroa argitzen du. Eta beraz, hor, izan habeko liburutegiak eskaintzeko duen guzia, edo habe mailan iparraldeko formatzaileentzat ere formakuntza ere laguntza eskain baitezake, beraz hori hainitz baloratzen dugu. Itun hori ere oso interesgarria, zeren Eusko Jaurlaritzarekin bagenituen harremanak gehiago Nafarroarekin baino. Eta beraz horrek ere irekitzen digu gure perspektiba ere Nafarroan egiten duten konkretuki eta hori ere oso interesgarria da eta oso importanta da.
Eta, bon, erran dute, ulertu duzu, egia da, Mikelek erran duen bezala, iparraldean azkarki baloratzen dugu, helduen euskalduntze ere muan eraman nahiren politika definitzen ari giren une honetan, beraz, beste lekuetan ze egiten den ikustekoa, eta oso importanta da ere, habe bezalako ahizpa handi edo anai handi baten ukaitea alboan, horrek laguntzen gaitu bai, nola ez, bere jakitatetik gure politika definitzeak asko ikas dezakelako. Bai. Garritxu, azkeneko hitza Jokin. Bai, bueno, kurrikulu gintzan nik uste eman behar dugula lehen urrats, hasi gara ja lehen urratsak ematen bide horretan, osagai soziokulturalak dira gehien bat landu eta egokitu beharko ditugunak, ez, bai iparraldekoak eta nafarrokoak integratuz. Azken baten, euskarak irakaskuntzarako eta ebaluaziorako kurrikulum bakarra beharko luke, gaztelerak duen bezala, eta inglesak bi izango ditu, baina bi ditu Amerikarra eta Europakoa. Baina guk bat beharko genuke, ez da nik uste hori alegin, euskarak bat behar duen bezala, alegin hori beharko genukela, eta ez tala zaila, ez. Lehen ere ez bada horrelako akordiorik itxi gehiago izan da, zenbait osagai politikok pisu gehiago hartu dutela, teknikoak baino ez, baina nik uste ez tala zaila, eta hori egiteko behintzat abek eta gure teknikarik erresa ikusten dute egitea. Hori nik uste hori erresa daukagula. Bigarren puntua da, aipatu du Mikelek, egiaztatze gintzako ez. Nik uste baitera horrin behar dugula geure buruan zer nahiko genuke. Egokina, igual planteatzen nabilen hau da utopia bat ez, baina beharko genuke, azterketa batzorde bakar bat. Aztertzaileak beharko genituzke ez geure bakoitza bere autonomia erkidegoan, baizik eta multzo, guk ere ja egiten dugu era virtualen, talde horiek mailak abadazko egituratuta, bateratze saioak egiten dira urrutitik, teknologiak erabiliz, ze zailtasuna dago aztertzaile multzo handi bat egitea iparralde Nafarroa eta autonomia erkidego hartuta. Bateratze saioa zergatik ez ditugu batera ingo. Azterketa ereduak zergatik ez ditugu ingo batera denentzako. Ebaluazio irizpideak zergatik ez ditugu batera aplikatuko. Esanet, hori bada helmuga eta ondo ikusten badugu, jada prozesuarekin hastea eta urratsak ematea ez. Nik uste hor dagoen beste arazo bada, eguneroko jan egiten gaitu ez. Azterketak egin behar dira, martxa apirilean hasi behar dira, ekainan egiten dira, irailan dira. Eta orduan, tempus horiek dira oso jakinak, epe itxitan, gainera kutsatzea usartzen hori zaigu tartean, sistema berein behar da, gehiago zaindu. Orduan, eguneroko jan egiten gaitu, baina helmuga hori bada eta ados balin bago helmuga horretan, nik uste ez tala zaila egiaztatze gintza prozesuan guzti hori lantzea. Nik uste ez dagoela eragozpenik. Berdin gertatzen da, horrekin lutengo litzake euskaltegietako ebaluazio egintza. Euskaltegietako ebaluazio egintza ere hor lanak egin litezke euskaltegiekin, hori modu asko daudelako hori egiteko, horiek ere bateratzeko, alternatiba ezberdinak emateko. Nik uste hor lanketa handia egin dezakegula ez. Eta gero dago beste zeharkako beste babeserako lanak ez, eta da irakasleen prestakuntzan. Irakasleen prestakuntzan ere, erakundea bakoitzak bere prestakuntza eskaintza dauka. Nik uste hor diagnostiko bat eginda, ez dela zaila ere, ikastarok irikiek egoteaz gain beste euskaren lurraldetako irakaslei, baita ere horretan ere diagnostiko eginda eskaintza bateratu bat itea, euskaltegietako irakaslei eskaintzeko ez. Gaur egun, ja, abian ere jarrita dago master bat, gradu ondoko bat, master bat uste dela, titulo propio batzukin, eta hor ere nahi da gaztek ekarri gero euskararen normalizazio lan egiteko ez da egin da hori, eta hori bezala euskaltegietako irakaslentzako nik uste ez dela zaila horrelako zerbait egitea ez. Eta gero azkeneko bloke igual zailena izan litekena da, baina da langai didaktikoena ez, material didaktikoena, badakigu hemen bakoitzak bere hildo metodologiko izaten duela, baditula bere ezaugarriak, baina nik uste honetan ere ez genukela zailagoa da egia da, baina lan egin dezakegula langai didaktikoak era nahiko bateratuan egiteko ez. Hori niko ikatatuko nintuzke. Gero badaude zenbait azpiegitura batzu ditugunak eta denen eskura jarri behar direnak, ez da ipatu du ez, hain zuzen ere epek ordezkariek eta da liburutegia eta gauzoiek erresagoak dira, hori da gehiago da sarea antolatzea eta egitea ez. Baina nik uste badaudela gauzak egiteko, eta helmuga garbi ikusten badugu, da erritmo izango da biziagoa edo apalagoa, baina egin garriak direla eta gaina balio erantzien emango lioketela euskararen ezagutza indartzeko.
Ederki Jokin, eskerrik asko. Azkenean, bateratzeak beti lagunduko gaitu ez, elkar sendotzen eta baita elkar ezagutuz, argitxuk esan duen bezala ez, EAeko horrezkaritza ez ezik, Nafarroko errealitatea ezagutuz, ziurre baita egoera zailago honetan ere aukera berriak izango ditugula. Kameraren beste aldean, zaudetenok, egin dituzue iruzkinak eta galdera batzuk ere bai. Orduan, orain pauso emango diot galdera hauei, badakit 10 minutu ditugula, 5 minutu ditugula, orduan laburria erantzuteri daukazuen batari edo besteari. Batean iruzkin bat egonda eta bereziki galderak egin dira ikasleari begira, ikasle motari begira, baita irakaslei begira, irakasleen baldintzak, irakasleen prestakuntza, eta baita ere aurrera begirako programei begira. Orduan, batetik esango dizuet iruzkin bat egonda, esan ez, izurrite une hauetan, euskaltegiek egindako lanaz gain, praktika programak ere jarraitu dutela. Legia ez dira eten, berbalagun, mintzalagun, mintzakide programak aurrera egin dute. Horrek ere lagundu duela hizkuntzaren erabilera, ez? Maila batean behintzat, modu digitalean baldin bazen ere, jarraitzen. Orduan hori izan da iruzkin bat, eta gero galdera moduan egingo dizuet ikasleri begirakoa. Zeintzu dira gaur egun helduek euskara ikasteko dituzten motivazio nagusiak? Helduen euskalduntzeak bere egitura eta guztia garatu den moduan ziur nago euskara ikasleak ere aldatu direla, ez? Ze irakurketa egiten duzue gaur egungo ikasleen motivazioaz edo zertarako nondi datoz ikasle mota horiek? Aurreko iruzkinaren ingurun nik esan dut hain zuzen ere, berbalagunak eta mintzalagunak eta eten egin direla, nahi nuna dirazi, presentzialak ziren horiek eten egin direla. Beste zenbe kasutan, era telematikoan egin izan hori dira, sistemak teknologiko badaleko horretarako, baina beste guztiek eten egin direla. Galderan ekilotuta, ikerketa bat burutzen gabiltza, martxoan abian jarri genuena eta esan bezala lehen abenduan bukatuko duguna, oraindik ondorio provisionala ditugu eta oraindik ez dugu lana bukatu gabe dago, baina euskaltegira joateko zori honez edo txarrez, euskaltegira joateko aldagai importantena da gaur egun ziurtagiria lortzea lanpostuan eskatzen delako. Handiena, motivazio handiena, instrumentala da gaur egun. Inkestan galdetuta ikaslei. Eta gaina alde handiz beste guzti bero. Hau galdera ingo bagenu orain dela 25 urte, etzan erantzuna, segurasko eguneko egiten, etzan izango inolaz ere, baina gaur egun hori da, gaur egun itortu behar da, motzean erantzuteko, hori da erantzuta. Nafarroan eta iparraldean, irakurketa bera egiten duzue? Nafarroan instrumentala nik esango nuke ez dela hain, edo ez dela berdina, edo ez duela horren beste pesurik izaten. Agian belaunaldi gazteenetan bai, ereduan ikasitakoek eta agian ikusten dutenean lanerako behar dutela, orduan motivazio hori izaten dute, bestela ez lukete agian ikasiko. Nafarroan nik uste dut oraindik jarraitzen duela lehenengo postuetan, ez ditugu datu zehatzak, baina oso lotua dago askotan seme-alabak, familia erdaldunetan seme-alabak ereduan matrikulatzea erabakitzen duten familia horietan, badago harreman hori euskaraz edatu ahal izateko motivazio bat. Gero badago sektore bat nolabait jakin minagatik eta atxekimenduagatik ere euskara ikastera animatzen dena, baina bai instrumentala gero eta gehiago gertatzen ari dela. Eta iparraldean zein da zuen egoera? Bai, beraz, atxikimendu instrumentala geroz eta beraz, egin ginen 2014an, horregatik baditugu datuak, inkesta kantitatibo bat. Eta beraz hor, 500 pertsonari galdea egin zitzaien, zergatik euskararen ikasteko urratsa egin zuten, eta beraz hor baritugu datuak oso interesgarriak direnak, eta hortan bermatuko gira ere gure politikaren definitzean. Eta beraz hor, aipatzen baditzuen beraz motivazio instrumentala,
ohartzen gira, garrantzitsua dela gazteetan. Gaztean, beraz, 30 urteko petikoetan, 70% zion baietz, hori zela motivazio importanta, beraz, lan baten aurkitzeko. Beraz, hor da, gerozta gehiago gazteetan motivazio instrumental hori. Eta beste bat ere oso garrantzitsua dena da, nola gerozta aur gehiago elebidunean edo murgiltzean diren, gurasoek euskara ikasten dute, haien ikas prozesuaren segitu ahal izateko eta laguntzeko beraz. Beraz hori agertzen da hainitz. Baina oraindik ere gehien bat agertzen dena hemen iparraldean da atxikimendua. Hori Mikelek ziona, oraindik ere hori da, beraz Euskal Herrian bizi direlako eta haien ingurun, haien ezagutzen dituzten euskaldunekin euskaraz mintzatzeko. Beraz, hori da gehiago, egoena, gehiago atxikimenduarena, baina eta bigarrenik beraz euskaraz haurrekin mintzatzeko eta instrumentala gazteetan ari da goiti. Ederki, eskerrik asko. Zakit beste galdera baterako tartera badaukadan. Labur-laburra oso sakona da, baina, helduen euskalduntzak badu erronka handi bat. Batez ere irakasle kopuruari lotuta eta bere perfilari lotuta. Badakigu, azkeneko belaunaldietan, irakasle kopuru bat egon dela, bide honetan asko ikasi eta ekarpen asko egin diola, momentu honetan jubilatze bidean edo erretiro hartzeko bidean daude horiek guztiak, gazte belaunaldi baten beharra badaukagu, gai horren inguruan gogoetarik egin dezuen labur? Gure kasuan ez dugu egin, ez dugu aztertu. Ikusten dugu hor zerbait gertatuko dela eta aurre egin behar diogula. Nik uste lehen Jokinek aipatu du kontua, igual landuago duzu zuek hemen. Hemen dituguna dira bi laino beltz handi. Bata da, zeharka aipatu dut, eta da, irakasle gaztek ikasten duten horiek magisteritza eskola edo magisteritza eskolan bereziki bai, edo beste zenbait gradu eginda gero irakaskuntzara jo nahi duten horien artean, bere begien aurrean dagola hezkuntza sisteman sartzea. Hezkuntza sistemako bolsetara, lan bolsetara, unibertsitatera, eta euskaltegiak daude, nolabait esateko ranking horretan daude behan. Horrek ja alde batetik hartzen du, euskaltegietako lan polsak baleude oso jende gutxi girekin jango litzak. Hori da, lehen arazoa, eta lehen laino beltzen hori esateko, eta bigarna da formazioaren aipatzen den. Ez hor gabezia handi daude, eta hori da eta defizit edo gabezi horri aurreteko, zenbait neurri martxan jarri dira, denbora beharko dutenak, printzipioz nahiko arrakasta izan dutenak, ez zuzen ere jarri den Josune Zabala bere izan da horren sustatzaile, martxan jarri den masterraren ondorioz, gaztek formatzea gero euskaltegiratzeko besteak beste ez. Nik uste gabezia handiak izango ditugu horretan, urrungo urteotan, 80. hamarkadan sartutako horiek gaur egun jubilazioaren atarian daude bai. Dena egiteko da hemen, dena egiteko da irakasleen formakuntzan, dena egiteko nola egan, justuki gazteek unibertsitatetik ateratzean, edo unibertsitate mailan forma daitezen gero irakasle izaiteko, helduen euskaluntzan irakasle izaiteko. Lana bada, eta hainitz egina, gau eskoletan berean formatzen baitituzte beren formatzaileak eta hori guzia. Baina falta da bai segur zerbait propioa hori, irakasleak horren gehiago profesionalizatzeko. Azkenean, lanbide horren gehiago profesionalizatzeko eta erakargarriago izaiteko, zen segur da gazte asko interesa baluketela horren egiteko eta gaitasuna baluketela. Baina hori guzia behar da pentsatu eta iparraldean eraman nahiko den beraz egituratze lan hortan hori parte importanta bat izanen da. Mila esker Argitxu, eta denborak horretara eman digu, helduen euskalduntzaren inguruko gogoeta nik uste dut oso interesgarri bat eskaini diguzuela, Mikel, Jokin eta Argitxu. Uste dute 3 lurraldetako ikuspegia garbi gelditu dela, baita bilakaera ere, erronkak asko ditugu.
baina ikusi da egoerarik zailenean ere badakigula modu baten edo bestean aurrera egiten eta ziur aurrera egingo dugula. Eskerrik asko guztiagatik eta honetantxe utziko dugu gure mahai ingurua. Agur.
Egunon guztioi, eta bagoaz aurrera gure jardunaldietan, eta gaurko elkarrizketari ekin behar diogu. Aurrekoan instituzioek Euskal Herri osoko, behar dela, Euskal Herriko instituzioek mainguruan parte hartu dute, eta ezagutzen unibertsalizazioan, heldu euskalduntzea, ze funtzio hartzen duen, besteaz gain, beraien politiketan, hori nola dagoen txertatuta azaldu digute. Oain, eta kasu honetan, kontseilua antolatzaileetako bat dela kontuan harturik, zalantzai gabe gizarte ekimeneko euskaltegiek ere haien tokia izan behar zutela iruditzen zitzaigun, ezta? Eta, programan ikusi duzue, zein hiru partaide dakagun gaur elkarrizketa honetan, batetik Jose Raulano, IKako ordezkaria, bestetik Alizia Iribarren Andueza, IKako koordinatzaile nagusia, eta bestetik Isidro Joldi Iturbide Urrats euskaltegiko zuzendaria. Egia da, beraien artean euskaltegi mota desberdinetakoak, Euskal Herri mailakoak, lurraldetakoak, herrikoak. Egia da, eta hori behiek ere, esan zidaten, botanienean galdera, alegia, ze galdera horrek ustare geneukan elkarrizketa honetarako, esan zidaten behar zenbat ordu edo zenbat egun izango genuen horretaz ez egiteko. Galdera zan, zein bide egin behar da helduen euskalduntzaren sektorean urrengo urteetan? Eta, esan bezala, beraien lehenengo erantzuna izan, zenbat eguneko jardunaldi izango da. Orduan, horri bili ginen, aber nola bideratu hau, eta azkenean, erabaki genuen 5 galdera egitea. 5 galdera simple, iruditzen zitzaigulako, bagian 5 galdera horiei erantzunez, lortuko genuela, gutxienez, partekatzea guztiekin, zein diren etorkizuneko erronkak helduen euskalduntzaren sektorean. Eta bai, parkatuko zure lizentzia, baina sektore batez ari garelako, eta kasu honetan ere, kontseiluaren ikuspegitik, euskal normalizazioan estrategikoa den sektorea. Galdera horiek zeintzu dira, nondik, zer, non, nora eta nola. Alegia, az gaitezen egindako bidetik, baina amai dezagun, ez bakarrik nora iritzi behar dugun, baizik eta nola iritziko garen edo nola iritzi beharko genuken helmuga horretara. Hala ere, ez da nik zuzenean parte hartzeko maingurua edo elkarrizketa, nik hitza ematekoa da, hortaz ekin diezaiogun lanari. Talen galdera esan bezala nondik zan, eta galdera hau ibilbide luzeagoa duten erakundetako ordezkaria egin nahi di, eta Alizia eta Joserrari. Nondik dator helduen euskalduntzearen mugimendua? Egunon. Labur-labur azaltzea horren historia luzea ez da erraza, baina lehendabiziko ezaugarrian ikuste herri mugimendua dela helduen euskalduntzea alfabetatzea. Hau da, herrikideak alfabetatu eta euskaldundu nahi zituztenek abian jarritako mugimendua da gurea. Nik uste hori komeni dela gogoratzea, noizean behin behintzat. Gero, helduen euskalduntzea alfabetatzean erabiltzen den, hizkera askotan ere, ez da gizien baterainoko egokia izaten den, pribatu, sare publiko, aurreko elkarrizketan ere entzun ditugu horrelakoak, eta nik uste, herria sortutako mugimentua dela, irabazi asmori gabea, eta gainera, denbora tarte luze xamarrean, herri ekimeneko euskaltegiak izan ziren, aukera bakarra euskara ikasteko. Nafarroa garaiko adibidea hartuta, 1972-1973 ikasturtean sortu zen lehendabiziko euskaltegia, gau eskola egitura gainditu zuena, nolabait esatearren, hartu kanpion euskaltegia, eta 1978 arte, etzen eskaintza publiko ditzen duten hori izan, Bilboko hizkuntza eskolaren atal bat hasi zen eskola ematen, 1979an hasi zen gobernua irakasleak euskalduntzeko ikastaroak eskaintzen, eta gerora etorri ziren, funtzionarioen euskaltegia, Miluze, eta barrez. Zara dut, historia, egoki kokatzea importantea iruditzen zaik gero, aurrera begirako plantamentuak egiteko garaian. Bigarren ideian nik uste zea dela, hasieratik beretik nik esango nuke, horren zaharra ere naiz, baina nik uste bigarren mailako jarduera osagarritzat hartu izan zutela instituzioek,
onenera jota. Izan ere, azken 50 urte hauetan erabili izan den herri euskalduntzeko edo herri euskalduntzeko edo euskara sustatzeko erabili izan den eredua, ereduak ardaz garbia izan du, umeak euskaraz eskolatzea, alegia, euskarazko hezkuntza arautua, eta horren osagarritzat jo izan da, onenera jota, helduen euskalduntza alfabetatzea. Egia da, eredu horren argilunak gero eta ageriagokoak direla, eta gero eta gehiago garela, horrez zer eman dezaken argi ikusten dugunak, eta nik uste alde horretatik momentu egokia dela horren inguruan hausnarketa egiteko, eta hitzez behintzat nolabaiteko estrategikotasuna aitortu izan zaiola helduen euskalduntza alfabetatzeari azken aldi honetan. Hitzez diot, gero, aitortza horrek ez duelako izan, erabaki politikoak hartzeko garaian guk nahi besteko isla, behinik, ez da ba? Eta nik uste, beste batzuek beti aitortu izan digute estrategikotasuna, hau da, euskara desagertuko baliz postuko lirateken horiek, Nafarroan batez ere, oso estrategikotza jo izan dute helduen euskalduntza alfabetatzea, eta neurri politikoak hartzeko garaian kontuan izan gaituzte. Ez da gehi, nik uste desbideatu naizela, deixente, baina Alicia lagundu favorez. Joserak esan duen bezala, hasiera horietan marginalki hartua izan zen sektorea, edo helduen euskalduntza alfabetatzea bera eta mugimendua bera, eta ez zitzaion garrantzirik eman, urte asko pasatu behar izan dira zeharlerrotasun hori aitortzeko, aitortzea hori nahiko genukena ez bada ere, baina urte batzuen poderioz edo, hasierako marginaltasun horretatik pasatu gara aitortuagoak izatera edo. Askotan pentsatu da, belaunaldi berriak euskalduntzea nahikoa zela herri hau euskalduntzeko eta ezagutzaren unibertsalizazioa lortuko zela horrekin, belaunaldi berriak euskaldunduz, baina urtek ere erakutsi dute hori ez dela nahikoa izan, eta helduen euskalduntzeak ere baduela bere garrantzia eta estrategikoa dela herri honen euskalduntzean. Eta euskalduntze eredu bati erantzuten jarri da helduen euskalduntze alfabetatzeak, gure sektoreak berak, eta osagarri izatetik, beste maila batera pasatzen, saiatzen gara behintzat. Nik uste igual hori da, ez? Apurate tiratzeko. Hori da, ipatu duzue, hori, marginaltasun horretatik, osagarritasun horretatik, nolabaiteko aitortza, nondik, garrantzia iruditzen zitzaigun guri ere, nondik hori azpimarratzea, ez da? Azkenean, behar batetik sortu zala, gero, zibilbide bat egin du, baina gau, zer, Isidro, nondik bai, baina zer zarete, oso itxusi gatzen zaite, zer zarete, baina zer da helduen euskalduntzea? Zain dute, hitz egin dugu ja, estrategikotasunaz, hitz egin dugu sektore hitza, baina zer da helduen euskalduntza? Zer suposatzen du helduen euskalduntza? Zer funtzio betetzen du helduen euskalduntzeak unibertsalizazioan, eta nola ez, jardunaldi hauetan unibertsalizazioa jarri dugu normalizazioaren ardatz, zer zarete? Zer egunon guztioi, zer garen esatea simplea bezain zabala izan daiteke ez. Gure inkizuna da, 16 urtetik gorako herritarrak euskalduntzea. Simplea da, erreza da, baina denok ulertzen dugu berehala horrek gizartearen oso eremu zabala hartzen duela bere baitan. Eremu zabala eta gainera alor askotakoa. Nahi dute gure euskaltegietan, gure barnetegietan, autoikaskuntza zentroetan euskalduntzen ditugun pertsonek, beraien ezagutza hori garatuko dute gero gizartearen eta bizitzaren alor asko eta ezberdinetan. Adibidez, guzti ikasle dauzkagu, zeintzu dira euskaltegiok, barnetegiok eta euskalduntzen ditugun pertsonak. Asko guraso dira. Guraso horiek gero euskaltegietan, gure zentroetan ikasitako euskara garatu ahal izango dute
familian, familia giroan eta familia transmisioan ere jokatu dezakete paper garrantzitsu bat. Beste asko dira langileak. Eta persona horiek langile bezala lan eremuan, alor sozioekonomikoan ere garatu dezakete ezagutza hori. Ari gara ezagutza, baina gero horren erabilera ere kontuan hartu behar dugu. Zertarako ikasten dute euskara gure ikasleek. Beste asko dira administrazioetako langileak. Administrazioko publikoetako langileek euskara ikasiko dute, ikasten dute gure zentroetan, hortaz gu arduratzen gara, gu gea bakarrak, hori egiten dugunok, euskaltegiok, nahi du. Eta hor gure funtzioa bikoitza da. Alde batetik, persona horiek, administrazioko langile horiek euskaldunduz, egiten dena da, administrazioak bermatu behar duen hizkuntza eskubideak ere bermatzen laguntzen dugu. Eta bestetik, betetzen dugu administrazioak helburu duen inkizun bat. Administrazioen helburua da hori bermatzea eta gu gara hori gauzatzen dugunok. Beste asko dira dendariak, ostalariak, etorkinak. Azken finean gure ikasleak gizartearen eremu guztietan daude, eta eremu horietan guztietan garatzen dute euskaltegietan, barnetegietan, autoikaskuntza zentroetan ikasitako euskara. Lehen esan da, atzo eta gaurko jardunaldietan, 3 iturri nagusi daudela, direla hori euskararen unibertsalizazioan emaria ematen dutenak, hezkuntza sistema, transmisio sistema, familia bidezko transmisioa edo transmisioaren garrantzia aipatu da, eta gero helduen euskalduntzea. Guri, gustatuko ditzeuke aipatzea, funtzio horretan, eta funtzioa zentzu bikoitzean erabili nahi dut hemen, ez gaela bigarren mailako aktore sekundarioak funtzio horretan, protagonista garela. Denak, batak bestearen beharra du. Guk osatzen dugun eginkizuna egingo ez bagenu, euskararen unibertsalizazio prozesua hankamotz geratuko izateke, ezingo litzateke burutu. Beraz, denok gara protagonistak funtzio horretan. Ez gara bigarren mailako aktoreak. Eta etortza hori, esan dugu, egin zaigu, eta eskertzekoa da jakina. Baina etortza gehienetan diskurtsoetan gauzatu da. Eta gainera hemen 3 lurralde, 3 administrazio desberdinen menpe dagoen euskara, modu desberdinean jarraitzen du aitortza hori, baina eta modu desberdinean ere garatu da aitortza hori araudietan. Hori da, jaso dugu aitortza hori, baina horrela begira gero hitz egingo dugu, aitortza hori ere beste modu batean gauzatzea nahi genuke. Bai, eta nik Isidrok esan daukarik gehitzeko, gehitzeko, osagarritzeko, ez garela ibiltzen bakarrik norbanakoak euskalduntzen, gure helburua guztiona bada Euskal Herria euskalduntzea, euskararen lurraldea euskalduntzea, bere arlo guztietan, Isidrok esan duen bezala, ez ditugu bakarrik klaseak ematen ditugu, baina horiek gero eragina dute. Eta gure eskaintza oso zabala da, eskolak ematen ditugu, mintza praktika egitasmoak hor daude, barnetegiak, administrazioan ere klaseak ematen ditugu, administrazioa euskalduntzen ibiltzen gara, normalizazio planak egiten ditugu enpresetan, eta horiek guztiek badute gero eragina esan bezala jendartean, eta jendartea euskalduntzea da gure helburua. Gu saiatzen gara euskararen normalizazio prozesuan gure aletxoa jartzen, klaseetatik harago, eta uste dut ari garela. Horretan ari gara eta gure aletxoa nabaria dela. Zer garen horri erantzuten bukatzeko edo, bestela lagunduko didaten nirekideek, gure sektoreak militantziaren kontzeptua zer den oso argi du. Askotan gure lan baldintzak eta okertu behar izan ditugu, edo behintzat hobetzeko biderik ezin izan dugu eman, jendarteari ematen diogun zerbitzu hori, ikaslei matrikula ez igotzearren. Orduan,
Bueno, uste dut herri mugimendutik etorritako zera bat garela, sektore bat garela, baina herri mugimenduak duen filosofia berarekin segitzen dugula, lanean segitu behar dugulako batzuetan, beste batzuetan nahi dugulako, bai. Bai, esan nahi duzun zerbait? Bai, inolako dudarik gabe. Ez ditugu enpresa pribatuan erabiltzen diren irizpideak erabiltzen gure gestioan eta erabakiak hartzeko garaian. Hori batetik eta bestetik agian, bai, ez, Eduen Euskalduntza Alfabetazioaren eragin soziolinguistikoa azaldu duzu eta oso ongi azaldu duzu, baina uste ideia hori gehiago sakondu behar dela, ez? Eta iruditzen zaitez, nekezuka daitekeela, ez? Euskaltegietan ari garenok egindako lana, bai, eta horrek duen ondorioa, bani zer dakit, euskarazko kultur produzioaren kontsumoan esate baterako. Edo euskarazko irakaskuntza ereduak zabaltzeko garaian. Badirudi hemen norabide bakarrean gertatu dela eragina, eta ez da horrela. Honetan ari gareno badakigu ederki asko, askotan seme-alabak izan aurretik, hasten direla ikasleak euskaltegian, eta gero horrek ekartzen duela seme-alaba horiek euskarazko ereduetan matrikulatzea. Edo euskararen kontrako jarrerak neutralizatzen edo lehuntzen egindako lana zenbait tokitan, eguneroko praktikaren bitartez euskaltzaletasuna zabaltzeko lana, erabilgunetzat ere jotzen zituen, oso ongi gainera Jokinek lehen euskaltegiak hainbat herritan, eta hori ere aipatu beharra dago. Euskaltegien parte hartzea, hainbat eta hainbat euskara talderen, komunikabideren eta zearen zorreran. Nik uste, kontuan hartzeko moduko ekarria egin duela Helduen Euskalduntza Alfabetatzeak, eta horrerantzean ere egiten segitu beharko duela. Haian hori interesgarri, uste planteatu dituzuen horietan, haian beti egon delako, Helduen Euskalduntzean funtzioa dara, helduak euskalduntzea. Nik uste dute interesgarria dela azterketa hau egitea, zueko egin planteatzen duzuen, hortaz alatago, ez dela bakarri hori ikuspegi akademiko batean ikasle batzuk joaten diela, euskaldundu alegia kodea ematen zaiela, hezkuntza kodea ematen zaiela, eta aurrekoan gertatu zitzaigun, kontseiluan Helduen Euskalduntzean sektorean, kide batek esaten zuen, Helduen Euskalduntzea gauza serioa da. Eta gustatu zitzaidan, zaldi hori, hain zuzen ere, planteatu dituzuen elementu hauengatik guztiengatik, ez? Ados, uste dute horrenek balio izan duela gehiena gerorako klabeak definitzeko, ez? Ez garela bakarrikari heldu batzuk hurbiltzen zaizkizue, zuek kodea ematen diezue, alegia tresnak beren burua edo hizkuntza hori ikasteko, ez? Honek baduela askoz ere, alegia Helduen Euskalduntzean sektoreak ezagutzen unibertsitazio zaratago bere ekarpena egiten duela. Orduan, ja egin dugun nondik dator zer gara, eta bain geolokalizazioa egin behar dugu, ezta? GPS-a piztu, eta non gaude? Non gaude, Isidro? Bueno, non gaude? Argi dago, sektoreak bide luzea egin du, hamarkada askotako bidea egin dugu, eta orain gaude, inoiz, baina profesionalago eta inoiz baino prestatuago gizarteak dituen euskalduntze beharrei erantzuteko. Hori argi dago, beste ez bada ere 50-60 urte egin dituelako sektoreak, ez? Maila ezberdinetan eta baldintza ezberdinetan, argi dago, 3 administrazio ezberdinen menpe bizi delako euskara, baina bide luzea egin dugu. Gure urte hauetan guztietan, gure euskaltegitako lankideego denok formazio zabala jaso dugu. Lehen abeko zuendari Jokin Azkuek aipatu du, Europako hizkuntzetarako erreferentziazko marko bateratuaren aplikazioan aitzindariak izan ginela. Euskaltegiok horren aplikazioan denok, euskaltegi guztiok dakagu kurrikulu proiektua osatua. Materialgintzan ere, euskaltegi batzuk, sare batzuek lan handia egin dute, euskararen irakaskuntzarako materialgintzan. Hizkuntzen irakaskuntzarako metodologian ere, formazio zabala eta luzea jaso dugu, eta askotan, izan gara, zentzu askotan, aitzindari. Bide luzea egin dugu euskaltegiok, hortan argi dago formazioa eta hori dena bide hori egin ondoren modu honean gaudela, gizartean edozein beharri erantzuteko. Alegia gaur egun gizarteak
euskalduntzeari dagokionez, euskararen ezagutzaren zabalpenari dagokionez, behar dituen erronkei, beharrei erantzuteko moduan gaudela. Euskaltegiok jakin izan dugu egoera berritara egokitzen, jakina. Urte hauetan guztietan, besterik gabe, argidakigu denok, teknologia berriak sartu dira gure bizitzetan, eta horre jakina, denok bezala, euskaltegiok ere jakin izan dugu egokitzen, eta denok dauzkagu teknologia berrietan oinarritutako irakaskuntza eskaintzak. Prozesu horretan, euskararen normalizazio prozesuan funtsezko ekarpena egin dugu urte hauetan, eta egiteko modu egokian gaude. Horrekin, ondo dator jardunaldi hauen gaia, alegia ezagutza eta erabilera binomio horretan, argi dago ezagutzarik gabeko erabilerarik ez dagoela, argi dago aurrebaldintza ezagutza dela, eta ondo dago jardunaldi hauetan bezalasen, noizean behin ezagutzaren beharra, hitz handiz, azpimarratzea. Ezagutzarik ez badago, nekez funtzionatu ditzakete normalizazio plangintzek edo bestelako proiektuek, ez? Adibidez, orain datorren astean abiatuko da Euskaraldia. Euskaraldiak ezinbesteko baldintza du gutxieneko ulermena, alegia ezagutza behar da horretik. Horren, argi dago administrazioek eta herri ekimenak garatzen eta abiatzen dituen ekimen eta proiektu askotan aurretiko baldintza dela ezagutza. Beraz, guk, euskaltegiok, non gaude, modu honean gaude, bide luzea egina dugu, esperientzia, eskarmentu zabala dugu, erantzuten asmatu dugu, oinarteko berriei eta erantzuteko moduan gaude horrela begira ere. Bai, nik agian gehituko nioke horri, euskaltegi, helduen euskalduntza alfabetatzeari, aitortzen zaion garrantzia, egun Euskal Herrian egiten ari diren hizkuntza politiken helburuaren araberakoa dela. Nik uste, azken batean, eta aurrera begira, nik uste, kontzeptu beharrezkoa dela, egiten ari diren hizkuntza politiken helburua zein den, definitzea. Lehen Aliziak oso ongi azaldu du, gure helburua garbi dugu zein den. Euskal Herri osoan, bizitzaren alor guztietan, hausartu guneiz gogor xamarra ezaten, baina izango dut, nagusi izatea. Gure herrian geure hizkuntzan bizi ahal izatea, iruditzen zaitez, hori dela, eta horrek ezinbestean eskatzen du, ezagutzaren unibertsalizazioa, hau da. Herritar guztiek euskaraz jakitea, eta oso ongi espaldi badakite ere, komunikazioa ez eragozteko adina jakitea guztiek. Eta iruditzen zait, ez dakit, indarrean dauden hizkuntza politiken helburua hori ote den edo ez, horiek bultzatzen dituzten jakingo dute zein den helburua, baina ez zait iruditzen, edo egin dugun bidean hori izan den helburua. Batzuetan iruditzen zait, egiten diren zenbait hizkuntza politiketan, helburua dela erdaldun elebakarra ez azaldatzea edo ez astoratzea, euskararen alde hartzen diren neurriak ikusita. Hori batetik, eta bestetik, deigarri egitzeit, eta enuke hau, aurreko saioaren erantzun saio bat bihurtu nahi, baina momentuetan, datuak eman dituzte, ikasle kopuruak eman dituzte, baina iruditzen zait, realitatearen benetako azterketa egiteko, beste kontzeptu batzuk erabili behar ditugula, eta nik uste, ikasle orduak, hau da, zenbat ikasle ari diren, eta zei ritmotan ari diren kontatuta, horrek emango ligukela, eta zetokitan ari diren, benetan gure jardueraren eragina zein den. Gainerakoan izan daitezke, mila ikasle gehiago Nafarroan edo 1500 ikasle gehiago ziren, orain dela iaz aurreko 4 urte lehenago baino 1500 ikasle gehiago ziren, baina zer ritmotan ari ziren. Eta horietatik zenbat ari ziren, bide telematikotik, autoikaskuntzan zenbat ari ziren, autoikaskuntza tutorizatuan, batzuetan kopurua botatzen ditugu, erabiltzen ditugu, baina eta ez dakit, bintzat datu hori ez dut, baina iruditzen zait, joera ez dela gorakoa, Nafarroan garbi izango nuke ez, eta horretan faktore asko daude tartean. Ados, bai, uste dute, ja, ateratzen ari dira, uste etorkizunari begirako ardatzak non egon daitezkeen. Bai, interesgarri iruditu zait hori aipatu dana, benetan, sektore bezala badela, hori nahiko, urteak dira, urteetako eskarmenta duen sektorea, eta sektorea prest dagoela gaur egun, erronkei aurre egiteko. Lasaitasun osoz, hori badala
beste puntu oso azpimarragarria. Egia, askotan, aipatu dugu, hori, zioko bileretan, ez? Arazoa ez dago euskaltegietan tokirik ez dela egongo ikasleak hartzeko. Hori arazoa balitz, ez? Gaitzerri. Hala ere, bueno, esan bezala, uste dut gainera, eta Joserrak ere, aipatu du elementu interesgarri bat, azkenean dana dago lotuta hizkuntza politikarekin. Hala ere, gatozen berriro lehen esan dute, 5 galdera zirela, eta hurrengo galdera, eta hurrengo 2 galderak dira muina, ezta? Jarriko dugu geure burua etorkizunari begira. Nora biduratu behar dugu helduen euskalduntzea, Alicia? Nora edo, norantzez, igual nora eta gero norantz, baina nora? Sektorearen 2 aldarrikapen nagusiek egun bere biziko garrantzia dutela esango nuke. Orain da momentua gure ustez ezagutzaren unibertsalizazioari begirako jauzia emateko eta gure sektoreak horretan benetako ekarpena izateko edo 2 baldintza bete behar direla, iruditzen zaigu nagusiki. Batetik doakotasuna, euskara ikastea, berezko hizkuntza ikastea, eskubide subjektiboa izanik doakoa izan behar du, ezin da erdibideko zerbait izan, doakoa erabat. Eta, alde horretatik, kontseiluak doakotasuneranzko bidean proposamena jarri zuen mahai gainean, eta horre ardatz nagusienak jasota daudela esango nuke, eta horiek jarraitu beharko literatekela. Eta bigarrenik, ezagutzaren beharraren sustapena behar dugu. Ezagutzaren beharraren sustapena administrazioen aldetik. Ezagutzaren beharrik ez badago, asko zailagoa egingo zaigu aurrera egitea. Lehen esan dugun bezala, erabilera ez da emango, ezagutzarik ez badago. Beraz, ezagutzaren behar hori sustatu behar da. Eta sustapen hori egiteko modu asko egon daitezke, modu diferenteak egon daitezke, administrazioan lan egiteko derrigorrezko baldintza bihurtu, bat, izan daiteke, eremu sozioekonomikoan urratsak eman, hizkuntzaren prestigioari garrantzia eman, eta euskarari prestigioa emango dioten eta euskararen etxiko duten politikak abian jarri behar dira, gure ustez. Euskara ikusi egin behar da, sentitu egin behar da, eta sentitu behar da euskara dela jendartea ardazten duen hizkuntza. Bestetik, sustapen, esan dudan ezagutzaren beharraren sustapena zehar lerro bihurtu beharko litzateke, markatu trabatzen ez hitz honekin, garrantzitsua bada ere trabatzen ez, zehar lerro bihurtu beharko litzateke euskararen sustapena, eta ezagutzaren beharra arautu eta sustatu beharko litzateke jendartearen eremu ezberdinetan. Baina arautu eta sustatu horrek administrazioak egin beharko luke. Administrazioak lidergo hori hartu beharko luke, sustatze eta arautze lan horretan. Eta euskararen erabileran aurrera pausoak emango baditugu, euskara jakitearen, ezagutzaren eta erabiltzearen garrantzia azpimarratuko duten kanpainak egin behar dira, eta politika sozialak bultzatu behar dituzte herri administrazio hauek. Bi ardatz nagusi horiek, bi hildo nagusi horiek azpimarratuko nituzkenik, eta Joserrak. Berriz ere komeni dela gogoratzea, gure helburua hiztunak lortzea dela, ez? Hiztunak lortzea dela, bizitzaren alor guztietan, euskaraz aritzeko gauza izango diren hiztunak. Eta askotan nik ez dakit, eta gian Nafarroatik ikusita, baina bada nolabaiteko, egiaztagintza dela eta tituluak, titulitiza, nolabaiteko
desbideratzea akademizista edo deituko genukena, ez, helburuaren arabera, dudarik gabe, bai, gertatu dela iruditzen zait, eta horre gainera, ez, gero ondorio metodologikoak ere izaten dituela, eta jendearen motivazioan ere ondorioak izaten dituela, ez. Iruditzen zait, askozaz ere prozesu masiboagoa, jendetsuagoa beharko genukela, ez, zabalduagoa, bai, eta, ez, komunikazioan oinarritutako metodologia erabilita, ez, hiztuna lortzera bideratua, ez. Hori batetik. Eta bestetik iruditzen zait badela garaia behingoz, ez, sektorea, ez, eta Euskal Herri osoa nahi naiz, ez, berrantolatzeko eta ganora sustatzeko, ez, Aliziak aipatu dituen neurriak hor daude, ez, eta nik uste horiek funtsezkoa direla, ez. Eta berrantolatu, bai, optimizatu baliabideak, ez, koordinazioa hobetu, bitxia da, ez? Kurrikulunaren kontua ere bitxia da, ez? Gu izango gara munduan herri bakarra, ez dakit zenbat kurrikulun ditugunak, ez? Nafarroan geurea, zean, Ipar Euskal Herrian ez dakit sortu duten, baina sortuko dute, eta diasporan laugarrena egitea legoke gaizki, ez? Hori gure herriaren egoeraren isla ere bada alde horretatik, ez? Eta gero, ez dakit, ez? Bai, kezka metodologikoak eta hor daude dudarik gabe, bai, zer hobetua dudarik gabe badugu guk ere, baina ez zait iruditzen, ez? Gainerako hizkuntzak irakasten edo erabiltzen diren metodologiak gureak baino hobea direnik, edo irakaskuntza arautuarekin egingo bagenu alderak eta ere, ez? Bueno, ariketa interesgarria litzateke hori, ez? Esan nahi dut nik uste, alde horretatik metodologikoki, ez? Helduen euskalduntza alfabetatzea, punta-puntako sektorea izan dela, iruditzen zait. Geure baliabide eskasean eta materialgintzan eta barretan egin den alegina, kontuan hartzeko modukoa dela, ez? Ados, bi gauzatxo, hemen ari naz, sartzen ari direlako, eta batzuk igual, interesgarria sartzeko lehenengoa, udal euskaltegiak faltan daudela, bai, hori egia da ingura antolatu getu genuenean, ez bakarreko udal euskaltegia, falta da Nafarroako gobernuko, Nafarroan administrazioa, alegia Nafarroako gobernua dauka bere euskaltegi propioa. Egia da, iruditzen zitzaigula, kasu honetan, gizarte ekimeneko euskaltegiekin egitea maingurua, nolabait beraien estrategia bateratua zegoatelago. Zalantzari gabe, eta seguramente helduen euskalduntzari buruzko jardunaldi osatuago batzuk egin beharko bagenitu, bai udal euskaltegiak, bai Nafarroari dagokionez, Nafarroako gobernuko euskaltegiko kideekin ere egingo genukela. Iruditzegulako hor ere, badielako beste aldarrikapen batzuk, aurrekoan ez diatera, baina txaten ere agertu dira, langileen egoeraz eta bar, eta egia da, hor egia guke jardunaldietako autu bat egin behar genuela, eta kontseguak izaten agileen bilgune izanik, non egin behar genuela, ezan bezala, seguramente horrengo jardunaldi batzuetan, honetaz itzen behar dugu, bai udal euskaltegien, bai Nafarroako gobernuko euskaltegiaren iritzia jasotzearen nahitaezkoa izango dela. Eta gero hemen egiten zan beste, iruzkin bat lehen aipatu delako, momentu honean gaudela gizartearen behar giretzeko, eta agertzen du desadostasuna. Helduen euskalduntzea estelako izan beharko litzatekeen motorra, eta ez duela izateko trazarik. Horrekin... Nik aipatu dut momentu egokian gaudela, nire ustez. Ez dugula trazarik, ez dakit, baina agian persona hori ez da sektorearen barrukoa. Sektorean asmo, ilusio, gogo, erronka, pilo daukagu. Eta urteetan mantendu ditugunak gordean, ezinbestean, eta ez du izango frustrazio, baina askotan gauzatu ezin izan direnak. Alegia, zeatik, oin ari gara aipatzen, ez? Gure sektoreak aitortza jasotzen hasi da, oin dela ez urte gehiegi, eta hasierak urteetan ez justu kontrakoa gertatu izan da hainbat lekutan, hainbat momentutan. Aitortza oin ari gara, gizartearen instituzioen aitortza, oin azkeneko urte, hamarkada hauetan ari gara jasotzen eta jaso dugu. Baina gure inkizuna ez badugu beste modu batean gauzatu izan da, baliabiderik ez dugulako izan, eta gainera aitortza hori, jaso dugun aitortza, ez delako gauzatu beste maila batzuetan, adibidez araudian, legedietan, guk beste estatus juridiko, edo beste modu batean kontuan hartuak izan bagina, ez soilik izartearen aurrean, baizik eta erakundeen aldetik ere, beste modu batean hartuak izan bagina,
Segurazki beste abia puntu batetik hasiko ginateke gauzak egiten, eta beste baliabide eta, beste baliabide batzuekin. Horren baitan, ilusioa, herri mugimendua, auzolana, egindako militantzia, hori izugarrizko motorra da, segurazki gizartearen sektori askotan ez dagoena, gurean egon da, eta neurri handi batean badago, baina horrek beste zerbait behar du, ez dakit zehitzera duen, fundamentuzko edo gauza gehiago egin ahal izateko. Nik uste dut gure, oin modan dago, gure ADN-ean edo gure nortasunean dagoela gauza gehiago egin ahal izatea, eta gogo grina hori badugu, askotan baliabide falta edo, eta ez hori materialak, legezkoak ere. Gu batzutan muga dauzkagu egineko nituzken gauza guztiak egin ahal izateko. Ados. Honora horretan egia da, askotan, sektorean eta kontxigan, eta hor dago ez, bere garaian zuekin, eta beste gizarte ekimeneko euskaltekin euneko 85, babesarekin okrespanagoeaen, euneko babesarekin Nafarroan, genuen doakotasun asko bidean dokumentua egia da, zoi izan delako ardatz, indesgarri izait, Aliziak ipatu duen beste ardatz hori ez da, askotan, presente duguna, baina askotan ez duguna, edo ez dena horren beste azaltzen eta ezagutzeko beharraren sustapen, ez da, gustatu zaite zera hori ez, termino hori azkenean lehen hasierara joan ezkero, ez aipatu zein den euskaltegien funtzioa, eskubidezkoa da alegia euskara ikastea, eta orduan eskubide hori subjektiboa izanik doako izan beharko luke, baina gero beste txamonaren beste aldea, beharrezkoa da ezagutzeko behar hori sustatzea. Eta hori nola, zan nahi dute, hemen bakate bi elementu horiek, eruditzen zain nora oso argi geratu dela, zien ez gizartek emoeneko euskaltegi dago kienez, Euskal Herria euskaldun du hori dela azken helburua, hiztun aktiboak, aipatzu dituzue, eta horretarako doakotasuna eta ezagutzeko beharraren sustapena, baina hori nola, eta hau ditzateke guretzat, gakoa ez da, etorkizunari begirako estrategia bat finkatzeko, nola? Bueno, gure ustez, argi geratu da eta denek aitortzen digute funtzioaren estrategikotasuna, gure funtzioaren garrantzia, azimarratzen da, baina hori gure ustez jaso behar da, edo hori kontuan hartuta sektorearen zerbitzuaren egituraketa berria egin beharko da. Gu marko berri bat beharko genuke, edo euskalduntzeak marko berri bat behar du bere funtzioa garatu ahal izateko edo garatzen jarraitzeko. Eta marko berria lehen ere, uste dut Mikel Arregik ere aipatu dela, marko berriaren kontzeptua, Nafarroan, ibilbide arautu laburragoa egin dutelako Nafarroan, autonomia erkidegoan luzeagoa izan dugu, baina nire ustez lehengo parametroetan jarraitzen dugu. Parametro, nire ustez ez dakit obsoletoak diren, baina gutxienez zaharkituetan. Marko juridiko berria behar dugula esaten dudanean, nire bizkat irudikatzen dut eta gaina, nirekin dauden solaskideek ere bat datoz horrekin, gure izaera behin-behinekotasunean oinarritu izan da, gure funtzioa, osagarritasuna, sorrerako urteetan, araudiaren, sorrerako urteetan, behin-behineko egoera ikusten zen gure funtzioari behin-behinekotasuna ematen zitzaion. Autonomia erkidegoaren kasuan, 83ko legea Carlos Garaikoetxeak sinatu zuen, eta hor zioen adierazpenean edo atarikoan aipatzen zuen bide luze zabal baten hasieran gaudela, eta hortan asmatu zuen bete-betean, bide luze zabala. Baina gero, zioen adierazpenean beste datu bat ematen da, eta irakurriko dut, egitasmo honek ondorio onik izan dezan, araupetutako irakaskuntzan zalantzan jarri ezinezkotzat jotzen diren egoera eta zernolako guztiak sortaraztea eta indarrean jartzea. Hoi zen helburua, 83an. Beraz, bide luze zabal bat egin nahi zen, helburu horizonte bat markatzen zen, horrekin norabidea marrazten zen, baina, iaia 40 urte pasatu dira, lege hori onartu zenetik, eta
behin-behinekotasun horretan jarritzen dugula pentsatzen dut, ez? Beste esaldi batean, aipatzen zen lege hartan, egiteratze aldian mailaz maila doango izatera jotzea eskatzen da, ez? Horan, doakotasuna ere ja aurrikusten zen, ez? Eta aurrikusten zen irakaskuntza arautuaren parametroetan funtzionatuko lukeen sektoria izatea, ez? Hori, lege honek, oraindik lege hau indarrean dago, jarraitzen du, egokizapenak izan ditu jakina, eta eguneratzeak, eta baina bere helburu, bere zioak hortxe diraute. Alegia, behin-behinekotasun hori behin-betiko bihurtzen ari da. Iaia 40 urte pasatu dira autonomia erkidegoan. Nafarroan, lehen Mikel Arregik aipatu du, marko juridiko baten beharra dugula. Aipatu du, ondo leokela marko bakarra, bateratua, adostua, euskararen lurralde guztietan izatea, ez? Hezkuntzan egin zen bezala, gizarte ekimeneko euskaltegietan etzen garatu. Hezkuntza sisteman, orain dela 40 urteko egoeratik, oraingo egoerara aldaketak egon dira, aurrera pausoak egon dira, baina gure sektorea parametro berberetan jarraitzen dugu araudiari dagokionez. Beraz, guk hor, gure ustez, molde zahar horiek astindu behar dira, aldatu behar dira, inertziak aldatu, eta hortan, pausuak eman marko juridiko berri hori lortzeko. Agian, marko juridiko hori edo izaera juridiko, estatus berri hori izanik, egin genitzake, lehen persona horrek aipatu dizkigun kontu horiek eta garatzeko tasa gutxi dugun egintzat, ez? Bai, nik uste gainera ezin dugula ahaztu, hizkuntza politika baten barruko elementua da hizkuntza helduen euskalduntza alfabetatzea. Eta kontxonek ez dakit, nondik idatzi duen hori idatzi duena, baina tira, ez du oso atzera jo behar, bizirik irauteko gaitasuna bintzat erakutsi izan dugu zenbait ogitan. Eta eneizari Frankoren diktaurako kontuak aipatzen, herri ekimeneko euskaltegia Nafarroa garaian esate baterako, 2012ko udazkenetik 2015ko udazkenera arte, inolako diru laguntza, gobernuaren inolako diru laguntza publikorik gabe, segitu zuten haien lana betetzen, ez? Motorra edo zer, baina irauteko gaitasuna bai behintzat, ez? Eta nik uste hor, elementu klabea da, ez? Lehen Paulek aipatu duen, ez? Proposamen hori, ez? Doakotasunaren ingurukoa, ez? Eta doakotasuna nola ulertzen dugun haien azaltzea komeni da, ez? Doakotasunaz ari garenean, ari gara, herritarrak euskara ikasteko, ez? Ordaindu beharrik ez izateaz, nola izatearren, ez? Hau da, beste modu batera esan da. Administrazioak gure zerbitzuaren kostua oso osorik bere gain hartzeaz ari gara. Eta ez gaur egungo kondiziotan. Behin baino gehiagotan aipatu izan da, duindu beharra dagoela, duindu behar direla gure lan kondizioak, eta nik uste hori elementu funtseskoa dela. Eta horrek konponduko lukela, irakasle gabezia, ordezkoak aurkitzeko zaitasun hori eta sektorean, hemendik gutxira sortuko den egiturazko arazo larri hori, esate baterako. Nik uste hori horrela dela. Eta finantzazio horre gainera izan beharko luke diru laguntzen sistematik kanpokoa, eta hori Mikel Arregi berak aitortu du. Momentu honetan, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere, nahiz eta egonkorxiagoa izan Nafarroakoa baino, dugun finantzazio sistema ez da egokia inondik inora ere. Eta gainera, gure kasua mitan Nafarroan, eta hemen ere bai, pentsatzen dut, baina gobernuaren aldian aldiko borondate politikoaren menpe dagoen zerbait da, eta Nafarroan ez du oso atzera jo behar, bestelako hizkuntza politika garatu dituzten gobernuak aurkitzeko. Iruditzen zait, hor nolabait Euskal Herri osorako zea beharko genukela, finkoa eta iraunkorra eta blindatua. Eta gero eztabaidatuko dugu ze formula den egokien horretarako, ez? Bai, Alicia, txanda. Zuk esan bezala, Euskal Herri osoan aplikatuko den marko berri bat behar dugu. Aurreko mai inguruan, hiru administrazio ezberdinetan edo hiru administrazio ezberdinak kudeatzen dituzten pertsonak egon dira, helduen euskalduntzeari dagokion atala kudeatzen dituzten pertsonak, beraiek aipatu dituzte, uste dut Jokinek aipatu duela,
hainbat gauza bateratu egin daitezkela, adibide batzuk jarri ditu, uste dute egiaztagintza aipatu duela, euskaltegien kurrikulum bateratua, tituluak emateko garaian, ez? Hori da. Jorde bakarra izatea. Eskerrik asko, bai. Hori da, hainbat adibide jarri ditu, nik uste adibide zailatz horietatik haratago, marko berri osoa aplikatu beharko litzatekela Euskal Herri osoan, eta marko bateratua izan beharko litzatekela. Hiruko itun hori dugu, tresna bat da, eta tresna hori baliatu beharko lukete olakoak egiteko gure kasuan, marko berri bat eratu bat adosteko eta aplikatzeko. Ideia, ez? Nahi dute ez, gainera, okerespanago jokinek aipatu du, ez? Referentzia egin dio ABSA legeari eta badago lasmoa, edo badakate lasmoa lege hori berritzeko, ezagitu ditu zait alako zer aipatu duela ez abenduari begira, edo asmoa dakatela hori, igual egia da, badaudela orain konstelazioa, badagola ongi kokatuta ez, badago tresna, Alicia aipatu du, ez, badago tresna bat, hiruko ituna, badago mai gainean, zinez gizarte ekimeneko, estrategi batzuen aldetik, badago norabide bat, eta gero badago gogoa, eta horri egiteko badago erronka horri, aurre egiteko badago gaitasuna. Zain dute, igual oain izan daiteke ez, momentua nolabait helduen euskalduntzearen sektorearen estrategikotasun hori ja, aitortza zaratago nolabait hizkuntza politiketan kokatzeko, uste duze, esan daitekela? Bai, momentu egokia dudarik gabe, nik uste hor baliabideak falta direla eta ez da gehi, ez? Eta, nolabaiteko adostasun, gutxineko adostasuna hiru administrazioen artean, ez? Nik uste urratz handia litzatekela, Euskal Herri osorako, ez? Nolabaiteko marko bateratua ezartzea, helburu bera duena, eta ja, helburu hori betetzeko epea finkatzeko gauza izango bagina, pozez txoratuta biliko ginateke, ez dela. Iruditzen zait, momentu egokia dela horretarako, batez ere, aurretik dakargun eredu hori, euskalduntze eredu horren, frutuak ikusi ditugulako, baina baita gabeziak ere. Eta nik uste paradigma aldaketa baterako momentua dela, hau. Inolako dudari gabe. Horretarako, borondate politikoa behar da, eta ausardia puntu bat, ez? Eta, bai, ez? Egi esan, ez da gehi, aipatu diren guztiak beharrezkoak dira. Beste batzuk, zeharka aipatu dira, ez? Berariazko formakuntza izatea, langintza honetan aritzeko, zer dakit, ikerketa metodologikoa bultzatzea, baina ikerketa metodologiko horren emaitza gero, ez? Zentro guztietara helaraztea. Beste parametro batzuetan, elkarlanean, auzolanean beste parametro batzuetan hasi behar dugula iruditzen zait, benetan garrantzirik ematen baldin badiogu, euskalduntza alfabetatzeari, eta benetan helburua hori baldin bada, ezagutzaren unibertsalizazioa. Gure funtzioa azken finean beste modu batean ulertzea, uste ulertzen dela eta ikusten dela, baina gauzatu ahal izatea. Horregi marko juridiko berri baten beharra, esaten dugunean, argi dago, irakaskuntza arautuak soilik ezin du ezagutzara unibertsalizatu. Beste atal batzuk behar dira, eta horietako bat, eta, Jokin Azkue berak ere ipatu du, garrantzian edo volumenean, ez dakit nola, urrengoa helduen euskalduntzea da. Argi dago, funtzio hori osagarria garela, baina osagarri ez du esan nahi sekundario, bigarren mailako aktore garenik, ez? Protagonista gara, denok, eta transmisioan lan egiten dutenak, familia bidezko transmisioa edo euskararen transmisioan lan egiten duten erakundeak, atalak, horiek ere beharrezkoa dira, ez? Baina eskat denok, eta protagonismo maila berean jartzen baldin bagara, juridikoki gure funtzioa betetzen dugunean, ez gaituzte ikusten irakaskuntzako sektore bezala, ez? Eta zer egiten dugu gure ez bada irakaskuntza, ez? Hori, militantzia, borondatez, baliabide eskasekin eginda hemen, autonomia erkidegoan, zorionez, hobeto gaude, eta egia da, zorionez ez gaudela
aldaketa politikoen ez gaila menpeko, egonkortasuna egon da finanziazioan, hori aitortu behar da, egonkortasuna, eta gorantzko joera egon da azkeneko urteotan, 7 urtez utxik mugimendurik zero egon gabe, gero azkeneko urteotan, Jokin asko esan duen bezala 20% egoera egon da, ederki, aurretik 7 urtez egin zer gabe, baina gorantzko joera egon da, eta mantendu da. Bai, baina hori autonomia erkidegoan. Hala ere, lehengo parametro horietan. Eta hori da pixka gure ustez, aldatzen zaila dena. Denok dauzko inertziak, eta inertziak aldatzea oso komplikatua da. Inertzia dauzka bi arrisku. Bata da, inertzia da, hori fisikan, adituek hori, gorpu bat mugitzen da, eta, momentu batean geldituten da, ez bada berriro bultzatzen, ez? Perpetuum mobilik ez dago, berez gelditze da egiten du. Hori da inertziaren lehenengo zen, eta bestea da, mugimenduan norabideak egin nahi baldin badira, eman behar zaio. Golpe bat, agian norabidea aldatzeko, eta agian bizkorrago abiadura ere handitzeko. Horregatik guk inertzia aldatzea esaten dugunean da, agian norabide aldaketa, beste parametro batzetan funtzionatzea, irakaskuntza arautuan bezalaxe, azken finean gure inkizuna irakaskuntza da, horrela funtzionatzea eta indar berri batekin. Hori da, esan nahi dugu inertzia aldatzearekin, ez? Uste dut hori importantea dela, baina aldi berean zaila, deno dauzkabolako ohiturak eta ohikeriak, ez? Bai, eta nik uste denen premia dagoela gainera gure sektorean, hori ere garbi utzi nahi dut, ez? Denen premia, bestelako neurria eman nahi baldin badiogu, ez? Dena gutxitxu izango dugu, ez? Eta berrantolatu eta sustatu egin behar da sektorea, eta horretarako borondate politikoa behar da. Hemen jasotzen den proposamen bat, hezkuntza duen moduko sare publikoa eta kontzertazio sistema bat eratzea da bidea, lurralde osoan jakina, hori bai, kontzertazioa irabazpidaz hori gabeko euskaltegiekin. Kontzertazio sistema bat eratzea, orain berriro zuzeneko kontuak, baina kontzertazio hori irabazi asmori gabeko euskaltegiekin. Hori da, entzule batek egiten duen proposamena, hori da apur bat gaipatu duzuen bidea izan daitekeela, edo igual, edo osatuko zinatekete eredu berri bat proposatzera, alegia, hezkuntzakoak emandakoa, inote, entzuta egin zenez, marko berria, estrategikotasun berria, funtzio berria, agian hezkuntzakoak izan ditzakeen, ez dakit, hezkuntzakoak hobetzeko izan ditzakeen elementuak, aurreikusiko zenukete kontzertazio hori? Sektore batek funtzionatzeko behar du egituraketa bat. Egituraketa esan nahi dut, alegia, funtzionatzeko ze baliabide, ze egitura behar duen sektore batek. Irakaskuntzak ze behar du funtzionatzeko, ikastetxeak behar ditu, irakasleak, gu, helduen euskalduntzeak, zer behar duen funtzionatzeko. Behar ditugu, langileak, lektiboak eta eslektiboak, egoitzak, azpiegitura, baliabide, teknologikoak eta bestelakoak, mantenuetarako finanziazioa, inbertsioak egitura bat behar da, zerbitzu hori eman ahal izateko. Egitura hori definitzea, ez dut uste zaila denik, gau irakaskuntza duen erreferentzia, eta azken finean gure irakaskuntza da. Beraz, irakaskuntzaren egitura balio dezake gu beharko genuken egitura, aldeak alde, diseinatzeko. Behar duguna, bakigu zer den, gelak, langileak, baina gero horrekin batera, egiturarekin batera behar dugu egituraz finanziazio bat, egitura hori finanziatzeko, zerbitzu hori finanziatzeko, ez nahiz egitura fisikoaz ari, hain nahiz zerbitzuaren egituraz. Zerbitzu horren finanziazioa, atal batzuetan, hezkuntza arautuan araututa dago, zesanik ez, askotan esaten zaigu baina hori da derrigorrezko irakaskuntza. Baina gero hor guk batzutan erantzuten dugu, baina euskara jakitea euskara ofizialaren lurraldeetan ere eskubidea da. Autonomia erkidegoaren kasuan, autonomia estatutuan jasota dago. Ez da derrigorrezko irakaskuntza, baina da eskubide bat herritarrena. Ez da inor behartu euskara ikastera, baina aukera eman behar zaio euskara ikasteko. Eta aukera emateak esan nahi du, ez duela ordaindu behar. Guk doakotasuna esaten dugunean, ez dugu esaten doakotasuna ezeren trukean. Ze hori ere bakigu arriskutsua dela, eta guk, dela 3 urte aurkeztu denen dokumentuan esaten genuen, doakotasunak
herritarrak ere bete behar ditu gauza batzuk, baldintza batzuk. Gure proposamenean agertzen zen gutxieneko asistentzia maila bat, eta gero gure proposamena zen euskalduntzeko ordu kreditu sistema bat martxan jartzea administrazioan dagoen bezalaxe. Alegia, ez izatea ad infinitun, laguntza bat mugagabea. Alderantziz, gu muga jartzen genituen, gaur egun ez daudenak. Gaur egun pertsona bat egon daiteke 8 urtez B bat ikasten, eta administrazioek laguntzen diote. Hori ez genuen esaten. Guk esaten genuen horri ere muga bat jarri bat zaiola, benetan diru publikoa behar bezala kudeatzeko, diru publikoa zaila gara. Baina, bueno, horiek nore batean dira xehetasunak eta inkluso detaileak izan daitezke, azken finean esaten dugunean norabide aldaketa eta marko juridiko berria da, egitura hori diseinatzea, eta horren diseinuan parte hartu behar dugu herri ekimeneko euskaltegiok, erakundeek, euskararen lurralde guztietako ordezkariok egon beharko nuke horretan, ez gara hutsetik abiatuko. Horrekin ez dugu planteatzen prozeso bat, ez da zenbat urte irango duena, baditugu pausu asko eman da horretik, eta nahi izan ez gero azkar xamar egin zitekeen. Ez dagoela hoin diru baliabiderik hori egiteko, gaur egungo egoeran, hakigu, beti daudea momentu txarrak, baina izaera aitortza hori beste egitura batean jasotzea eta beste finanziazio mota batean, modu finanziazio sistema egonkor bat, urtean hitzekoa, ez urtez urtekoa. Gauza horiek definitu daitezke, ez dira da hastea, eta da borondate da inertzia hori aldatzea. Behin-behinekotasun egoera honetatik, beste egoera batera pasatzea. Ez dakit, funtsi gora bera azaldu dudan, ez esan nahi dugu. Ni beste, lehen atera da gauza bat, atrairan bi ideia, eta ja, ez dakaten besteko lotura, baina sekretari horri pizkate tirakaitea gau. Aipatu duzue, euskaltegiek zuen funtzioa, zorien funtzioa, ez dela hori kode hori eskaintzea beste barik, zain dute, besteok frantsesa edo inglesa edo alemanera ikasagoten moduan. Eta zuk horren aipu txikia egin duzu, eta daki gai ez daitekela bizkat, eta hori nola ustartzen da egiaztagintza zera horrekin. Alegia, aipatu zuen berezko funtzio hori, eta uste du gainera garrantzitsua dela, ezagutzen unibertsalizazioaz ari garenean, hizkuntza gutxitu baten ezagutzen unibertsalizazioaz eskarelari gure helduek ingelesa ikasezaten munduan zehar ibiltzeko, alegia gero hori ekarri behar da hizkuntza gutxitua dagoen testu inguru batera eta bar. Lehene, aipu bat egin duzu, Joserra badakit, aurrez badakit, hori izaten dela, askotan ezakit burua ustea deitu edo galdera nola ustartu daiteke hori edo zer egin behar da horrekin? Bai, egiaztagintza, zari gara, ikuspegi akademikoaz, ez da gehi, ez? Hori da, helburuaren araberako zerbait da, hori ere, ez? Helburua baldin bada, ez? Noraiteko komunikazio gaitasun eskuratzea herritar guztiek, ez? Nik uste, hurbiltzen zaizkigun herritar guztiek ez dutela izaten, ez? Helburu titulu bat, ez? Motivazio instrumental hori bakarrik, ez? Eta iruditzen gainera askok ez dutela zertarako ere behar hori, ez? Eta alde horretatik, ez? Eta, laguntza sistema horri lotzea ere, niri akatsa iruditzen zait, ez? Iruditzen zait, zaritu behar dugula, laguntza sistema, doakoa izan behar duela, baina hor alegina da, zaritu behar dena, eta txalotu behar dena, hori da, gutxitan aipatzen dugu beste elementu bat, ez? Euskara heldutan ikasi duenaren alegina, bai, askotan dirutan eta denboratan, alegin hori txalotu beharra eta horren aitortza, ez? Baina iruditzen zait, bai, hor izan dela joera hori eta badela joera hori, edo kurrikuluna eta ez dut deuz kurrikulun bateratua osatzearen kontra, baina kezka horiek kurrikuluna eta egiaztagintza, niri gogora ekarri didate eta barkatuko didate, bai, garairi beltzenean UPN-ek zituen lehentasunak eduen euskalduntza alfabetatzean Nafarroan hori etxe ziren, kurrikuluna diseinatzea eta egiaztagiriak. Nik uste bezalako planteamentua behar dugula, iruditzen zait, eta gozabide izan behar duela hizkuntza ikasteak eta giltza, herri honen atea irekitzeko eta gozatzeko bidea, eta horrela planteatu behar dugula. Nik egiaztatzegintzarena, gaur egun kezkaz ikusten dut, egiaztatzeko eskumena izatea izan da, nolabait euskaltegion aldarrikapen bat. Azken finean, irakaskuntza arautuak hoize bera egiten du, eta guk ez genuen eskumen hori. Gogoratu behar da,
ondela gutxi arte, ondela 20 urtera arte gutxi bera, helduen euskalduntzean, euskaltegietan euskaltzen genituen pertsonek hezkuntza sailean eskuratu bat zutela agiri bakarra. Ega izan, edo hezkuntza eskolako agiria izan. Alegia, ari ginela, herritarrak euskalduntzen autonomia erkidegoan departamento batetik, kultura sailetik, alegia, baina gero titulak ematen ziren hezkuntzatik. Hor, nolaiteko eskizofrenia bat, hori bereganatu du kultura sailak, nolait euskaltegiok gureganatu dugu tituluak, euskara agiriak emateko eskumena. Ondo dago hori, berez ez dago gaizki, baina kontua da horrek leku desegokia hartzen duenean prozesuan. Horren, gaur egun, nire ustez oso iritzi personala da, egoera nahastu edo kutsatu duena izan da egiaztatze egintza zerbitzuaren finanziazioarekin lotzea. Azken finean zeharka, baina zuzenean, ari gara zerbitzua finanziatzen, zerbitzua, ez nahiz euskal ikasleaz ari, hainez, zerbitzuaren finanziazioa ari gara egiaztatze egintzarekin lotzen. Alegia, administrazioak, Jokinek esan du, ez du, autonomia erkidegoan, ez du ehuneko 65 inguru finanziatzen du zerbitzua. Gainontzekoa ikasleek ordaintzen dute poltsikotik. Hor dago ja erronka bat. Gainera, legez, debekatuta dago, urteroko dilaguntzetan, ehuneko 70tik gorako finanziazioa egitea. Horregatik izaten dugu marko berri bat behar dugula. Ja, berez muga dago ehuneko 70ean. Inoiz, diru publikotik gehiago jasoko bagenu, itzuli beharko genuke. Hor dago muga bat. Horrek behartzen ditu ikasleak matrikulak pagatzea. Asko gainera, diru pilua. Horren urtero ikasleek. Baina, ikasleek gero zama hori arintzen zaie maila gainditzen badute. Horrek, besteak beste, diskriminazioak har lezake. Alegia, herritar batek ez badu titulurik nahi, zergatik ezin du diru laguntza publiko bat jaso euskara ikasteko. Hor, ez dakit, ja, zartzen gara leku igual, baina berez, nahaztu edo desitxuratu egin du egoera egiaztatze egintza finanziazioarekin lotzea. Egiaztatze egintza hor dago, ondo dago, da gure lanaren atal bat, erabilera, guk ez dugu irakasten, euskara irakasten titula gainditzeko. Ezagutzaren helburua ez da egiaztatze egintza, da erabilera. Titula lortzen bada, ondo, guk esan dugu ezagutzaren beharra sustatu behar dela, eta hori da modu bat beharra sustatzeko. Ez gaude horren kontra. Baina bere tokian, eta bere lekuan, eta hiperdimensionatu gabe. Horan, egiaztatze egintza ondo dago hor, baina gaizki dagoena nire ustez, eta askoren ustez da, hori lotzea sektorearen zerbitzuaren finanziazioarekin. Azkenean lotzen da. Ehuneko 30 ikasle pagatzen dutena, neurri handi batean, titula lortzearekin lotuta dago. Beraz, zerbitzuaren finanziazioa ari gara horrekin lotzen. Beraz, egiaztatze egintza bale, helburu bezala, aukera bezala hor dago, baina finanziaziotik kanpo egon beharko luke. Eta titulok emateko sistema, nik uste, momentu honetan dugun egoera ez dela bat ere normala, iruditzen zait, ez? Ugaritasun, bide ugaritasunaz ari naiz, ez? Nintzen dakit, ez? Ega mailakoa edo ze bat mailakoa, ez? Aurreko baten aritu ginen, ez? Hori lortzeko bideak zein diren, ez? Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo ere bai bakarren bat, ez? Madrilgo hizkuntza eskolan esate baterako, eta, ez? 15 edo 16 bide. 15-16 azterketa ezberdin, 15-16 deialdi ezberdin, 15-16 aztertzaile talde ezberdin, 15-16 irizpide ezberdineko azterketa. Eta horretan bat nator, gaur interesgarri iruditu zait, Jokinek horren inguruan esan duena, eta horren premia ederra badugula iruditzen zait. Hori, eta beste bat da, benetan ze titulu behar ditugun, eta horretan ere nik ustez, soiltzera jo beharko genukela. B-bikoa, C-batekoa, C-bikoa, ez dakit ez, eta gogoeta egin horren inguruan, eta sistema razionala. Askotan, nahasi egin da administrazioaren kezka, eta nik ulertzen dut administrazioa kezka izatea, azken batean lanpostua betetzeko titulazioa eskatzen du, eta hori, eta sektorearen kezkarekin. Eta nik uste gure helburua beste bat dela, nahiz eta hori ere landu beste bat dela. Titulu bideak lortzeko jendea prestatu, nik uste dut gure kezka nagusia beste bat dela, iztuna lortzea. Eta hor, gertatu da nahazketa hori, nik uste gertatu dela, eta ikasi beharko genuke egindako akatzetatik. Eta ez bere horretan ez kopiatu. Ja denbora gaina etortzen ari zegu. Azken hausunak eta bainago bai, lehengo maingurura galdera hori bideratu duelako ikusle batek, eta oso labur, eta nire interesgarri iruditzen zait, bera galdetzen zuen aber,
agintaria zein den gaur egun heldu eta katen motivazioa, zein izaten den motivazioa, eta alderik egon den, bakit hor ere beste zera beharko genukela, gero hitz egin dalako ezagutzeko beharra sustapena, oso lodiarekin, gero minutu bat ere eskatu behar dizu eta azken gogoetatxo bat egiteko. Bueno, oso labur esan behar bada, ze honek bai emango lukela ikerketa oso bat egiteko, orduan nik esango nuke motivazioa ezberdina dela eta izan dela urtetan toki batetik bestera. Ez du zer ikusirik administrazio ezberdinei dagokionez adibidez, EAen ikastea edo iparralden ikastea edo Nafarroan ikastea. Herrialde berean ere toki batetik bestera alde ikaragarriak daude, orduan motivazioa ezberdina da eta izan da beti, nire ustez, tokiaren arabera, eta zonalde batzuetan agian motivazio instrumentala agian igo da pixka bat, lehen esan dugunagatik, agian egiaztagintzak ere horretara bultzatu du jendea, ez dakit titulu bat izatera, eta orduan motivazio hori aldatu da edo. Baina, oso ezberdina, toki batetik bestera, eta iruditzen zait ere azken urteetan jendearen perfila, jendarteak egoteko moduak eta aldatu direla, eta horrekin batera motivazioa ere aldatzen joan dela. Esan nahi dut, ez da euskararen kontu bat, ez da jendartearen bilakaera bat. Eta horre aldaketak egon daitezke, baina nik ez nuke, uste dut ezin dela laburtu hitz batean. Hausartegi esan ezagian, badakagoia, hain apuntatzen urrengo jardunaldiei begira, segurazki heldu euskalduntzeak, eta guk ere izaera estrategiko hori eman behar badiogut, eman behar bazaio, seguramente gaia izan beharko du heldu euskalduntzeak. Egia da, esan bezala, ordua gainean dugu, gauza asko datu dut, marko berria, paradigma berria, marko berri horrek bi ardatzak, zerbitzuarena, azkenean zerbitzua da horre jarri behar den ardatza. Eta minutu erdi bana, zuzen esatearen, ze erantziko zenukete? Nik hitz bat aipatzagatik aipatuko nuke ausardia. Nik uste dut instituzioei ausardia eskatu behar diegula aldaketa hauek egiteko. Aldaketa hauek behar dute batetik dirua, argi dago. Baina bestetik aldagai politikoa ere badago. Adostasun politikoa, adostasun zabala, behar da, hortarako eta gizartean eragina izango du. Argi dago, politikoek ezin dutela eozen gauza erabaki gizarte osa kontra badago. Argi dago, adostasun politikoa behar dela, soziala, dirua behar da, jakina, baina ausardia, marko egitura hau, benetan indartu nahi baldin bada zerbitzu hau, ausardi politikoa, aipatuko nuke, pixka bat. Bai, eta ni, gehituko nuke, hitzetan, jarreretan, zeatan, gero eta hurbilago sumatzen ditugula instituzioak, momentu honetako instituzioak, iruditzen zaitez, doakotasunaren konzeptuaren inguruan, aurrera pausoak egin ditugula, eta, hau 5 urte, aipatu ere, zenbait horietan, aipatu ere egiten etzen konzeptua zen doakotasunarena, eta instituzioek, bere egin dute konzeptua, gero ja horren xehetasunetan badira aldeak, dudari gabe, nik uste horretan, eta urrengo pausoa marko berriaren iruditzen zaitez, Euskal Herri osorako, ez delako marko bat osatzearena, baina 4-5 urte barru, hori ere bere egin dutela esateko moduan gauden, eta gainera praktikan martxan jarria dugun, eta horretarako, Isidro gaipatu den ausardia politiko hori, ezinbesteko izango dela ez dut dudarik. Bai, nik bukatzeko gehituko nuke, testuinguru gogor batean bizi garela, pandemia honek ekarri duen gonezarekin bizi garela momenturo, eta aipatu dugun marko berri eta zehatz batek
horretan ere lagunduko lukela. Besterik ez. Ados, eskerrik asko hiruroi, iruditzen zaite, gauza interesgarriak atera direla, interesgarriak atera dira, gure aldetik prestutasuna hemen aipatu diren proposamen horietan lan egiteko, eta guri dagokigunez, edo usagintzatik, eta usagintzako bilgune izan da, eta zuekin, eta ez bakarri gure bazkidekin, besteekin ere, aurrekoan egin genuen bezala zedoakotasunarekin, probat honetan sakontzeko, azkenean, esan dakoa, aukera, une egokia ikusi da, instituzionaletik ere, badaudela tresnak, orain jokatzen dugula, ez da, orduan, uste dute, elementu hori atera beharko genukela, ondorio bezala, gaurko maingurutik, bai honetatik, bai aurrekoetatik. Eta entzule hori, beste barik, oain 3-4 minutuko etena, Jone Goirigozarria izan dugu zain, gure azkena hausnarketa egiteko, iztunez ari garelako, ezagutzen unibertsalizazioaz ari garelako, baina, iztuna bai, baina iztun aktiboak ere beharko ditugulako etorkizuna. Hortaz, pare bat minutu barru berriz elkarri ikusiko dugu. Eskerrik asko.
Eguerdion lagunok, eta, esan bezala beste formatu batera gatoz, eta gure hurrengo islaria prest dugu. Egia da, egun eta erdi luze, egun eta erdi, elementu asko, eta egia da, azken bai inguruan hor ere, atera dira etorkizunerako gako asko, hitz egin dugu sozializazioaz, hitz egin dugu hezkuntzaz, hitz egin dugu helduen euskalduntzeaz, hitz egin dugu eraldaketaz, eta oraingoan egia da, ez genekien nola eman amaiera honi guztiari, ezta? Egia da, ari garelako denbora guztia, ezagutzea unibertsalizazioa, alegia hiztunak sortzea, baina egia ere bada aurreko elkarrizketan euskaltegikoek esan digutez, beraien funtzio ez dela beste barik ikaslei kode bat eskaintzea, ezta? Beraiek nahi dutela euskaldun oso bihurtu eta gero pertsona horiek euskaraz bizi. Eta, ari hori bagenuen burua, eta horrexegatik, iruditu ziren interesgarri Jone Goirigozarri gonbidatzen, ezta? Hor ikusiko zenuten, programan, bera soziologia eta zientzia politikoetan baita antropologia sozial eta kulturalen graduatua da, doktore da gizarte zientzietan, eta gero, hainbat egonaldi egin ditu atzerriko unibertsitaten, ez Gales edo estatu batuetan. Eta kaso, Joneren gandik interesgarri iruditu egun, bera burutu dituen hainbat ikerketa. Egia da, diskurtsio buruzko ikerketak eta marko diskurtsio barik egin dituenak, baina bereziki hiztun berrien inguruan egin dituzten ikerketak berak eta Ane Ortegak eta Estia Morortu, bereziki gainera hor hizkuntza mudantza, iruditzen zitzaigun, guretzat hain ezagunak ez ziren elementu batzuk kokatu zituztenako gure zeretan, ez gure eztabaidetan. Esan behar dugu, gaur egun Jone gizarteraneko eta soziologia zaileko irakaslea dela Deustun, munduko hizkuntza ondare UNESCO katerako kide, izan da Euskal Hezkuntzaren E5-eko taldeko kide, alegia badabil handik eta hemendik jardunean, baina esan da, oraingoa esan genion, Jone, hitz egin dezagun hiztun izatetik, hiztun aktibo izatera horren inguruan. Eskerrik asko Jone, benetan parte hartzeagatik, ez da erreza, halako jardunaldi batzuetan, justo zuri amaiera egin behar izatea, amaiera konzultaketa egin behar izatea, plazera izan da zurekin, horren aurretik egin ditugun bileratxoiek partekatzea, eta nialetik esan egiago bez, zurea da hitza, eta baki gozatuko dugula gainera zure hitzartzearekin. Aurrera, Jone. Egunon, lehenengo eta behin, parkamen eskatu behar dutzuet, lana dela eta ez dut euki aukerarik benetan jardunaldiak jarraitzeko. Gauza puntual batzuk ikusi dodaz, baina egia esan oso gustora, eta uste dut pilo bat giltzarri emon direzela apur bat euskararen bizi berritzan pauso barriak emoteko, eta zentzu horretan badaukot sentsazio nahiko indartzua, azkenean, ezer gitzi eskainiko dodala azken hitzaldi honetan, ezta? Gero ganera hori kontuan hartun da, baztotela aukerarik behar da moduan jarraitzeko jardunaldia, azkenean dota apurret autua hori, polek eskatu zosten horreri erantzuteko, azkenengo urteetan apurret zertan ibili gara, eta bai ibili gara azkenean, hiztun barrien ganean ikerketa, hainbat ikerketa indoguz, bai, hasiera batean izan zen olako ikerketa zabal bat, bai, hiztun berria nortzu dira, zelakoak dira, galdera potoloari erantzuten saiatu ginen, hor deskubritu gendu zen hiztun barri profil ezberdinak, eta gerora, bereziki, zentrau gara, ikusi gendulako benetan, behar izan handia, kolektibo jakin batean, eta da, testu inguru oztopotzailetako gazten inguruan aritu gara. Egia da, hiztun barriak eduki dugu zelakurrak gure ikerketaren foko, baina ikerketa guztietan bere bai egon direz, batzeko euskaldunak, eta testu inguru euskaldunetako jendea bere bai orduen, naiz eta apurrez fokoa hori izan, nik zot begirada apurra zabaltzeko aukera eskaini dozkuzela egin dugu zen ikerketak. Eta egia dena da, azkenan gure ardura, beti izan dela euskararen bizi berritze prozesuari apur bat geure ekarpena egitea, ez da ikerketatik. Eta zentzu horretan, euskararen erabilera sustatzeko, zeintzuk gako dagozen, zeintzuk oztopo,
daukogu zan apurra deskubritzea. Ez da, horren inguruan ibil gara, modu ezberdinetan, baina beti galdera beragaz. Ez da, zelan lortu edo zeintzuk aldagaiek edo zeintzuk eragiten dabe Euskaldunen hizkuntza jardunean eta euskararen erabilera horretan, bai? Egia da jardunaldi honen fokoa euskararen unibertsalizazioa dela, eta printzipioz ezagutzan dago gakoa, ez da, apur bat hori izango litzateke, baina ikusi doan apurra gaiti bai dauko sentsazioa euskararen unibertsalizazioa modu zabalago batean planteatu dela, ez da, ez ezagutzatik, baina erabileraren inguruan, eta erabilera sustatzeko gakoen inguruan asko hitz egin da, ez da. Orduan, ni bai zentrauko nazena hori da, ez da, hitzaldiaren izenburua berak esaten dago moduan, ezagutzaren unibertsalizazioa zaratago, hiztun izatetik, hiztun aktibo izate horretara, ez da. Eta argi dagoena da, euskararen bizi berritze eta normalizazio prozesuan aurrera egiteko, edo pausu sendoak emoteko behintzat, ezagutzaren zabaltzea eta behintzat ulermenaren unibertsalizazioa nahita nahi ez oinarrizko baldintza dela, ez da. Baina, era berean, argita garbi ikusi dugu, ez da hori ez dela nahikoa. Hizkuntza ezagutzak ez dakarrela modu zuzenean bere erabilera, eta beraz, euskal hiztun potentzial izatetik, euskal hiztun aktibo izatera igarotze hori, ez dela automatikoa, ez da. Eta orduan, nik hitzaldian ingo dutena izango da, apur bat, azkenengo urteetako ikerketak eskaini dozko esan apur bat ezagutza eta hausnarketa batzuk partekatu. Hainbat aldagai edo puntu ezberdinetan gakoa jarriz, ez da. Eta, hiztun aktibo izatek horretan, gure ikerketak irakutsi dozkuna da, lehenengo eta behin egin behar dugun galdera, edo gure buruari egin behar dugun galdera dela, zer da euskara erabiltzea? Edo zer da hiztun aktibo izatea, edo zer da euskaren aldeko mudantza burutzea, ez da? Zekaro, egia dana da, euskal hiztun aktiboaren irudia nor da, euskal hiztun aktiboan pentsatzen dugunean, igual burua etorkun irudi izango dela, azkenean, bere egunerokotasunean eta bizitzako esparru ezberdinetan, normaltasunez euskara darabilen hori, ez da? Apur bat inkesta soziolinguistikoetan egiten den galdera horretan, ez da, zuk euskara zenbat erabiltzen duzu, euskara erderaz baino gehiago, euskara erderaz beste, euskara erdera baino gutxiago, oso gitzi euskaraz edo beti erdaraz, igual, izango litzateke ez lehenengo hiru aukera horretan kokatzen direzenak, ez da, euskara gehiago, euskara eta erdera bardin, baina, euskara erdera baino gitziago erabilitabe erabiltzen bada, hiztun aktibotzak joko geunkez, ez da. Hori da, apurra lehenengo ideia aukiko gonkena, ez da, edo apur bat, niko modu automatikoan etorriko jakuna burura, ez da. Baina kontua dana da, erabilera nik uste dut, badala aldagai bat askoz be konplexuagoa dana, eta konplexutasun hori mahai gainean jarri behar dugu. Konplexua direzelako eta bizipenak eta esperientziak hiztun ezberdinenak anitza direzelako eta esperientzia horretan daukogun apur bat konplexutasun hori bere mahai gainean jarri behar dugulako, ez da. Zein da benetan, zein erabile mota da balizkoa euskalduna hiztun aktibotzat jotzeko, ez da? Eta horrazten diez galderak, ez da? Erabilera eremu zehatz batera zedarritzen dauan hiztuna edo euskalduna hiztun aktibotzat jo daiteke, adibidez, lanean euskara darabilen irakaslea euskal hiztun aktiboa da? Bai, ez. Beste eremu guztia erdalduna badauko, edo eremu jakin horretan bere erabilera are mugatuagoa bada, edo are zehatzagoa bada, adibidez, herri administrazioko lankide bat bere lan jardunean zerbitzua euskara eskaintzen badau hori hiztun aktibotzat jo geinke, edo, izan lehik ez da, funtzio akademikoetarako bakarrik euskara darabilen gazteak esan geinkez edo jo geinkez hiztun aktibotzat, edo euren jardunean, egunerokotasunean, apurat euskararen erabilera neko emblematikoa egiten daben gazte horre testuinguru oztopotzaietako bilbolako testuinguretako gazteak hiztun aktiboa direz, agurrak, esaldi laburrak, WhatsAppeko elkarrizketak, euskara gaztelera gaztartekatzen badabe, baina gazteleraren nagusigoagaz,
horrek hiztun aktibotzaio geinkez, edo hiztuntzaio geinkez euskararen hiztuntzak, euskarazko komunikabideak egunerokotasuna kontsumitzen dauzan hori hiztun aktiboa da, Twitterren eta parte hartzen dauana, edo solaskideari euskaraz aritza albidetzen dotzon belarri prest aktibo hori jo geinke edo euskara erabiltzen dabil, igual ez da horren beste hiztun aktibo edo ez, baina bai euskara erabiltzen dabil. Eta, karo, kasu guzti horretan, euskara erabiltzen dabe, bai? Eta, karo, ikusten duguna da, horratzen dagoena da, nagusiki testuinguru soziolinguistikoaren arabera, euskara erabiltzea gauza ezberdin izan daikela. Bai? Eta ez bakarrik testuinguru soziolinguistikoaren arabera, bere bai euskal hiztun bakoitzaren bizipenetan eta esperientzietan bere bai pertsona bakoitzak modu ezberdinan ulertuko dauela euskara erabiltzea zer dan, eta zer suposatzen dauan, bai? Eta hau dinot, gure ikerketa gazteekaz burutu dugun ikerketan oso presente indana ideia bat izan dalako. Izatez, adibidez Bilbon, euskara gazteleraz tartekatzen daben gazte taldeak euskalduntza jotzen dabez. Eta euren burua bere baia ikusten dabe, aurrera pauso handi bat egin dabela, euskara presente egiten dalako euren eguneroko elkarrizketetan. Oso modu txikian, baina eurentzako bai da pauso handi bat, bai? Eta sentitzen dabe, euskara badaukola presentzia bat euren bizitzan, ez da? Orduen, nik uste dut, oneri, buelta bat eman behar dutzegula, edo behintzat presente uki behar dugula, bai, ze hiztunen bizipenak badaukie zer esanik, eta garrantzitsua direz, bai? Orduen alde batetik hausnarketa hori, ezta? Zer da euskara erabiltzea benetan, ezta? Bigarren hausnarketa eta aurrekoaz lotuta da azkenean, ezagutzaren edo euskararen ezagutzaren zabaltzeak, unibertsalizazioaz ezin genkin berbarik, gaur ondino, bai ekarri dauna da, hain zuzen be, hori, ezta, euskal hiztun moten itzelesko dibertsifikazioa. Azkenean, gaur egun daukaguna da, hiztunak bezain beste esperientzia. Eta zentzu horretan, hori ez da, euskal komunitatearen unibertsoa asko anistuiaku eta eragena asko komplexutu da asko, ez da? Eta komplexizatze horregaz bere bai, euki behar dugu kontutan, azkenean, gizartea bere bai, azkenengo hamarkadetan, asko aldatu dala, ez da? Gizartearen eta aldaketa hori, ez da? Gaur egungo, nik azkenan asko dekudaz buruan gazteak, azkenengo ikerketa honetan, gazteak izan dugu zelako ikergai, ez da? Baina azkenan munduan kokatzeko moduak, gure referenteak, gure lehentasunak aldatuz doaz, eta zentzu horretan, nik uste dut bere bai, gizartearen aldaketa hori presente egitea gure hausnarketetan oso garrantzitsua dela, ez da? Atzo Zigorrek esaten eban, ez da? Gure realitateaz kontzientzia hartu behar dugula, ez dugula gure burua engainatu behar, eta zentzu horretan ikusten dut hori dela, ez da? Apur bat, hizkuntzen erabilera zaratago, ze gizartetan egiten den erabilera hori, apur bat horren inguruan bere bai, hausnartu behar dugula, eta gure ikerketak iterako orduan, markoa be ezarri behar dugula, ez da? Beraz, euskararen biziberritze prozesuan aurrera egingo badugu, argita garbi, konplexutasun eta aniztasun hori aintzat hartu behar dugu, bai? Eta hori hau guztia esan dabe, egia dana da, euskal hiztun profilen artean, badago zela, edo euskal hiztun artean badago zela profil ezberdinak apur bat euskararen erabilera aintzat hartu, eta gu beti jartzen dugu, edo guztetainaku jartza apur bat, hiztunak kontinuum batean, ezta? Mutur batean egongo litzatekez, lehen aipatu dugu zen, euskeraz bizi, edo euskeraz ere bizi diren euskaldunak, ezta? Euskeraz egunerokoan darabilenak, bizitzako esparru ezberdinetan, eta neko naturaltasun handiagaz, ezta? Baina beste moturan be, badaukoguz, euskera jakin badakien arren, ia inoiz ez darabilenak, edo inoiz ez darabilenak. Euskara gaitasuna galtzera arte, eta azkenean elebidun hartzaile bihurtzera arte, ez da? Horre, eukial izango gonkez, adibidez, garai batean euskaltegian euskaldundutako hainbat heldu, zein, azkenen urteetan ikusten gabiltza zen, D edo B ereduetan euskaldundutako gazteak, eta behin eskola amaitutakoan euskaragaz kontaktu ia osoa galdu da denak, ez da? Baina, hor kontua da, eta nik uste dut hor jarri behar dugula fokua, ez da, bi mutur horren artean badagoela, itzelesko
tarteko profil ugari badanak ez da kontinuum batean kokatuta eta euskara erabilera maila eta patroi ezberdinak dauki esanak, ezta? Adibidez, pentsa deigun, hori ezta, erdera nagusidan testu inguru batean, bere ekinagaz, ekinaren ekinez, ezta, lortu dauana, zer esanguratzu bat non euskara nagusitzen den, ezta? Eta beraz, bere bizitzan euskara presente egiten den nahiko modu jarraian, ezta? Baina beran badeko guz, testu inguru abestuetan euskara darabilenak, adibidez, barri euskaldun batean bizidan pertsona bat, baina ez ezagunekaz edo testu inguru ezberdinetara edo erraldunetara joaten danean, azkenean erderara jotzen dauena, ezta? Espazioa gaztelerazkoa edo ez ezaguna direzen pertsonekaz kontaktu horretan, ezta? Eraberan baduko guz, azkenean pausua emoteko nahi horretan, baina ezinean dabiltzezan hainbat eta hainbat pertsona, tartean gazte asko, ezta? Eta eraberean, ahaleginak eta estrategia ezberdinak garatu arren, gaztelaniaren nonahikotasunari eta presioari aurre egiteko kapazak izan ez diren hainbat euskalizun, ezta? Hori holan izan dabe, hau da, profil ezberdinak, pentsetan dugu zenean, profilak ez direz, profila baino, esango gonke euskalizunak ez direla, euskalizunen praktika linguistikoak, hizkuntza praktikak eta hizkuntza jarrerak dana dela, ez direla estatikoak. Aldakorrak direla edo izen daiteke zala. Eta hori bere oso elementu importantea da kontuan hartzeko modukoa, ezta? Sarritan, erabileraren inguruko neurketak egiten dugu zenean, egiten duguna da, inkestetan eta mapa soziolinguistikoetan eta, une zehatz batean, hizkuntza ezberdin edokien presentzia erlatiboa zenbateko dan aztertu, ezta? Eta gero hori, gizarte esparru ezberdinetan konparatu, gizarte eta ezberdinetan, eta gero, bilakaera denboran zehar aztertu. Eta holan esango dugu, euskararen erabilera zenbat hazidan azkenengo markadetan, edo zenbat zelako atzerak aduki dugun, edo analakoa, bai? Eta hori oso importantea da. Baina era berean, da importantea hiztunen ibilbide linguistikoak aztertzea, bai? Ze usteot, hiztunen ibilbide linguistiko horrek aztertzerako orduan, eukiko dugula azkenean, edo eskainiko dezkula horrek, herrialdean hizkuntzeka zer gertatzen den ulertzeko gako asko izkiniko dozku esala, ezta? Eta zentzu horretan, hor dago apur bat, muda linguistikoaren edo mudantza linguistikoaren marko teorikoa, ezta? Aldaketak aztertzeko, ikuspegi interesgarria dana, ezta? Muda azkenean, guk erabiltzen dugu, baina katalanez aldaketa esan gure dago, ezta? Izeki bizidunek euren bizitzan eta esaugarrietan burutzen dabesan aldaketa, normalean bizitza ziklo jakinei edo zehatzetan gertatzen direzena, eta apurret mudaren definizio horretatik planteatzen da muda linguistikoa, ezta? Eta zer da azkenean muda linguistikoa? Izango litzateke, azkenean hiztun batek, lehen hitz egiten ezeban hizkuntza bat, bere errepertorio aktiboan barneratzea, edo izan leikera berean, lehen pertsona edo egoera jakin batzuetan hizkuntza bat erabiltzetik, hizkuntza hori aldatzea, ezta? Esan genke, pertsonatek euskara ikasten dagoenean eta euskara erabiltzen hasten danen bere repertorio linguistiko hori muda bat izango litzateke, baina adibidez izan leike, adibidez esparru publikoan, lehenengo hitza euskeraz egitea erabakitzen dauan pertsona hori muda linguistiko bat egiten egongo litzateke. Azkenean, beren hizkuntza hautua burutzeko moduak eta arauak aldatu egin dauz, ezta? Eta muda linguistiko ez da bakarrik hizkuntza praktiketan aldaketa, ezta? Azkenean, hizkuntza praktiketan bizitza ziklo ezberdinetan gertatzen diren aldaketa horrek, bere bai sarritan, askotan, ekarten dago aldaketa bere bai hiztunen autopertzezioan, ezta? Azkenean, hiztuna bere burua gizartean aurkezteko daben moduan, ezta? Emon daigun, ezta? Adibidez, gazten artean asko esaten da, ezta? Hori ez da euskalduna. Eta hori ez da euskaldunak ez da gure esan horrek ez daki euskera, horrek gure esan pertsona horrek ez da euskera erabiltzen, ezta? Eta orduan izan leke pertsona batek azkenan, baren burua euskalduntzat ez jotzetik, azkenan euskaldun moduan kokatzera, ezta? Edo muda prozesu baten ondorioz, azkenean pertsona bat,
euskararen, bere inguruan, euskararen erreferente bihurtzea, ezta? Eta horrek azkenean zure kokapena be, zu eraldatzen zaitu, baina ingurua be, eta inguruaren jarrerak eta jokabidea zurekiko be, eraldatu egiten direz, ezta? Eta elementu horre bere, muda linguistikoak aztertzerako kontuan hartu beharrekoak direz, ezta? Egia dena da, eta neure ikerketara, edo geure ikerketara apurrat saltu egin da, guk muda kontzeptuaren irakurketa indogu euskararen aktibazioen ikuspuntutik, ezta? Hau da, euskara ezagutzetik edo euskaliztun aktibo bilakatzera, prozesu hori zein modutan emoten dan, ezta? Noiz emoten dan, zelan emoten dan, zergaitik gertatzen dan, ezta? Baina errealitatean muda linguistikoaren kontzeptua euskaliztun mota guztientzako da aplikagarria. Eta zentzu horretan ikusten bere bai, badaukola itzelesko potentziala, ezta? Lehen aipatzen izan dugun kasu hori, ezta? Asko dira euskeraz jaio eta hasi direzen gazteak, baina bizitzaren zirkunstantziak direla eta euren herri euskaldunetik bestelako herri batera joateko hiriburura joan behar izan da benak, eta hiriburura jotzerako orduan gazteleradak askoz bere joera handiago hartu dauana, edo harreman sare barreak indauzena gazteleraz berbaiten direnak, eta elementu horrek ulertzea eta ezagutzea eta ikustea hiztun tipo horretan zelako aldaketak emoten direzen oso importantea da. Herrialde horretako edo gure errealitateko hizkuntzen ulermen zabala bat izatea. Eta, esan dugun moduan, muda linguistiko azkenean oso lotuta dago momentu edo bizitza une batzuekaz, ezta? Azkenean, hiztunek euren hizkuntza biografiaren barri emoterako orduan, ohiko bizitza une batzuk seinalatzen dabez, azkenean aldaketa edo mudantza egiteko garrantzitsu moduan, ezta? Eta adiez, Katalunian, kontzeptua bera muda linguistikoa Katalunian garatutakoa da, bertan, sei momentu ezberdin identifikatzen dabez, gako moduan, ezta? Lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, unibertsitatea, laneratzeko momentua, bikotearekin hasteko momentua, zein guraso bihurtzeko momentua. Horrek izango litzateke azkenean, aldaketa egiteko modu erabakigarrienak katalanaren edo Kataluniako kasuan. Euskararen testu inguruan, horren momentu ez aparte, oso gakoa edo zentrala ikusi dugu izan dela, edo erabaki horra, azkenean pertsona testu inguru euskaldun batera edo herri euskaldun batera bizitzen joatea, zein azkenean igual bizitza momentu edo bizitzaren aldaketa momentu batzuekaz baino, azkenean pertsona eta harreman sare barrietan edo jarduera barrietan hasterako momentu hori, ezta? Orduen, momentua direz, aldaketa momentua direz, baina, errealidadean, guk gure ikerketan ikusi duguna eta behin eta berriro errepikatzen dena da, benetan, euskararen kasuan muda egiteko une erabakigarriena dela pertsonak, hiztunak, euskararen kontzientzia hartzen dauanean. Hau da, hiztun kontzientzia euskararen egoeraz, kontzientzia beren eginkizunaz euskaren bizi berritzaren apur bat kontekstu horretan, eta azkenan hori, euskararen kasuan muda linguistikoa beti da, edo sarritan askotan bada, arrazoi ideologikoak bultzatutakoa, ezta? Horrek, edo kontzientzia hartzea horrek, azkenean egiten dabelako aldaketa uneetan, edo aldaketak emoten dizun uneetan, euskararen aldeko apustua egitea, zein, eta hau zailago gertatzen da, askok zailagotzat jotzen da bena, izango litzateke, ordura arte sendo esarrita dauki esan, hizkuntza ohiturak, pertsona jakinekin aldatzea, ezta? Dala bikotegaz, dala nebarrebakaz, dala lagunekaz, eta bar, ezta? Eta momentu horrek, bizitza momentu horrek, edo muda gurutzeko bizitza momentu horren inguruan hausnartzerako orduan, lehenengo biak aipatu duguzenak izan dira, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza eta unibertsitatea, ezta? Eta, hemen bere bai, badaukogu zer hausnartua, ezta? Azkenean eskola, ezta? Eta eskolan inguruan jardunaldian asko berbasko inda, eta egizan, nik uste dut, hemen aipatzen dizen gauza asko bere, eta aipatuko da zen gauza asko bere bai, esanak ongo direla, ezta? Baina, azkenean bai planteatu behar duguna da, ia eskola muda prozesuak ahalbidetzen dauzan, edo gehiago eten egiten dauzan, ezta? Azken batean ezin duguna asko da, pertsona askorentzat edo gazte askorentzat, gaur egun helduak direzen
askorentzat bere bai, euskararako sarrera eskola izan dela, bai? Euskara izan dela, eskola izan dela, euskara ikasi eta erabiltzeko espazioa jente askorentzat, bai? Barriro be, erabileraren kontzeptu, konkretu batean agian, ez da? Adibidez gure ikerketan, hiztunberrien inguruko ikerketan galdetzen gontzen, ez da? Zeintzuk izan direz bizitzako momentuan non euskararen erabilera aktiboa egiteko gakoak izan direzen. Eta eskola, modu aktiboan erabiltzeko bizitza momentu moduan, 49,3,2 esan eban. Beraz, gakoa. Benetan, behintzat iztunen bizipenetatik eskola bai izan da importantea. Bai? Karo, egia dana da, eta argi dagoena da, azkenean, umetan igual euskara gehiago erabiliko dala, baina nerabezarora igatzerako orduan, ez da, ikerketa guztiak aditzera moten dabe modu, gaztelaniaren presentzia indartu egiten da, ez da, bai herri euskaldunetan, zein, herri erdaldunagoetan, ez da, herri erdaldunagoetan, ja, azkenean, esango nuke, erdera jaunta jabe bihurtzera arte, ez da. Eta hemen nik uste dut importantea da ere, planteatzen uste dut ima muñoa behatzo planteatzen ebala, ez da, azkenean, gazteek, pentsetan da igual, rebeldia puntu bat hartzen da, igual, helduekaz apurre kontra jartzeko modu modale gaztela berbaiteko helduek transmititzen dutzi esan mesuekaz, baina realidad egiten dagozena da gizarteagaz mimetizatu eta helduen konportamenduak reproduzitu, ez da, azkenean, Jon Emiren Hernandez beti esaten da, ez da, gazteatirez gizartearen ispilua. Eta nik uste dut hori nerabezaroan azten dela modu apur bat orokortu batean nagusitzen, ez da. Eta, karo, gero bere bai hori da, ez da, apur bat orduen da, eskola euskara erabiltzeko espazioa, sarritan espazio bakarra, baina era berean, gazteek eskolan euskara dauki esan bizipenak, bere bai, badauki edo, pentsaleik eukiko da bere eraginik, ez da, euskararen irudia, ez da, euskara ikasgai moduen ikustea, euskara eskola gazlotzea, esguaia, inposizioaren ideia be, asko agertzen da ideia bat, ez da, eta kontua da, azkenean, ia euskararen irudi horrek luzera begira zelako eragina eukiko dagoan, ez da, azkenean, irudi horrek ekarriko dagoena da, gazte askoren kasuan, behin eskola amaituta, euskaraz kontaktua galtzea eta hizkuntza potentzial horrek galtzea, hortik ez da, sarritan aipatzen dugun euskararen bizi berritzen bide gurutzen gagozela, ez da. Edo, posible da, edo gertatu daiteke gazte horrek, bai, helduak edo euren ibilbidean berrirakurketa bat egitea eskolako esperientziaren gainean. Eta berrirakurketa positiboago bat izatea, azkenean muda prozesua burutzea edo abiatzea edo neurri batean mintzat egitea albidetuko dauan, ez da. Hori, bada bere bai apur bat planteatu beharko duguna. Gero, sarritan unibertsitatea aipatzen da, ez da, eta unibertsitatea bai da momentu bat, potentzialtasun handia dukona muda prozesua burutzeko, ez da, azkenean badalako nerabezaroan, euskara erabiltzea igual zigor sozial modun bizten da, bai, baina unibertsitatera salto egiterakoan, nerabezaroa be gainditutzaten moten da, eta azkenean bada momentua non gazteak euren identitatea garatzen daben, euren erabakiak hartzen daben, eta unibertsitatean zer gertatzen da, ez da. Hor ikusten duguna da, sarritan unibertsitatea izaten dela eskolaren jarraipen bat, bai? Eskolaren jarraipen bat, baina ez gauza barri bat, ez da. Azkenan, eskolan egindako erabilera patroia errepikatzen da zela askok unibertsitatean bere bai. Eta bere bai ikusten dugun, eta gure ikerketak argi eta garbi irakutzen dagoena da, testuinguru euskaldunetako gazteak unibertsitate, testuinguru oztopotza egiten da, unibertsitatera tara etorterako orduan, azkenean sarritan ez dira izaten kapazak gaztelaniaren presioari aurre egiteko. Eta euskararen erabilera bermatzekotan, bermatzen dabela azkenean talde homogeneoetan, ez da, herriko euskaldunen artean. Baina, ostera, Bilbo, Barakaldo, bestelako herrietako jenteagaz edo gazteekaz kontaktua jartzerako orduan, txip aldaketa egiten dabe eta gaztelera da jotzen dabe eta hor esartzen direz ohiturak sarritan gazteleraz, ez da? Ordu, unibertsitatea, aukera badan arren, eta batzuk bai bizi daben arren herrietako euskaldunekaz kontaktu hori apurrat muda burutzeko baliabide moduan, errealidadean, ikusten duguna da, neurri handi baten eskolaren jarraipena badala, bai? Hori esan da, bai, karo,
ikusten duguna da, eta batez bere gaztaroan ikusten duguna da, gazte asko badokila euskararekiko lotura bat, gustatuko jakiela euskararen erabilera handiago egitea, euren egunerokoan euskara erabiltzea, baina hori ez dabela ikusten aukerarik, ezta? Eta, sarritan saiatzen diesela, egiten duzela ahalegina, baina nahia ez da beti nahikoa, ezta? Eta hor, gure ikerketan, nona sutsatuko dut denbora aurrera doala, bai, agertu ziren, ezta? Euskararen erabileran eragiten daben hainbat eta hainbat gako ezberdin, ezta? Egia da gure ikerketa izan zela hiztunberri zuzendua, baina gako honek eraberean ikusten dut baldintzen zen dabela bere bai, etzeko euskaldunen, testuinguru euskalduntako etzeko euskaldunen bizipena, ezta? Azkenean hori da, faktore honek eragin daikelako modu positiboan edo modu negatiboan, ezta? Eta honek faktoreak ziren, azkenean, argitagarri euskara erabiltzeko gakoak, testuinguru soziolinguistikoak zein euskaraz mintzatzen izan harreman saretako sarrerak, bai? Testuinguru euskaldun batean, euskara neurri batean ziurtututa dago, baina testuinguru erdaldun batean, ez dago inondik inora ziurtuta, jente asko sentitzen dago, ez dago pertsibitzen aukera inaiz eta euskaldunak egon badago zan, bai? Arau sozialak oso indartsuak direz eta bereziki gaztei modu zuzenean eragiten dutzo, arau soziala zein dan gazteak hori burutuko daun neurri handi batean, eta gero itura berai oso zedarrituta dauz, ezta? Bigarren elementu bat edo bigarren faktor bat izango litzateke ikasketa prozesua, ezta? Non burutzeta ikasketa prozesua? Horrek azkenan esperientziak asko baldintzatuko dauzela asko, ezta? Eskolan egiten da, euskaltegian egiten da, bakarrik espazio horretan, etxean baita be, kalean, bai? Beste elementu bat gakoa izan dan eta jardunaldian zehar asko agertu dan, ezta gaitasuna. Zelako gaitasun maila daukie hiztunek eta zelako gaitasun mota. Eta gaitasun hori zein modutan pertsibitzen daben, ezta? Ez gaitasun objektiboa, baina bere bai gaitasun subjektiboa, ezta? Eta subjektibitate horretan norberaren irudia espada ona, hori nahikoa da azkenan erabilera albo batera izteko, ezta? Eta hau dago lotuta bere bai hurrengo faktorea, ezta? Autokontzeptua, ezta? Zelako hiztuna sentitzenaz? Benetako hiztuna sentitzenaz? Euskaldun peto-petoa sentitzen edo gustura nago nire euskaldun irudiagaz, ala sentitzen dut zozer falta jatala. Barriro be, zozer falta jatala sentitzen dagoan hiztuna, nekez egingo dau euskararen aldeko apustua. Konfiantza falta gaitik, estras lingüistiko, mila arrazoi gaitik, ezta? Baina azkenan autokontzeptuaren elementua izan leike oso mugatzailea hiztun askorentzat eta gazten artean argi eta garbi, ezta? Eta azkenengo elementua eta nik uste mudak aztertzerak orduan eta aipatu dugu moduan da nik uste zentrala beba, ezta? Euskararekiko atxikimendua eta kontzientzia, esaten dugu, ezta? Euskararekiko lotura edo barne loturari garatu dugu? Ez dugu lotu benetan barne loturari. Beraz, euskara ez da niretzako auzia, ez da nire lehentasuna eta beraz ez dute ingo euskararen aldeko autu bat, ezta? Oin, bai, euskara niretzako garrantzitsua da, ezta? Niretzako garrantzitsua bada, barneko atxikimendu bat edo barneko lotura garatzen nik euskararekiko, askoz berrezago izango da kontzientzia garatzea, askoz berre izango da motivazioa sentitzea, autua egitea, eta danetan garrantzitsuna jarrera proaktiboa garatzea. Ze kontzientzia ez da nahikoa, jarrera izan behar da, jarrera proaktibo horrek aktibatuko dau euskararen aldeko autu hori. Eta ez bakarrik aktibatu, baina iraunkortu denboran, bai? Orduen, jarrera proaktibo hori Euskal Herriko testuinguruan nahita nahiezko elementua edo faktore izango litzateke, bai? Oin, beste behin ez da, faktore honek bere bai ez dire estatikoak eta beraz, aldaketak sortu daitekez eta, hizkuntza politika jardunetik edo beste euskalgintzatik eda, esku hartu gainke, ezta? Hauskatasuna landu gainke jarrikortasun irabazteko, euskararekiko esperientzia positiboak laindu gainkez baliabideak eskainiz, euskara eskaintzen direzen futbol zelai horrek eskainiz, eta modu horretan atxikimendua garatuz, eta nik uste dut hemen jarriko neuke apurren iritzaldiaren fokoa, eta hausnarketa soziolinguistikoa bere bai burutuz aurreritziak landu daitekez, normanakoa onartu daiteke eta normanakoaren apurra eta autoirudia hobetu daiteke eta alduntze linguistikoak sustatu daitekez, bai?
Eta zentzu horretan, atzo imak esaten eban, ez da, oso garrantzitsua dela formazio soziolinguistikoa, baina formazio soziolinguistiko hori burutzerako orduan, giltzarria dela diskurtso abstraktuetatik bizipenetarako salto egitera, ez da, askoz ere ikuspegi aktiboago batera. Eta, nik uste dut hor dagoela gakoa, ez da, hau da, aktibazioa, entzaiatzea eta aktibazioen inguruan hausnartzea, bai? Eta zentzu horretan, argi dagona da, jente gehienak euskararen aldeko autua euretara egin dabela, bai? Baina, egia da baita be, azken aldean, euskaldunen aktibazioa sustatzeko ekimen asko burutu direzela, eta momentu honetan hor gabizela bere bai, ezta? Luzegiak agiatutako apurra bideari jarraipena emonez, ordeko euskaraldia eta ordeko baita be gaztealdia, ezta? Ekimen honek badoki zuren berezitasunak, ezta? Baina azkenean danak bultzatzen dabena da, probatu egizu eiztun aktibo izatea. Zer gertatzen da proba egiterako orduan? Jarri etzazu zeure buruari erronka bat. Horrek, erronka horrek, azkenean, probaren bitartez aukera asko sortzen da bez, ezta? Eta gaina nik uste dut, importantea dana, azkenean, ekimen guzti honetan ikerketa be barneratu dugula. Ez dela bakarrik esperimentatu eta zer gertatzen da, partekatu eta eraberean ikertu, ezta? Irakatziak sozializatzeko behar hori argi eta garbi sentitu dugulako, ezta? Eta, nik uste dut azkenean ekimen honek bere bai, gai izan direla, azken urteotan metatutako ezagutza soziolinguistiko hori praktikan jartzeko eta aplikatzeko, ezta? Ariketa sozial konkretu batzun bitartez, ezta? Adibidez hori, ezta? Euskaraldian adibidez. Ahoiz eta belarripez figuren bitartez kapazak izan gara, apur bat hiztunen nahi ezberdinak aintzat hartzeko, ezta? Ni nahi dut, venga, ingo dut apustu erabateko eta bestatek ez, nik apustu erabateko ez, baina saiatuko naz beste modu batera, ezta? Edo elkarrizketa elebidunak, ezta? Planteatzea, saiatzea, elkarrizketa elebidunak bermatzen da, bermatu lehiki euskaran erabira. Guazen saiatzen, guazen hori sozializatzen, ezta? Edo aurre formakuntzaren garrantzia, ezta? Ez da nahikoa, esatea nik egingo dut hau, baina aurre formakuntza bat, egoera batzuk aurre ikustea eta pentsatzea zelan jokatu beharko neuken horretan, bere ikusi da giltzarria dela. Azkenean aurre formakuntza soziolinguistiko izango litzatekena, ezta? Orduen nik uste dut hori ezagutza soziolinguistiko aplikatzeko oso giltzarria eta oso klabe asko eskaini dozku ezala. Eta erabera uste dut arro egoteko moduan gagozela, azkenean, euskalgintzak eta ekimen honek erakusten dabena da zelako berrikuntzarako almena daukogun, ezta? Eta zelan euskal komunitatea eta euskal komunitate aktibo horretan, zelan eskaintzen dugu zen aukerak, momentuak sortzen dauzan egoereri aurre egiteko, ezta? Ordeko gadiz, etxealditik euskaraldira, guazen etxealdia aprobetsatzen barriro be pertsona batzueri euskerarako sarrera hori eskaintzeko, edo adibidez, atzo zigorre bezaten hona, eta nik uste be zentrala izan dela gaurroko edo aurtengo euskaraldiaren edizin honetan, ez da, ariguneen ideia. Uste dut euskalgintza badagoela, neburuzkin berrikuntza horretan, eta uste berrikuntza horret bere bai klabe asko moten dozku zala, ez da? Zein ekarpen iten dagoelako ekimenek, ez da? Nik uste dut, asko ipatu dela, baina uste dut, klabe asko eskaintzen dozku zala, ez da? Azkenean, eta laguntza handia dela iztun asko honetzat. Lehenko eta behin, ekimen honetan parte hartzea erabakitzen daun pertsona bat, norbere burua interpelatuta sentitzen da. Eta bere buruari erantzun barko dut, nik zer nahi dut? Zer nahi dut? Nahi dut, euskeraz bizi, nahi dut, euskera ere erabili, zer nahi dut? Eta horren arabera, ja bintza kokatzenaz, ez da? Neure buruari planteatzen dut, zer nahi dut, ez da? Eran, euskera erabili nahi eta zinen dabiltzenei espazio babestu bat eskaintzen dut, aterki bat, atzakia bat, apurret elkarrekintzetan euskeraren aldeko autua egiteko. Eta neurri batean bintzat, arau sozialak eta aurre iritziak edozein hizkuntza autu gurutzerako orduan aktibatzen direzen guzti horrek, neurri batean bintzat albo batera izteko. Era berean eskaintzen dutzie parteaideari zerbaiten parte sentitzeko, komunitate baten parte sentitzeko aukera, ezta? Sarritan euskaliztun asko bakarrik sentitzen direz, ezta? Eta bakardade horreri erantzuteko modua be bada, ezta? Hitzetik ekintzetara salto egitea, ezta? Ez ja bakarrik maila individuala, baina baita be maila sozialen, ezta? Erronka zehatzak ezarriz.
Ze sarritan, gauza batzuk edo pentsetan dugun edo gure ekintzen edo gure jardunen inguruan hausnartzen dugunean, hor bere bai egoten da desfase bat, ezta? Zer egiten dugu, zer egiten dugula pentsatzen dugun horren eta benetan egiten dugun horren artean, ezta? Orduan, nik uste dut berai ekintzetara joaterako orduan eta egoera konkretua bizteko aukera eskaintzen da momentuan, azkenan horre bere bai aukera barria sortzen dauzela, ezta? Era-bera bizipenak eta esperientziak elkarbanatzeko aukera espazioa sortzen dago. Eta hau oso importantea da, zezarritan, zuk kontzientzia hartzen duzunean beste pertsonatzu be zure egoera berean dagozela, azkenean horre laguntzen dutzu elkarregandik ikasten eta era-berean besteekaz apurret empatia edo hurbiltasun bat sentitzen. Ezberdina dalako edo zure berdina dalako, bai? Baina elkar ulertzen be laguntzen dago, ezta? Eta era-berean kontzientzia soziolinguistikoa garatzen, hau da, egoera soziolinguistikoa hobetu ulertzen, bai? Eta ere berean ezagutza, ezta? Azkenan, erabira ziurtatzeko gakoak, oztopoak, zein estrategia deskubritu daitekez holako ekimenetan parte hartuz, bai? Egoera linguistiko desberdinak kudeatzen ikasi egiten da, ezta? Eta ikasketa horretatik gertatu daiteke bere bai alduntzen linguistikoa, gurutza edo behintzat sustatzea, ezta? Bide bat egitea. Guk bere bai, apurret muda linguistiko honen azterketan guk beholako zozertzu egin dugu, bai? Ikerketat egin dugu unibertsitateko ikasleen artean, eta apurret, izan zen, ekintza ikerketa parte hartzaile bat, apur bat planteatu gontzezan erronka ezberdinak eta hausnarketa konpartitua zaio ezberdinak eginez, ezta? Eta ez naz usatuko, baina oso interesgarri izan zen, azkenan gazte horrek zelako irakaspenak egin ebezan azkenean muda prozesuaren inguruan, ezta? Adibidez, kontzientzia hartu eben, hiztun aktibo bilakatzea prozesu bat dala, ezta? Ez dala gauetik egunera burutzen den aldaketa bat, ezta? Eta beraz, prozesu gora beratzua dala, aurrera pasau eta gozela, atzera pausua eta gozela, dauzela momentu batzuk etenean gagozela, eta ez dala ezer gertatzen, bai? Azkenean, prozesuaren izaera onartzen badugu, onartuko dugu hobeto, momentu honetan, ez deko tindarrik aurrera egiteko momentu honetan apurret atzeden momentu batean nago, ezta? Baina eraberan konturatu ziren ze garrantzitsua den pertseberantzia, ezta? Norberaren burua zaintze horregaz apur bat kombinatuz, ezta? Eta eraberan eta emozioen inguruan asko berbain da, edo bintzat nik entzun da zen zatietan emozioak aipatu direz, muda prozesu emozionala dala, ezta? Eta emozio horre kudeatzen, edo kudeatzeko behar hori, eta gatazka egoera kudeatzeko behar hori be, ikizira edo bintzat kontzientzia hartu dabe, ezta? Orduen azkenean, neurri batean, aktibazioak eskatzen dauana da desikastea. Orain arteko pauta guztiak albo batera iztea eta barriro be utzetik astea, ezta? Atzo inmak be aipatzen eban, hori, ez da azkenean, gizarte baten sozializatzen garenean, azkenean ikasten dugula hizkuntza zein modutan erabili behar diren, zein egoeretan, zein hizkuntza eta bar, ezta? Eta hiztun aktibo bilakatzak edo muda prozesu egiteak dakarrena da guzti hori zalantzan jartzea, bai? Eta hortik desikastearen ideia, ezta? Apurrat amaitzeko, ezta? Egia dana da, Euskaraldia adibidetzat hartuta, Euskaraldia oso ekimen masiboa izan zala, ezta? Piloa jentek hartu eban, eta egia dana da, hor sortu zen zalantza dela, jende guzti horrek ulertu eban apur bat zer dan, ezta? Oindala urtebiko Euskaraldian aipatzen zen, ezta? Ez da Euskararen aldeko ekintza bat, ariketa sozial bat da, ezta? Eta, hori, edo rolen bereizketa, ezta? Zein neurritar hartu ulertu zen. Era beran, horrek ekarri hona da, parte hartu benen jente guzti horren artean, batzuk modu ezberdinetan hartu dela parte, ezta? Batzuk edo motivazio ezberdinetatik, edo modu ezberdinetan, edo maila ezberdinetan, eta, zentzu horretan, maila individualan eraginkortasuna ezberdina izan da, ezta? Pertsona batetik bestera. Baina era berean ikuste dut, bere masibotasuna oso garrantzitsua dela. Ze Euskaraldia moduko ekimenek azkenan emoten dozkuna aukera da hainbat ideia sozializatzeko. Eta sozializazio horre berai bidea zabaltzen da. Elkarrizketa elebidunak maiganean jartzea eta legitimatzea eta jenteak gero eta
beren inguruan gero eta ohikoago izate horren inguruan berba egitea eta gero eta argiago ikustea edo euren inguruan ikustea bada importantea. Beraz, nik uste dut hori da, ezta? Ideia sozializazioen ikuspuntu horretatik, holako ekimena bere bai, badirela importanteak eta zenbatetan digo, ondo. Gero, pertsonakoitzak erabakiko dau ze modutan bizi, bai? Eta amaitzeko, bai gustatuko jaetan apurra partekatzea, irakurtzea zeueri gure ikerketan, bai, parte hartu eben, ikasle baten esperientzia, ezta? Hau, ikerketa ondino be martzan dago, fase ezberdinak dagoz, baina lehenengo fase horren ostean, hau da, esperimentu bat, hausnarketa bat burutu, esperimentu batzuk egin, alkarbanatu, eta prozesu guzti horren artean, horren ostean behitu zer esaten eban. Galdetzen gontzen ia iztun aktibo sentitzen zan, ezta? Eta esan zauzkun. Iztun aktibotzat jotzen dut? Bai, nik orain bai. Eski izan da pasada bat. Ai, bai, itzela. Osea, eski orain, ja, klaro, prozesua eta gero, gogoratzen du zelan nengoen hasieran, baina, klaro, bideo baten edo ikusita esango nuke, ostras, zelako aldaketa. Bueno, lehen nintzen superkokola, ez nintzen ausartzen, baina orain bai. Izan da itzela, benetan, banuen espazioa nire egoera saltzeko, beste pertsonak entzutea eta, bai, niretzat izan da pasada bat. Oraindik asimilatu behar dut, egin dudana, Hitz egiten jendearen aurrean izan da, itzela. Baina bai, ni orain pertsona aktibo sentitzen naiz. Hori izan zen prozesu horren ostean, ezta pertsona honek ikerketa ezberdinetan parte hartu eban. Eta ikerketa horretan parte hartzea, hausnarketa hori burutzea, esperimento horren burutzeak azkenean indauena da pertsona horren alduntze prozesu bat. Eta gaur egun aurreko astean egin duen eurekaz elkarrizketa eta argi eta garbi alduntze linguistikoa gertatu da urtegi pasauta elkarrizketa honetatik. Beraz, nik uste dut bide honeri ekin behar dutzegula, ekimen ezberdinak edo antzekoak sustatu behar duguzela, espazio ezberdinetan, eta uste dut hor, baduko guzela gako batzuk eta aurrera pausak egiteko bide nahiko emankorra. Listo. Eskerrik asko, Jone, eskerrik asko. Abiadura hartu eta tita. Ez benetan, Bueno, eta tu tienes entzuleentzat ere oso interesgarri egia da, sartu diela bi galderatxo, eskatu behar dizut, laburki erantzutea. Lehenengoa, kaixo, muda linguistikoetan, zein pisu dutela iruditzen zaizu Euskal Herrian hizkuntzarekiko ditugun arau eta legedi desberdinek, eta bigarrena, euskaraldiak neurri handiagoan egin duena eta eragingo duena, neurri domestikoagoan, tokian toki, berbalagun eta mintzalagun programek egiten dihardute urteetan. Denaren premia izango dugu, ezta? Bi galdera horiek, nahi duzu neurrian eta... Nik uste dut arau sozialena, arau sozialak azkenan, eta arau sozialak gakoa direzela, eta arau sozial horrek zalantzan jartzen nahita nahiezkoa dela, ezta? Baina nik uste dut bere arau sozial horren indarra are handiagoa dela gazteen artean. Eta adinen gora joan ala, apur bat, norberaren burua, apurret konfiantza bat edo patzada batetik ikusten azten zela momentuan, neurri batean, igual, arau sozial horrek apurtzeko, konfiantza bere bai, garatu daitekela, ezta? Ez da bakarrik adina, argitagarri, baina nik uste dut bai, arau sozial horrek itzelezko eragina dabela, eta argi dagoena da, mudantza prozesu horrek exikitzen dabela, eskatzen dabela, nahita nahiez, arau sozial horrek apurtzea, eta eraberean, lehenguan lutze egiari irakurri notzen berrian, gatazka, onartzea eta gatazka, eta konflikto hori, talka hori, naturaltasunez biztea, ezta? Zer nik uste dut, gatazkaren inguruan eta talkan inguruan be, elkarrizketa emon daitekela, eta elkar ulertu gaitekezela. Eta zentzu horretan nik uste dut, esplizitatzea bere bai, importantea dela. Eta bigarren elementua bai, berbalagunak eta argi dagoz, holako espazio seguruak ugaritu behar direz, eta ekimen guzti honek apurrat aktibazioa dakarrenak, erabilera sustatu leikienak, danak ongitorriak izango direz. Eta ikerketatik bere nik uste, azkenean ikerketatik nabilelako, uste ikerketa ekintza parte hartzaile honek sortzen dauzen aukera direzela amaiezinak. Orduan, benetan mugarri izan daitekezelako, holako esperientzietan parte hartzea. Eskerrik asko, Jone, benetan, horren fin eusteagatik denborari.
Eta eskerrik asko, aurkezpenarengatik iruditzen zait, borobildu duela, ez? Ibili gara hori ezagutza unibertsalizazioa, ibili gara hori hiztun berria, baina egia da, eta nik uste dut ideia hori behin baino gehiagotan errepikatu dela jardunaldietan, gure hizkuntza dituen berezitasunengatik, hizkuntza gutxitua dela, Euskal Herriko toki askotan gutxiengoen hizkuntza dela, zorre behar dugula, ez, eta bakarrik kodea eskaintzea, eta bakarrik hizkuntza ikastea, baizik eta honek ere baduela hiztun aktiboa edo elementu hori ere kontuan hartu behar dela. Egia zan, oain teorian jardunaldien itxiera etorri beharko litzateke, egia da, atzo, sailburu izan genuen, bere ekarpena egin zuen, eta, gaur egun bizi dugun testu ingurua kontuan hartuta, erabaki genuen, beste gabe jarduerei amaierako, saio baten bidez amaiera ez ematea, gainera kontuan hartuta, hor pantaiatzean ja ordu batzuk egin dituz. Nik bai, kontseiluen izenean, eskerrak eman egizkiet izlariei, Xabi, Paula, Maite, Xavier, Mikel, Koldo, Lourdes, Inigo, Arantza, Zigor, Inma, Maia, Josune, Jokin, Mikel, Arritz, Isidro, Alicia, Joserra, Jone, izenak pertsona daudela atzean, Mariari, interpreteari, hemen Ari, Tarkaiz, ditugu teknikariak, lankidea ere, Jon, honen atzean egon diren guztiei, eskerrak Eusko Jaurlaritzari, atzo aipatzen genuen, lankidetzan antolatutako jardunaldia direla, eta benetan, kezka batzuek eraman gintuzten jardunaldi hauek antolatzera, eta beraz, iruditzen zaigu plaza eskaini dugula, kasu batzuetan, gako batzuk ere agertu direla, oain interesgarria litzateke, elkarlanean lankidetzan, hau guztia bideratzea, plazera izan da, ez ziren guneko genituzken jardunaldiak, atzo aurreratzen genizuen, elkarren ondoan egon genuela, ez zuen etxeetan, zuen lantokietan, iruditzen zaigu, egoerak baldin bagaitu ere, saiatu garela alik eta modurik txukunenean egiten. Erronka handiak ditugu, lehen mainguru batean esan bezala, egia da orain Euskaraldia badator erabileraren aldia, baina ezagutzaren arratzare kontuan hartu behar dugu. Plazera eta eskerrik asko, nora ez, hor pantailen atzean, bi egun hauetan egon zareten guztioi, atzo aurreratu genizuen, hurrengo astean, bideoak eskainiko ditugu, bai eta Paulak bereare, alegia grabatuko dugu bere hitzaldia, izena eman zenutenok, ziurtagiria jasoko duze hurrengo astean, eta zeo zer behar izatera, badakizu non gauden. Eskerrik asko eta hurrengo arte.